Bai, entzuten da? Vale. Bueno, egun on, eta ongi etorri denoi. Clara Campoamor kulturetxera. Gaur, goizetik Barakaldon zaudeten guztiok, pentsatzen dugu behintzat, kezka antzeko batekin gerturatu zaretela, ez? Ezin egon partekatzen duzuelako. Gazteen artean euskararen eta euskarazko kulturaren transmisioan badagolako halako eten bat. Igo volumena jardunaldian horri buruz hitz egin eta hausnartzeko aukera edukiko dugu. Areago, euskararen periferian kokatzen diren gazteen artean dagoen hutsunere buruz hitz egingo dugu, espezifikoki. Izan ere, jardunaldi hauek aurkezteko prentsaurrekoetan eta elkarrizketetan eta behin eta berriro errepikatu dugun ideia bat hori izan da, ez? Euskararen ertzetan dauden gazte gehienek ikastetxeetan ikasi dute euskaraz, baina apenas iritsi zaie euskararen munduari lotutako kultura edo transmisiorik, ez? Orduan, egoera horri aurre egiteko edo sortu dugu Damolat unitate didaktikoa, eta Damolat unitate didaktiko hori Bizkaiko Foru Aldundiaren babesa eduki hasieratik eta ikastolen elkartearekin batera garatu dugu. Hori baita jardunaldi hauetako helburuetako bat, ez? Damolat unitate didaktikoa bera aurkeztea eta gai horren inguruan hausnarketa egitea. Esan bezala, AICE AEK-ak antolatu du jardunaldi hau eta unitate didaktikoa garatu ere, baina jardunaldi hauek antolatzerako garaian bidelagun gehiago ere izan ditugu, ez? Tartean Barakaldoko Udala, Bizkaiko Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza Politika Saila. Orduan, luzapenetan asko ibili gabe, hitza emango diogu erakunde horietako ordezkariai. Hurrenkera honetan, gerturatu zaitezten mikrofonora mesedez, Alizia Iribarren AEK-ko koordinatzaile nagusia, ondoren Iratxe Fozes Barakaldoko Euskara Zinegotzia, Nestor Atxikaiende Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara Zerbitzuko zuzendaria eta Josune Zabala Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza Politika Saileko Hizkuntza Ikerketa eta Koordinazioko zuzendaria. Kaixo, egunon. Lehenik eta behin, mila esker Igo volumena izeneko jardunaldi honetan parte hartuko duzuen guztiei, bai hemen bertan zaudeten guztiei, baita webgunearen bitartez jarraituko duzuen guztiei. Ongi etorri denoi. Landerrek esan bezala, AICE AEK Hizkuntza Aholkularitza Zerbitzuak antolatu du Igo volumena Euskara Kultura Transmisioa ertzetatik jardunaldia. Eusko Jaurlaritzaren, Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Barakalduko Udalaren laguntzaz. Eta berak adierazi bezala, helburua euskararen eta euskarazko kulturaren periferian bizi diren gaztek euskarazko kulturarekin duten harremanaz hausnartzea. Jakina da, AEK-aren helburuetako bat dela euskararen erabilera sustatzea. Horregatik eta horretarako antolatzen du korrika ere. Hain zuzen, berriki aurkeztu dugu 22. edizioa. Datorren udaberrian, Euskal Herriko errepideetan izango duguna, hitzekin lelopean. Hitza eta ekintza. Euskararen alde egotetik, euskararen aldeko konpromisoak hartzera alegia. Euskarak aurrera egin nahi badu, euskaldun proaktiboak behar ditu. Konbentzimendutik ekintzara, praktikara, jauzi egingo dutenak. Erabilera ekintza da, baina hitzekin oinarritzen da. Horretaz dihardu jardunaldi honek ere. Gure gazte gehienek ezagutzen dituzte euskarazko hitzak, baina horrek ez du isla nahikorik erabileran eta euskarazko kulturaren kontsumoan. Eta joera hori areagotu egiten da Barakaldo bezalako ingurune ez euskaldunetan. Kezka horretatik abiatu zen AICE AEK zerbitzuko Naroa Jauregi Zuria teknikariaren ikerketa. Izan ere, AICE AEK Hizkuntza Aholkularitza euskararen erabileraren sustapenean aritzen da gure inguruko enpresetan, erakundeetan, merkataritzan, ostalaritzan, ikastetxeetan, aisialdian, kirol elkarteetan, baita gazteen artean ere. Eta ikerketa lan hartatik sortu da, Landerrek aipatu bezala, ikastolen elkartearekin
elkarlanean gaur eta hemen aurkeztuko dugun Damolat unitate didaktikoa. Unitate horrek helburu zehatz bat du. Eremu ez euskaldunetako gazteek aktiboki parte hartzea euskararen eta euskarazko kulturaren transmisioan. Izan ere, hori da AEK-aren beste xedetako bat. Euskal kultura sustatzea, berau ezagutaraziz eta balioetsiz. Lehendabiziko hazia Barakaldon jarriko dugu gaur, baina AEK Euskal Herri osoan aritzen da, eta guztiz konbentzituta gaude beste leku askotara eramateko moduko egitasmoa dela hau. AEKak horretarako konpromisoa hartuko du gaur, lan honek segida eduki beharko duelako. Mila esker guztiei, lan horretan bidelagun izateagatik eta egun ona izan. Egunon guztioi. Deigarria bada ere, gaz euskaldun gehien biltzen duen eskualdean gaude. Bakarrik Barakaldon, 15.000 barakaldar inguru ditugu gazte eta euskaldunak direnak, hau da, euskara dakiten gazteak eta euskaraz bizi daitezkeen gazteak. Hala ere, datu hauek, zoritxarrez, ez Barakaldon, ez udalerri gehienetan ez datoz bat, erabilarekin ez da euskal kulturaren kontsumoarekin ere. Oraindik ez dugu lortu gazteak euskararen unibertsora erakartzea. Eta euskararen etorkizuna neurri handi batean gazte hauen hizkuntza hautuan dago. Izan ere gaur egungo gazteak dira biharko gurasoak, biharko langileak eta nola ez biharko euskaldunak. Baina ez gaitezen eskorrak izan, bide honetan, gazteok ez zaudete bakarrik, ez sinatekete bakarrik egon beharko. Beste eragile askoren artean, gu geu, administrazioa, ondo-ondoan izango baikaituzue. Bide lagun, gure baliabideak eta gure tresnak zuen esku jarrita bidea elkarrekin erosoagoa izan dadin. Bide honetan, elkarlana ezinbestekoa da. Lasterketa luze honetan ez dago irabazle bakarra. Denok egin behar dugu elkarrekin txandakako karrera hau eta bakarrik horrela irabaziko dugu. Eta horra hor gaurko jardunaldia. Aukera paregabea hausnartzeko, entzuteko, eztabaidatzeko, gazteen eskaerak jaso eta aztertzeko. Baina hau lehendabiziko urratsa baino ez da izan behar, eta hurrengoan, zalantzarik gabe askoz gehiago etorriko baitira, gazteak izan beharko dira protagonista nagusiak. Dagoeneko esperientziak politak daude, gogotsu ari gara lanean, eta horregatik animatu nahi zaituztet, orain zabaltzen ari garen lan ildoari jarraipena ematera, eta batez ere gazteek esan eta oiukatu nahi diguten horri bide ematera. Adi oso adi izan behar gaituzte. Eskerrik asko. Egunon, eta eskerrik asko hemen zagozen guzti jori, eta bereziki eskerrak eman gure dutzegaz, Naroa Jauregi Zuriari eta Aixeakeri. Naroak ondela 3 urte Euskara Bizia Batzordean proiektu aurkeztu zuenean, niretza behintzat oso deigarri eta barria zan Euskararen periferiaren kontzeptua. Bide honetan aurrera egin dugu eta gure erakunderen, aldundiaren babesa jaso dau egun honetan. Eta bide horretan, 3 urteetan egin dugun bide horretan, hemen amaitzen da edo, gauzatzen da esan nahi dut. Gauzatzen da unitate didaktikoaz, gero aurkeztuko duen unitate didaktiko horregaz, eta gauzatzen da jardunaldi honetan. Baina bidea ez da hemen amaitzen. Unitate didaktiko hori baligarri zen bariako udan hori be aurrera egiteko. Eta gazte horrek, periferiako diren gazte horrek, ez daitezen periferiako izan, eta benetako arnazgun izan daitezen, bai gure hizkuntzarentzat, eta bai gure kulturaren ere. Eta beraz, animamoten ditzu guztioi, baita geure buruari be, bide horretan danok aurrera batera egin daigun, eta helburu hori aldan neurrian lortu daigun. Beraz, eskerrik asko eta animo. Egunon deizuela, egunon Aizeakeko antolatzaileak, Barakaldoko udaleko ordezkariak, Bizkaiko Foru Aldundiko
kideak eta nola ez hemen zaudeten Euskalgintzako kideak, irakasle batzuk ere ikusi zaituztet, ordezkariak ere bai, egunon guztioi. Hizkuntza politika sailburuordetzatik aipatu nahiko nukena bereziki da gazteen gainean daukagun ardura, gazteak testuinguruan ulertzeko daukagun desioa, eta testuinguru horretan, Barakaldo eta eremu erdaldun honetan egindan ikerketa nahiko genduke txalotu. Ikusi dugun bidea, beraien kontsumotik, beraien jarreretatik, beraiekin harremanetan egindan bidea nahiko genduke erdigunean jarri. Gure ibilbidean egin ditugun ikerketek, euskara sustatzeko bidetik egindan lanek erakutsi digute zein garrantzitsua den testuinguruan ulertzea eremu honetan gertatzen ari dena. Gure irakurketatik, testuinguruan ulertzeak esan nahi du oso denbora gutxian egin den iraultza handi baten aurrean gaudela gazten euskalduntzaren inguruan. Eta iraultza horrek momentu honetan aipatzen digula beste helduleku batzutatik ere begiratzea badagokigula, hezkuntza tokitik ez ezik beste toki batzuetatik ere begiratzea, eta gaztei begiratzea eta gaztek esaten duten horri entzutea eta kaso egitea badagokigula. Uste dugu, orain lan honen bidez egindan lan horrek, bereziki gaztei begira eta gazteak entzunez eman digula informazioa, eta horretan, uste dugu jardunaldi honetan ere ekarpen berriak etorriko direla. Gure aldetik ekarpen horietan laguntzeko prestutasuna adierazten nahi dugu, eta baita ere azpimarratu proiektu honetan guretzat eredugarria den lankidetza sustatu izana. Gazteak, hezkuntza eta instituzioak. Hiruen arteko lankidetza izan da, eta uste dugu etorkizunean ere gazten gaia bideratzeko ezinbestekoak izango ditugun heldulekoak izango direla. Eta besterik ez, jardunaldi onak izan, asko ikasi, asko elkarrekin mintzatzeko aukerak sortu eta disfrutatu. Sarrera honekin emaitzeko, Eneko Aspe musikari eta NASAko zientzialari barakaldarrak ongi etorri emateko bideo bat bidali digu Ameriketako estatu batuetatik. Audioa uste ez dela berezik ona, así que belarriak zorroztu apurua favorez. Aurrera. Kaixo lagunok, kaixo igo volumenara hurbildu zareten guztioi, ni Eneko Aspe naiz, fizikaria naiz, hemen estatu batuetan egiten dut lan, eta Kalifornian, hementxe daukazue Kaliforniako bandera, eta plazer handi bat, da zuekin egotea naiz eta distantzian, eta, esan diate bideo bat grabatzeko, gazte barakaldarra bezala eta euskalduna, eta niretzat beti da ohore bat, euskara zabaltzea baita hemen ere bai, badago euskal etxe bat, San Franciscon, bizi naizen hirian, eta egia esan superpozik jartzen naiz euskaldun bat ezagutzen dudan bakoitzen, hemen euskarazko klaseak ematen dira ere bai, eta, fisika egiten dut, baina gero ere bai artea eta musikaria naiz, txikitatik egiten nuen rap musika eta elektronika, eta betidanik egin dut euskaraz, eta ganera hip-hopa, beti esaten dut ohore bat dela hizkuntz zaharrena, Europan dagoen hizkuntz zaharrena, eta hain modernoa den musika bat uztartzea. Orain dela 2 urte, kaleratu nuen Ume Zahar diska, biniloan bakarrik dago eskuragarri, eta bertan nahazten dituen bai euskara, bai euskal instrumentuak, eta gero NASAren bitartez Marten grabatutako soinuak. Barakaldo, besarkada eta muxo handi bat, eta laizter topatuko gara bertan. Mila esker, Enekori berari ere, bidea dialtzeagatik.
Eta mi esker lauroi, Alizia, Iratxe, Nestor eta Josuneri, jaitsi zaitezkete. Eta agian emango diogu bide, gaurko jardunaldi goiz trinko honetan, izango den lehenengo hitzartzeari. Etorri zaretenean, egitaragoari begiratu bat eman balin badiozue, pentsatzen dut ikusiko zenutela. Jende asko daukagula gaur hitz egiten, eta horregatik denborarekin nahiko estu ibiliko garenez, goizeko lehen hitzartzearekin hasiko gara. Mundua, ertzak eta gazteak. Edu Apodaka eta Irati Agirrazkonagak egingo dute beraien hitzartzea. Gaian kokatzen hasteko, ez? Mundua, ertzak eta gazteak izeneko hitzaldia izango da, eta 3 termino horien inguruko azalpena egingo digute elkarrizketa formatuan. Hitza eman aurretik ordea aurkezpena egingo dut, bien aurkezpena egingo dut, labur-labur. Edu Apodaka, EHUko Gizarte Psikologia eta Portaera Zientzien Metodologia Saileko irakaslea da, eta bere ikerketa hildoen artean dago, besteak beste, identitatearen edo hizkuntza praktiken azterketa. Hainbat libururen egilea ere bada, komunikazioaren gizarte psikologia, norberaren autonomia krisian, eta identitatea eta anomalia izenekoak, azkenekoa. Irati Agirrazkonaga, bestalde, irakasle da EHUn ere, baina beste fakultate batean, gizarte eta komunikazio zientzienean hain zuzen. Komunikabideak ditu ikerketa gai nagusia, eta duela 4 urte argitaratu zuen euskarazko irrati kazetarien hitza eta hotsa garaizaietan, 1956-1976. Horrez gain, hainbat ikerketa eta artikulu ere plazaratu ditu. Luzapenetan gehiago ibili gabe, taula gainera ingo daitezela, Irati eta Edu. Bale, bestaldera begiratzen ari nintzen. Mikroa da barko duzu? Hemendik egingo duzu. Ez ez okarri aurkezpena, ez? Joder, nek nuen dartzen duten. Bai. Bai. Bueno. Esta USB. Esta Joder, vale, ekarri ama. Bestela imeiletik egingo dut, Ya está. Bueno, paso. Hasi bestela nahi oso. Agarria perfecta. Hausiko zait papera. Bueno, hasiko gara. Egia esan, oso kontu trinkoa prestatu dugu, esan ziguten hitz egin ahal genuela 10 minutu. Eta, bueno, orain ikusten du denbora daukagula, gainera lehenengoa garenez, egonak gara hemen ordu pare bat. Eta, bueno, hariniketan egingo dugu, holan bestei ere aukera emango diogu. Bi gai, nahiz eta izenburuan 3 agertu, baina azkenean 2 gai dira jorratu nahi ditugunak, baina oso gainetik egingo dugu, 4 ideia, 4 pizgarri, gero datorren guztia, bueno, pues nolabait ikusteko edo beste modu batera ikusteko. Gazteak, periferiak eta munduak. Munduak pluralean nahiago dugu, gazten munduak direlako, ez bakar bat, ez mundu homogeneo bat, ez guztientzako berdina. Bueno, a ber... Ia irekitzen dugun. Ia, segundo bat, hau ezkenukan... honegaz arratu da... Bai, eskerrik asko. Interneta... Interneta ez dago... Itxasna. Bai, eskitzartu. Listo. Vale, perfecto. Eta, listo. Badago, ezta? Gero link batzuetara sartu behar dugu. Bai, eskerrik asko. Bai. Bueno, gazteak, periferiak eta munduak, esan dudan moduan, hor daukazue izenburu hori, 2 gai nagusi, gazteak eta periferiak,
Lehenengo galdera hau prestatzen hasi ginenean, neurri batean esan dezakegu hori, naroari lagundu diogu batez ere hasierako unetan egin duen bidean, eta ikusi dugu bide guztiz emankorra izan dela, eta espero dugu aurrerantzean ere emankorrago izatia. Lehenengo nolabait abiapuntua izan zen besterik gabe gazteen mundua irudikatzea eta mundu horrekin dugun nolabait kezka eta ardura zein den zehaztea, ez? Eta mundua esaten dugunean ikusten dugu, askotan esaten dugula mundu bat gaztek bere mundua daukatela, helduetatik edo helduengandik bananduta erabat bereizia eta arrakala hitza erabili dugu askotan. Arrakala dago gazte eta helduen munduen artean. Hori esan dezakegu, benetan gazteak berdinak ote dira. Gazte guztiak berdinak ote dira, eta hitz egin aldugu zentzuz gazteen mundu bati buruz. Noraino da belaunaldi kontzeptua erabilgarria, edo noraino da guri trampa egiteko, geure buruari trampa egiteko erabiltzen dugun kontzeptu bat, eta askotan trompatzeko baino balioztuena. Hor ikusten duzue, orain erabiltzen direnen belaunaldi estereotipoak, bakoitza bere burua jarri aldu hortan, azkena alfa gitxiago entzuten dugu, baina beste guztiak nik uste dut nahiko ezagunak direla, eta batez ere boomer, eta ikusi aldugu, gauza simple bat, estereotipoak dira, eta askotan, exagerazio baino ez dira, ni ez naiz batera identifikatzen adibidez hor agertzen den boomer horrekin, naiz eta beta horrekoak izan, naiz eta adin bera izan, eta hori logikoa da. Baina aldi berean, belaunaldi kontzeptua gizarte zientzietan asko erabilida eta psikologian ere bai, adina oso importantea delako gure bizitzan, zalantza gabe, eta beste aldetik, gizartea bera, neurri handi batean, belaunaldika antolatzen dugulako. Hau da, belaunaldia estereotipo hauek edo kategoria sozial hauek ez dira bakarrik irudi hauek. Benetan gizarte egiturak izaten dira. Eta gazteak berez, naiz eta oso desberdin izan, naiz eta zeharkaturik egon beste faktore askok zeharkatuta dituztelako, gazteak azkenean gizarte egitura moduan ulertu aldugu. Gizarte egitura esaten dugunean da, azkenean gizartea, gure gizarte harremanak, gure eguneroko harremanak antolatzeko daukagun modu bat dela. Eta modu hori ez da norberaren hautazko kontu bat. Modu hori neurri batean objektiboa da. Objektibo esaten dugu, ez dugulako hautatzen, hor dagoelako kalean topatuko dugu eta bar. Gizartea holan antolatzen dugu. Hori bai, gizarte guztiak edo ez dakit noiztik holan antolatzen hasi ziren edo ez hortan sartu barik, badakigu konsumo mundua, moda mundua, eta hitz batean iaia urtero berritzen ari dan mundu honetan, teknologia aldetik eta beste alde askotatik, hortan, nolabait berritasun horiek, zuzentzen direla ere eta antolatuta daudela neurri handi batean belaunaldika. Beraz, hortan bai sortzen da gazte kultura bat, gazte konsumo bat, gazte marketing bat, eta bar. Eta hortan bai sortzen zaie gaztei mundu bat. Berri esaten dut, egiturazkoa, estrukturala, gazteak ez daude eskoletan sartuta nahi dutelako, ez holan antolatu dugu. Eta hor, sozializatzen dira, euren paren artean, euren nolabait artean. Hor daukazue adibidez, beste kuadro horretan, adibidez sume bat noin ez da, jarriko ditugunak holakoak dira, ez? Gazteak, zaharrak eta besteok hor belaunaldika nolako esperientziak izan ditugun eta nolako erreferentziak izan ditugun. Erreferentzia mundu horietan bizi gara, ez? Eta zintzen urrengo. Baina beste gauza batzuk hartu behar ditugu kontuan. Gauzak aldatzen direlako esan dudan moduan, eta asko aldatu dira, adibidez, asko aldatu da, hobeto esan, gazteen pisu erlatiboa. Boomer, belaunaldian, gazteak asko ginen. Asko. Eta pisu erlatiboa gizartean handia zen, oso. Eta gaur egun gazteak gutxiago dira, jarri nahi dugu hau, interaktibo, Ia kargatzen dan, bai. ikusten dalako hobeto.
Baina, bueno, azkenean da irudikatzeko esaten ari naizena, gazteak gero eta gutxiago dira gure artean, eta nahita nahi ez horrek eragina du. Eta neurri batean esan dezakegu gero eta garrantzia gutxiago daukatela. Eta gero eta gutxiago ematen digula arreta, eta gero eta gehiago daudela luzatu eta luzatu hezkuntza adibidez egitura formaletan edo olakoetan. Hau da, hau dena, ulertzeko gazteen ikuspuntutik, bizipenetatik, gauzak aldatu direla asko. Eta aldatzen ari direla. Ez da kargatzen, ez? Bueno, piramidean. Itxaron. Irudian. Oso ondo, eskerrik asko. Bueno, hau ikusten duzuenez, eustaten horrian dago, horre ikuskuzeatu alduzue, baina besterik gabe ikusteko, zer jarriko duzu, Barakaldo? Ez, Bizkaia jarri. Bizkaia. Bueno, Barakaldo jarri dezeko, baina... Ez da ikusten, joan zara gura. Oso zaila da honekin. Vale, hau listo, eta orain bai. Bai, etxan, igual zura duzu. Ez. Honegaz ordena. Edo igual... Eman animazioa eta kitxo. Bai. Alba da. Bai, alda. Bueno, hemen interaktiboa da neurri horretan ikusten delako nola joan den, hor ikusten duzu behan beko barran urteak pasatzen ari dira, eta goian nola joan den aldatzen populazio edo biztanleko piramidea. Ez utzi eman animazioa ikusiko dugu pasatzen. Jarri nahi dugu justu oraingo... Bai, 15-25 urte bitarteko horretan, baina, bueno, ez nahizko kontzen hemen ezaguarekin. Bai, tarte horretan egon diren aldaketa, baina, bueno, ikusi alduzue bekaldean nola joan den, mehatzen eta gero eta argalago izaten, gero eta gehiago, hori Bizkaia da, hor ikusten duzue, hasieratik, utzi hasieratik. Honela, ikusten da oso ondo. Bueno, horrek eragina du, izugarria da, zelan, argaldudan piramide hori, zelan oinarrian gazte mundu hori joan da txiki egiten. Baina, aldi berean, gazteen mundua zabaldu da izugarri. Sarei esker, teknologia berriei esker. Orduan, tokian bertan ez daukatena, adibidez, gazte nolabait masa, guk igual kalean topatu algenuena, institutoetan eta olakoetan jende asko, gure pareko jende asko, pues haiek topatuko dituzte sareetan, eta gainean mundu osokoak. Eta nolabait, konsumoa, praktikak, bizipenak, erreferentziak eta dena, pasatu da kaletik, pasatu da ondoko auzotik edo, pasatu da beste plaza batera, plaza digitalera. Eta hori ez da, besterik gabe, zakin nola esan, oker bat, ez da okerra, bizi beharra ere hortan dago. Bueno, hori dena ikusteko gazteen pisu erlatiboa gizartean, ulertzeko hobeto gazteek baliabideak topatzen dituztela osotasun bat izateko, baina batez ere osotasunaren ideia kontuan hartu behar dugu, gazte izatea definitzen dugulako beti gabezi moduan. Gaztea da, jakina, heldu gabe dagoena, heldu behar duena, heldu izan behar duena. Gaztea da formatu gabe dagoena, gaztea da lanik gabe dagoena, langabezi tasak ez ditu ekarri, baina gaztea da nolabait ikasketak bukatu gabe dagoena, gaztea da emantzipatu gabe dagoena, gaztea hitz batean krisia eta gabezia da. Psikologian esateaterako krisiaren ideia, eta gizarte psikologian arloan krisiaren ideia asko erabiltzen dugu gaztei buruz hitz egiten dugunean. Baina krisiarekin batera gabezia jarri behar dugu. Gaztea da gabezia, gaztea da gure gizartean periferia bat. Eta orain hitz egin behar dugu beste periferia bat buruz. Bai, hori da, duren aria jarraituz, esaten dugu bai, ez da, gazte izatea dela periferia, baina gero, bai, emango diote, hemen, tak, hemen, bai.
Baina nork du berez, bueno, eta hitz egiten dugunean, ari gara gaztei buruz, ari gara periferiei buruz, baina falta zaigu beste ardatza dela euskal kultura, ezta? Eta, bueno, lehen esan dugun bezala, gaztetasuna izateak gaur egun badu, eta beti esan duz, bere balio soziala, baina aldi berean, badu gabezia hori, badu periferia izatearen hori. Eta periferiaren edo gabezi honi, egoera honi, erantzi behar diogu euskararen periferia, edo zehatzago esan da euskal kulturaren periferia. Euskararen periferia horretan, gazteen kasuaz ari gara, periferia gabezia dela esan dugu, baina gabezia da erdigune batekiko. Horregatik hor galdetzen genuen ez da, nork du berez periferiaren kontzientzia, nork edo nola edo noiz sentitzen du euskarazko kulturgintzaren periferia norbaitek. Bueno, periferia dago, erdigunea ere badagoela aitortzen dugulako, ez da? Hemen gara mapa tipikoa, hor daukagu erdian erdigunea eta ingurutan periferia. Baina guretzako garrantzitsuan zen baita ere hitzarte labur honetan azpimarratzea, periferia ere izan daitekela euskal erdiguna. Periferietan ere sortu daitekela, eta behar bada periferia ez dugula arazo bezala enfokatu behar. Periferia ez da arazo, izatekotan erdigune bakarra aitortzea, hori izango litzateke arazo. Eta esaten duguna periferietan ere sortu daiteke periferia, inguruko periferietan ere erreferenteak badaude, ezta? Orain, segurazki, hau Patrol Destroyer ezagutuko zu, gainera misa edo neko ere parte hartu zuen, itxon. A ber, itxon. Zuizeta raroa da bene, listo. Jarriko edo, segundotxo batzuk. Baina, periferiatik sortutako euskal kulturgintzan arloko berda da, hartu dezakegun, produktu bat, ez da? Hemen egitut ere, jarriko albeatzi segundutik aurrera edo lan, Eta guretzako, eta hau da oso importantea, euskal periferian oso gutxik izango dute albokoek behar bada egiten dutenaren garrantzean kontzientzia hori, ezta? Baina hemen dator beste eslogana edo autokontzientziak hartzearena. Batez ere euskal kultura ez da egiten homogenizatu. Entzun behar zan? Entzun behar zan, baina ez da entzuten, jankel. Pena, da Agurzi Beruaren horlako mix bat, zela ezagutuko duzu behar bada, Barakaldoko talde bat da egin zuena. Entzun beharko litzateke, baina hemendik ezin dugu kontrolau, ezta? Edo, hemendik ez? Ez da entzuten. Ez da entzuten. Beste bat ekarri dugu. Bai, beste bat ekarri dugu, irudiak. Entzun, bestela sartu zaitezkete ikusten. Honekin izan duguna da, bizi daitekela, sortu daitekela, konsumitu daitekela, euskaraz, egin daitezkela harremanak euskaraz, baina garrantzitsua dela, voltatuko gara gure aurkezpenen horretara, garrantzitsua dela periferiako euskal sortzaileek ere jakitea, hemen dago, eurek badutela zentraltasuna, ez? Erdigunean badagoela bizitzeik eta baina zentraltasuna ere badutela. Eta orduan kasu honetan, adibide praktiko bat ekarri nahi nuen, zuzenan parratu dalako, baina hemen badaukagu, badago autore bat esan duena, fikzioak azkenean markatzen dituela gure hortzin mugak, ezta? Eta gure irudikatzeko eta bizitzeko posibilidadeak edo utopiak sortzeko aukera hori. Orduan, fikzioaren bitartez ere, zen motatako iruditeriak sortu ditzak. Orain ere ikusi du ikusentzunezko bat, hau da, fikzioa eta realitateen artean dagoen muga zeharkatzen duen hori. Eta hemen adibidez, websaile honetan, edo ekintza transmedia honetan, protagonistak Portugalet eta Bilbotarrak dira eta abar, baina hemen bai saiatu ginen komunitateari hitz egiten gure komunitatetik, ezta? Hau da, orain badakigu bikoizketarena eta Ameriketako seriak euskeraz jartzaarena, oso modan dagoela eta oso ondo dago, baina guretzako Berkeleyn ikasten duen gazte bat joaten dena piztina erraldoiak dituen festetara baino, garrantzitsua zen behar bada EHUn ikasten duen ikasle eta alde zarretik urteten dena. Hau da, erreferenteak sortu baitare gure inguruan, posible delako. Eta honetan ere, guretzako garrantzitsua delako, esan bezala, euskal kultura ez homogenizatzea, ez?
euskaraz bizi daitekela irudikatu kontzienteak eginda. Ez dakit hori ja beste debate baterako litzateke, jarri beharko lirateke, egin beharko litzateke adibidez diskriminazio positiboa esan nahi dut, berriak eta egiten du ez, gizon emakumeen porzentajea zenbat agertzen dira egunkarietan. Bueno, hori da beste behar bada beste diskusio bat, beste eztabaida bat da. Argi dagoena da ezin dugula kultura erabili euskara salbatzeko, jakina. Baina kulturak bizia izan behar duelako eta herriaren erdigunean egon, ez? Baina egin dezakegu adibidez bat, Daniela bezala, produktu kultural universal bat euskeraz. Hemen serie honetan ere, generoa, klasea, zeharkatutako serie bat da, eta esan nahi dut, filpilan dauzen gaiak azkenean, baina euskeraz sortuta. Barakaldon badago jende euskera sortzen, eta inguruko erreferenteak behar ditu, badituelako. Eta garrantzitsua da gure ustez, edo uste dugu Sestaon edo Santurtzen euskeraz sortzen euskarazko sortzaileak erreferenteago direla seguran edo debagoiena sortzen ari direnak baino. Hori da, baita ere, puntu garrantzitsu bat esaten dugun bezala, erdigune behar bada urrun zaio Barakaldori, baina eukin behar ditu beste erreferente batzuk, ez? Eta horretarako behar dituzte egiturazko baliabideak. Ez bakarrik ekonomikoki izan duguna, baina baita ere simbolikoki, psikologikoki eduk esaten zuen bezala, auto-osotasun edo zentraltasun hori lortzeko, eta azkenengo urratza, eta orain ja, basango diote duri, da zabalpenarena, jakina. Edabideak ez da, zuari zara sortzen periferiatik, baina gero behar duzu baita ere, bosgora bat behar duzu zabaltzea. Bueno, eta bukatzeko adibide bat, horri ikusten duzue berde dagoen hori, euskerazko zera edabideen kasu honetan, baina, hau adibide baina ez da. Eta azkenean ideia bi, hor barra horretan agertzen den berdea, euskara bada, euskarazko ez dakiz zer baldin bada hori, kontuan hartu behar dugu hori ere kontzentratuta dagoela. Ez dela nolabait zakabanatzen. Arnazgune ideia daukagu buruan, arnazguneak daude eta itoguneak ere bai. Eta itoguneak bazterrak dira, saio Alkaizak lehengo gunean aipatu zituen bazterrak. Eta bazterretan aldi berean badaude nolabait arnazuneak. Nik uste dut arnazune hoiei volumena igo behar zaiela, hemengo jardunaldiaren izena erabilita, edo beste modu batera esan da, arnazune hoiei ito gunetan nolabait ikusgarritasuna eman behar diogula. Ikusgarritasuna egin egiten dalako. Zenbat gaztek daki Barakaldo batean, Santurtzi batean, edo Bilboko auzo batean, leku batzuetan euskeraz bizi daitekela kasi normaltasunez. Azkoitia batean, Azpeitia edo Lekeitio batean, euskeraz bizitzeko aukera hor kalean bertan topatu aldela. Baina zenbat gaztek daki Barakaldo edo Santurtzin edo Bilbo batian, ondoan, auzoan bertan euskaraz egiten dela kultura, egiten dela bizitza, egiten dela zerbait. Orduan, horri ikusgarritasun ematen ez badiogu, ez zertarako hitz egin euskararen periferiaz edo erdiguneaz. Ondoko ari begiratzen ez badiogu, arreta ematen ez badiogu, periferian ez kanpoan egongo gara, besterik gabe. Horrezgatik galdera hori jarri dugu, nork sentitzen du periferia? Apurbet lotura duena. Dakiena bizi daitekeela eta gabezi bat duena. Gabezi hori, nolabait, sentitu behar da, baina aldi berean gabezia motibagarri izan behar da, eta ez negatiboa. Eta horretarako gure ideia da, esan dugun moduan, lekuan bertan egiten denari, arreta eman, egiten delako. Badago, ondoan, baina jakin behar dugu, ezagutu behar dugu. Ezagutzen zenuen Eneko Azperen berzio hori, musikaria, telebiztan agertu da Eneko Azpe askotan. Baina jakin duzue Maisa edo olako, adibidez, talde, ez dugu entzungo, baina, letena ezaten du, eta horrezegatik ekarri du. Barakaldotik, Bilbo Zaharretik, ez zure etxeraino. Ez besteztakin nungo zeratik. Barakaldotik, hemen bertatik, gauzak egiten direlako, eta orduan, periferiak badu bere nolabait, erdi gunetasun edo, zentraltasun bat. Eta horri, arreta edo eman beharko geniokera. Lasai. Antzuten, orain.
Bueno, interneten topatuko duzu horrez. Bueno, eskerrik asko, ia gero solasaldirako denbora daukagun, eta... Eta egun hon pasa. Aterako pendrive bat. Tira, alakoetan dena ezin da beti lehenengo atera. Eskerrik asko, Edu eta Irati. Gaiaren marko orokorra edo jartzen lagundu digute, Iratik eta Eduk. Eta orain, hezkuntza sistemak euskarazko kulturaren transmisioan duen garrantziaz beste bloke bat edukiko dugu. Horretarako, bi hitzartze izango ditugu. Batetikan Iratxe Retolazak aurkezpena egingo dugu gaiaren marko orokorra ezarriz, eta bestetik, bere hitzartzearen ondoren, mahai-inguru labur bat egingo dugu Euskal Herriko errealitate administratibo bakoitzeko hezkuntza eragileetako batekin, ordezkari banarekin, ez? Orduan, berriz ere asko luzetxi gabe, Iratxe Retolazari eskatuko dugu taula gainera egotzeko. Iratxe Euskal Filologian lizentziatu da eta literaturan doktorea. EHUko hizkuntza eta komunikazio sailan irakaslea ere bada eta euskaltzain urgazlea. Euskal literatura izan da bere ikerketa gai nagusia, baina andrazko sortzaileen lana ezagutzera emateko ere lan ugari egindakoa da. Euskal kulturaren transmisioen ingurutan ere, hitzaldietan eta parte hartu izan du. Beraz, nahi duzunen Iratxe, zurea da hitza. Egunon, eskerrik asko gonbidapenagatik, eskerrik asko aurretik egindako lan izugarriarengatik damolat antolatzen, egituratzen eta egindako lanarengatik. Eskerrik asko Iratiri eta Eduri kokapenagatik, lagunduko diatelako ere pixkat egingo dut alako marko orokorra denez joera orokorrez arituko naiz, eta beraz baditu ere utxune asko gaur motxean aurkeztu nahi duda marko orokor honek, baina uste dut marko orokor horretan dauden joera asko birpentsatzeko kokapen oso egokia egin dutela eta pixkat hezkuntzatik eta irakasle honek ikuspegitik egin bar dugula iruditzen zait alako ariketa bat kulturaren transmisioa, hizkuntzaren transmisioa, literaturaren transmisioa nola egin birpentsatzeko. Eta uste dut kokapen horrek balio digula hortarako. 3 urrats egingo ditut alako esan bezala joera orokorrak eta kokatzeko. Lehenengo euskal kulturaren lekua euskal gizartean aipatuko dut, sareak eta transmisioerak pixka bat oso gainetik nola aldatu diren aipatuko dut, eta aldatu direla, baina agian ez ditugula hainbeste gure lan egiteko moduak egokitu horretara. Ondoren euskal kulturaren transmisioa hezkuntzan eta hezkuntzan gaur ditugun indaurguneak eta ahulguneak aipatuko ditut, eta azkenik kultur hezkuntzaren erronka zenbait proposatuko ditut, eskuartean hurrengo urteetan ditugun kolektiboki eta komunitate bezala ditugun erronka batzuek aipatzeko. Azken hamarkadetan aipatu da, eta aipatu da digitalizazioa, aipatu dira plaza digitalak sortu direla, eta horrekin batera aldatu da ere kultura ulertzeko modua zeharo, eta baita ere gizarteara aldatu dirako, globalizazioarengatik, eta hainbat testuinguru baita ere Euskal Herriaren testuinguruen gatik. Horrek aldatu ditu euskal kulturaren eta oroar kulturaren logikak izugarri, baina iruditzen zait kultur instituzioen ikuspegitik eta baita ere agian kultur eragile espezializatuen ikuspegitik ez dugula hainbeste birpentsatu kultura ulertzeko logika berriak. Azken batean, belaunaldi kategoria aipatu da, eta belaunaldi kategoria batek askotan egiten ditu
egituratu ere lan egiteko moduak, egituratu baita ere ez, hezkuntza sistemak, eta esan dezagun nire belaunaldian gu jaso genuen kultur eredua, bazan 20. mendeko kultur eredu bat, modernitatean eraikitakoa, tabar, eta 21. mendean beste kultur eredu batzuk daude, beste logika batzuk, eta desikasi behar dugu guk ere kultura transmititualizateko, ez? Desikasi behar ditugu, ikasi ditugun modu batzuk. Zer aldaketa asko gertatu dira, baina aldaketa horiek gertatu aurretik pixkata aipatu nahi nuen, ohartzen bazarete, guk euskal kulturaren egiturak eta instituzioak sortu ditugula 80ko hamarkadatik aurrera, egitura egonkorrak eta hezkuntza sistema egonkorra. Alegia, 20. mendearen amaiera aldean. Eta egituratu genituen, agian beste komunitate batzuk baino beranduago. 20. mendeko logikak egituratu genituen beranduago beste komunitate batzu baino, baliabidengatik, egoera historiko-politikoagatik, tabar. Horrek ekarri du, ere, egitura horietara, esan dezagun, egonkortzeko eta horiei eusteko, eta logika horiei eusteko, halako premia handiagoa sentitu dugula, berandu etorri direlako, tabar. Zer ekarri du horrek? 80ko hamarkadan sortzen da hezkuntza sistema, eta horrekin sortuko da kultur esparruka espezializazio bat. Literaturaren espezializazioa, musikaren espezializazioa, dantzaren espezializazioa, tabar. Eta horrek ekarriko du kultur esparruak elkarrekin eta elkartuago zeudenak 60ko hamarkadan, modu integralagoan aritzen zirenak, halako sakabanatze bat izango dute ezagutzaren ikuspegitik, espezializazioaren ikuspegitik, baita sortzaileen ikuspegitik, tabar. Eta horrek ekarriko du baita ere nolabait espezializazio mota batek, modernitateari loturikoak, ekarriko du literatura gehiago jartzea harremanetan kanpoko literaturarekin, bertako musikarekin baino tabar. Halako logika batzuk sortuko dira oso modernoak direnak eta gainera gaurkotzeko ariketa bat ere bazen eta beharrezko genuena, baina iruditzen zait horiek ez ditugula pentsatu eta hain zuzen ere orain aipatuko ditudan hainbat aldagai horiei begiratuta zeharo ezberdin funtzionatzen duela gaur egun kulturaren esparruak leku gehienetan eta hemen ere, ez? Ze aldaketa gertatu dira? Sorkuntza testuinguru berriak sortu dira. Ez bakarrik sorkuntza digitala sortu delako eta plaza digitala hortxe dagoelako. Ez bada sortzen dena ere zabalkunde digitalaren bitartez garatzen delako eta beraz zirkuituak zeharo logika ezberdin batean funtzionatzen dute. Eta ez dira esparruak hain, esan dezagun ezagutza esparruak kulturan hain muga finkoekin eta barrez. Askoz ere hibridazio handiago dago, disiplinartekotasuna askoz agerikoagoa da, mugako espazio asko daude, baina askoz gutxiago sortu dugu kultura lantzen den eremuetan mugako espazio horiei edo disiplinartekotasunari begiratzeko edo diskurtso motak, edo lanketa motak eta bartabar. Eta baita hezkuntzan ere. Kulturindustrian ere eraldaketak gertatu dira, esan bezala, 80ko hamarkadatik aurrera sortuko dira kultur industriari begirako gune egonkor batzuk Euskal Herrian, argitaletxeak, diskoetxeak, tabar, eta horiek ez dute bakarrik sorkuntza egituratzeko funtzio oso garrantzitsu hori izango, ez, ekoizpena zabaltzeko tresnak ematea, ez bada komunitateak sortzeko ere funtzio nagusi hori izango dute, eta baita zabalkundean erreferente izango dira. Horiek ja sakabanatu dira, beste logika batzuk daudelako sareetan, eta digitalizazioak eta globalizazioak esan bezala urtzak eta blaitzak gertatu dira. Eta horrez, pentsatu behar dugu, logika guzti horietan ikusgarritasunerako, euskal kulturen ikusgarritasunerako beste bide batzuk garatu behar direla. Leire Palaziosi entzun nion Puntu Euseko langile dena gaur egun, entzun nion digitalizazioan ari garela gauza asko egiten, baina kulturari begira gehiago erabiltzen dugula digitalizazioa erakusleio modura eta ez ibili behar den territorio modura. Eta ulertu behar dugula digitalitatea territorio modura, badituena ibiltzeko bere moduak, hitz egiteko bere erak, aritzeko bere moduak. Eta egia da hor, beste aritzen den jende askok
hala egiten duela, territorio modura erabiltzen duela, baina Leire Palacios gehiago ari zen, esan dezagun kultur eragile ari garen hon ikuspegitik, edo kultur transmisioan ari den eragile jakin batzuen ikuspegitik. Eta uste dut, berak oso nabarmen horre esaten zigula, ez? Deseraiki behar dituzue lan egiteko modu batzuk, deseraiki behar dituzue baita ere zabalkunderako modu batzuk, eta ikasi behar dituzue berriak. Eta ikasi behar ditugu ez, besteak beste, gazteekin ere, eta gaztei entzun da. Kazetaritzan eta edabideetan ere parametroak aldatu dira zeharo, eta lehen albistegia baldin bat zegoen, eta albistegi bat baldin bat zen erreferente, hor kultur albisteak zeuden eta blaitu egiten ginen nolabait, kirol albisteek ere blaitzen gintuzte moduan. Nik gaur egun ez banaiz kirolzale, erabaki dezaket kirol albisterik ez jasotzea. Gaur egun gehiago goaz gu gure zaletasunetara, eta lehen bazeuden hainbat gune, nun nolabait, ian norabide bakarrean erreferentziazko gune ziren, eta hor ezagutza esparru guztietako informazio gutxieneko bat jasotzen genuen guztiok. Gaur egun zalez bazara eremu batean oso zaila da horren berri jasotzea. Beraz, birpentsatu behar dugu nola blaitu beste modu batera. Nola iritsarazi eta nola sortu espazio publikoetan ere blaitzeko eremu horiek. Hezkuntza arautuan pedagogia berritu dira, eta irakasle zaretenok badakizue, izan gaituzte ez, pedagogia berrietara egokitzen da bar, eta pedagogia berriak egokitu dira, eta zehar kompetentzia sartu dira, ikaskuntza egoerak, eta halako gauza berri asko, baina irudipena dut, eta joera orokor modura, hor ez dela sekula kultur hezkuntzaren inguruko aipamenik egin. Egia da pedagogia berri hauek guztiek ahalbidetzen zigutela kultura beste modu batera lantzea. Kultura izan zitekeela zeharlerro biologiarako, gizarte zientzietarako, halako pedagogia berriek ahalbidetzen digute kultura zeharlerro bihur dadin ikasgai guztietan. Baina hor ez dugu lan bat egin pedagogia berria garatzearekin batera baliabideak eskaintzeko irakasleei, ze hori da, ez da, irakasleek jaso behar dute formazioaren barruan ere kultur hezkuntza nola garatu pedagogia berri horietan. Eta kultur sorkuntzaren berariazko irakaskuntza murriztu da. 20. mendean kultura eta humanitateak eta literaturak berak bazuen beste funtzio sozial askoz garrantzitsuagoa baita ere komunitatearen eraikuntzan, eta horrek bazekarren hezkuntzan bertan izatea leku garrantzitsuago bat. 21. mendea ez da horrela, 21. mendean ez badago ere ikuspegi produktibista bat, ikuspegi produktibista horrek ere askotan lanari begirako hezkuntza lehenesten da, lanari begirako hezkuntza hortan naiz eta kompetentziak izatea garatzeko eta elkarbizitza garatzeko eta beste gizarte kompetentziak jartzen diren lehen lerroan, askotan lehenesten dira ere, esan dezagun, enpleguari begirako beste kompetentzia orokorragoak, eta horrek ere ekarri du humanitateen eta kulturaren gutxiespena, eta horrek eragina izan du ere hezkuntzan, ikasgai asko desagertu direlako, eta bar. Beraz, hori ere kontuan hartu behar dugu, birpentsatzeko nola nahi dugun euskal kultura ere zeharlerro bilakatu hezkuntzan. Belaunaldien artean ere eta ikuspegietan ere etena gertatu dira, azken batean ni euskaldundu nintzen garaian, ni eskolak euskaldundu ninduen ni, guraso erdalduna ditu dalako eta familia erdalduna. Eta ikastola batean euskaldundu nintzen ni, baina nire gurasoek eta belaunaldi jakin batek bazuen eten bat gertatu izanaren kontzientzia euskal kulturan, eta beraz euskalduntzea eta euskal kulturaren jabetzea batera zihoazen kontzientzia modura ulertzen zuten garai hortan, eta baita irakasleek eta komunitate batek konpartitzen zuen ikuspegi bazan egoera historikoak hartara eramaten zuelako. Denbora pasada ez, eta pixkat 3. puntuan aipatzen dudan, 80ko hamarkadan iruditzen zei berdintasunaren lilura bizi izan genula feminismoan bezala, baita ere esan dezagun, Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan euskalduntasunaren ikuspegit legez eta arauz, euskarak babes instituzionala zuenez halako berdintasun egoera batean sentitzearen sentsazioa bazegoen, esan bezala ez, berdintasun politikak bazeudenez, feminismoaren kin gertatu zen moduan, eta horrek ere ekarri zuen euskalduntzea hizkuntzaren jabekuntza hutsarekin lotzea. Eta nolabait uste genuen, hezkuntza sisteman euskara sartuta zegoenez, euskalduntzeak jada berez ekarriko zuela
euskaldun erabilera izango zituzten herritarrak sortzea eta euskal komunitatean egituratuko zirenak eta euskal kulturarekiko halako atxikimenduren bat nahi zutena, beraiek nahi zuten modukoa izango zutela. Ez dala izan, baina ez dala izan, ez dugulako asmatu, eta seguraski garrantzia handiagoa eman diogulako komunikazio funtzionalari, euskara izan dadin eskolan, administrazioan, lan eremuan erabiltzen den hizkuntza modura transmititzeari, euskararen komunikazio simbolikoaren garrantzia, adierazkortasunarako garrantzia, afektuen baliabide modura, eremu guzti hori askoz gutxiago landu dugu. Eta hizkuntza irakasle zaretenok, behintzat ez da beti horrela, baina guk gogoratzen naiz, guk oso ezberdin ikasten genuela gaztelania eta euskara. Euskaran askoz gramatika gehiago egiten genuen gaztelania, baina gaztelanian askoz kultura gehiago lantzen genuen. Aldatu da zerbait, baina nire sorpresarako irakasleekin lan egiten dudanean oso gutxi. Aldatu da, ez da gauza bera, baina oso gutxi. Oraindik ere, unibertsitatean ikaslei galdetzen diezunean nola ikasi duzu gaztelania eta literatura, edo nola ikasi duzu euskara eta literatura, oraindik ere kultura gehiago ikasi dute gaztelania eta literaturan, euskara eta literaturan baino, ez ba. Horrek ere, zer pentsatu behar digu, behintzat, ez irakasle hori, baina bai behintzat irakasleen formakuntzan eta irakasleen sare horren ardura izan dezaketen eragile ikuspegitik. Horrek ere ekarri du, askotariko egoera soziolinguistiko eta soziokulturalak ez direla kontuan hartu. Egin diren materialak, egin diren baliabideak, egin dira Euskal Herri osoko egoerak modu berekoak balira bezala, ez? Eta horregatik damolate egitasmoaren ekarpen garrantzitsu hori, logika hau austera datorrelako. Oso material gutxi ditugu, tokiko beharretatik abiatzen direnak eta tokian eragiteko interes horretatik. Ez, askotan dira ikuspegi orokorrak, pentsatuz, edozein lekutan, edozein profileko euskaldunei balioko dien materiala. Ez da horrela, oso leku ezberdinetatik abiatzen garelako. Eta gero egia da, bitartekaritzagune tradizionalak ez ditugula gehiegi pentsatu, ez? Familia, eskola edabideak, askotan gure buruetan horiek badaude 20. Mendeko logiketan bezala. Horregatik, eta batetik aipatu da euskarazko prentsak, ez? Ze leku duen, da ze baliabide gutxi jasotzen duen, baina euskal kulturaren transmisioa hor gertatzen da. Euskarazko edabideek sustatu dute kulturkritika eta kulturtransmisioa, batzuetan, egunkari elebidenetako gehigarri batzuetan, euskarazkoa direnean, edo gaur sortzi edo hortzadarren, baina bestela euskarazko edabideek baino ez dute euskarazko kultura transmititzen. Eta gero, kulturkritikarako atal edo saio iraunkorrek bakarrik, lehen esan bezala, bakarrik kulturzalea elikatzen dute. Kulturzalea bazera joko duzuara, baina bestela etzara iritsiko. Gero, plazak eta kaleak begiratzen baldin baditugu, ohartzen gara paisaia kulturalean euskal kulturak ez duela ikusgarritasunik ia. Ez dakizuen inguruan, baina ni donostiarra naiz, eta printzipioz hizkuntza politika bat badago hainbat gauzatarako, nahi dut badaude adostasunak, eta badago interes bat eta kezka bat, baina nin banoa espazio publikoetara, eta hor dagoen irratia ez dago euskaraz. Hor dagoen musika ez dago euskaraz. Nahi dut, blaitu gaitzaketen espazio publiko horietan, kaleetan, paisaia lingustikoa asko hitz egiten da, eta paisaia lingustikoa ere gerozta gutxiago dago euskaraz, horri ere heldu hartzaio, baina paisaia kulturala, blaitzen gaituztenak eta nahi gabe jasotzen ditugun kultura referenteak, horiek lantzeko ariketarik ez dago, naiz eta benetan ez, udaletxetik interes bat egon, edo hizkuntza politika bat egon. Ez dugulako horren inguruan pentsatu, eta ez dugulako halako ariketa bat egin, ez? Eta askotan, kantu asko ezagutzen ditugu, denetan entzun ditugulako, edo espazio publikoetan entzun ditugulako. Denekin egin daiteke lanketa bat, baina espazio publikoetan, eta espazio publiko horiek daudenean, esan dezagun, hizkuntza politika baten alde egiten duten, ez, arduradun batzuen eskutan, hor bai eragin daiteke, ez? Gimnasio publiko batean eragin daiteke musika jakin bate entzun alizateko aldageletan, edo baita ere gimnasia egiten ari zarenean jartzen dutelako. Eta hori da adibide bat, baina hori eraman dezakegu edozein espazio publikotara, baina badiot
askotan kultura, abesti asko ezagutzen ditugu, beste hizkuntza askotan bila joan gabe. Hori da galdera, nun jasotzen ditugu abesti horiek. Beraz, leku horietara eraman behar dugu euskal kultura. Horretarako ariketa oso ederra egin zuten Oiartzunen, pixkat adibideak emateko, badaudelako, hemen gaur aurkeztuko den egitasmo horren modura, badaude egitasmoak, esan dezagun da modu positiboan lanean ari direnak, ez? Oiartzunen egin zuten, feriak jartzen zituzten jaietan, eta egin zutena izan zen, gazte talde batekin, euskal musikaren kantu zerrenda bat osatu, feriako esan, kantu zerrenda hori izan bartzela jarri bartzutenak, eta horren truke, kantu zerrenda osatu zuten gazte talde horri ere, ferietarako, egon zan horre, ferietan parte hartzeko, halako txartel batzuk. Modu horretara gazteak sentitu ziren parte hartzaile, baina modu horretara espazio publikoan ere, beraiek nahi zuten kantuek hartu zuten lekua, baina hurbildu ziren beste gazte batzuen gana, eta beste herritar batzuen gana ere iritsi zen. Eta pixkat ikusten dugu adibide horretan, badagoela logika hori nola plazak eta kaleetan ere paisaia kultural hori txertatu. Gero gertatzen da, eta gaur ez pixkate Josune Zabalak aipatu du hasieran, koordinazioa eta elkarrekin aritzearen garrantzi hori, gertatzen da askotan kulturgune, hezkuntzagune eta gizarteguneak bakoitza doala bere kabuz eta zubi gutxi eraikitzen direla. Eta gerta daiteke, aste berean, kulturretxe batean programazio bat egotea, hezkuntzan beste gauza bat eta bartabar. Hor adibide oso egokia da, Markinako herri bibliotekak egin duena, sortu duelako koordinazio sare bat, ez bakarrik ikastetxearekin, ez bada zaharretxearekin, gaztetxearekin eta halako guneekin. Eta orduan joan etorriko bisitak egiten dituzte. Gazteak eskolatik doaz herri bibliotekara, herri bibliotekatik doaz ikastolara, eta gauza bera zaharretxearekin, gaztetxearekin sortu dute halako zirkuitu bat elkar ezagutzeko eta elkar eragiteko, kulturgunea, herri biblioteka kulturgune bizia da, baina hortik ere, zirkuitu oso bat sortu da komunitatea elikatzeko eta kultura ere elikatzeko. Horrekin batera, kultur ereduak pentsatu behar ditugu, ze askotan kultur presentziak elikatzen dira, eta ez parte hartzaile diren kultur esperientziak. Ikusle bezala, irudikatzen ditugu esan dezagun hartzaileak eta ez parte hartzaile modura, eta nahi dugu zerbait ikusgarria ez, baina agian mami handuirik gabekoa. Eta egia da, parte hartzetik dagoela txikimendua gehienetan, batez ere kulturzaretu ez zarenean bestela ere, baina parte hartzeak ez sortzen duela txikimendua. Eta beraz horrek esan nahi du eskolara eramaten ditugun kultur ariketetan parte hartzeak izan behar duela osagai nagusi bat. Eta pixkat, bigarren urratxera igarotzeko, lehenik aurkeztuko ditut Euskal Kulturaren Transmisioan hezkuntzan sumatzen ditudan ahulguneak eta gero ditugun indarguneak, pixkat nondik heldu eta nondik garatu ikusteko. Esan bezala, euskal eta literaturan bakarrik lantzen da modu espezifikoan euskal kultura, eta esan bezala, joera pedagogiko nagusia askotan da hizkuntzaren estea, baina gero literatura lantzen denean, eta esan bezala, joera orokorra da, hemen egon zaitezkete asko beste modu batera lantzen duzuena, baina joera orokorra da, eta ikerketek ere ala erakutsi digute, datu bibliografikoak lantzen direla batez ere, datu eta azalpenen egitura bat egoten dela, eta gero liburu osoak irakurtzen direla, baina ez taldean, kasu gehienetan, etxean irakurtzen dira liburuak, eta gero egiten da edo lan bat, edo azterketa bat, eta bar. Hori da joera nagusia, ez dut esaten, dela joera bakarra. Joera nagusi hortan, ikasleen artean ez dago literaturaren edo kulturaren inguruko debaterik, ez dago konpartitzen duten esperientzia kolektibo bat kulturari lotua, atxikimendua eta elkarrekiko interesa sortzen duena, eta bar, ez? Eta orduan, pixkat ariketa horiek birpentsatu behar dira. Euskal kultura askotan Euskara jabekuntzaren zerbitzura jarri da eskolan, eta ez hainbeste edo jolasteko, edo gogoetarako, edo mundu afektiboak pentsatzeko, ez? Kulturak izan ditzaken beste funtzio estetiko guzti horiek lantzeko erabili beharrean, askotan lantzen da, edo hiztegia lantzeko, edo ez, hizkuntzari loturiko beste ezaugarri batzu lantzeko. Eta pixkat ikuspegi hori alde batera ustea komeni da, ze euskal kultura
lantze hutsak hizkuntza lantzea ekarriko du, bai? Baina kontua da, ea nondik abiatzen zaren, ea euskal kultura lantzen duzun hizkuntza osagaiei arreta jarrita, edo euskal kultura lantzen duzun kulturreko izpen modura, eta horrek berezia, ikasle horrengan bere hizkuntza gaitasuna garatzea ekarriko duen. Gero, egia da, Bizkaiara bat Gipuzkoan zehazten dela euskal kulturak izan behar duela zerlerro, baina ez daukagu momentu honetan kurrikulum zehaztu, garatu eta adostu bat, orduan hori bada etxeko lan bat. Euskal kultura irakasteko material didaktiko eta baliabide adosturik ere ez dago, eta baliabide gutxi daude, baina damolat ez bada adibide bat eta bide horretan eraikitzen joan gaitezke. Eta gero ez dago ere, edo behintzat etorkizunera begira, egokia litzateke hezkuntzako kultura planak pentsatzea. Hezkuntza planak badaude, hezkidetza planak badaude, badakit alakoak entzun eta askotan nagia ematen duela, diot nagia, badakit alako lan handia egiten ari zaretela, eta horre guztiak dakarren lan erantxia. Baina, pixkat hezkuntzako kultura plana ere, egon daiteke hezkuntza planari lotua, edo egon daiteke hezkidetza planari lotua, ez? Ez dira zertan oso plan berezituak izan. Eta pixkat bide hortatik, falta da irakasle oro kultura eragile izataren kontzientzia, ez? Askotan ez gara hartzen gu klasera joan eta matematikako irakasleak izan da ere, kultur erreferentzia batzuen berri eman dezakegula, ariketa batean, bai? Edo musika jartzea erabakitzen dugulako ariketa bat egiteko momentu jakin batean. Eta pixkat kontzientzia hortatik, ez, irakasle oro hartzen balin badu kultur eragile izatearen kontzientzia, irakasguneak ere izan daitezke lehen aipatu duan blaitze hori sortzeko guneak. Ez berariaz landu delako kantu bat, baina agian matematikan ariketa bat egiteko erabakitzen dugulako kantu bat egitea, ez? Askotan aipatzen dut, eta agian batzuek jada entzun didazue, baina iruditzen zait, eta funtzionatu duelako aipatzen dut ariketa, nire aizpa matematika irakaslea da, eta berak eskatu zien, pixkat oihartzuneko egitura berazan. Ikaslei eskatu zien, ikasle bakoitzari 3 kantu, gustoko jartzeko, 2 euskeraz eta bat nahi zuen hizkuntzan. Eta egin zuten kantu zerrenda bat. Eta kantu zerrenda hori izan zen, klasean ariketak egin eta musika jartzeko moduko giroa zegoenean, musika hori jartzen zuten. Eta horrek ekartzen zuen, kantu askoren berri eta talde askoren berri zutela, baina gainera ikasleek ere, hau da nire kantua, eta berak esplikatzen zuen, eta ia da kantu hori etzan irakasleak jarritako kantu bat. Kantu hori bihurtzen zen, taldean osatu zuten mundu afektibo baten parte, eta gainera ikasle bakoitzari bere protagonismo momentua ematen zion, hau nire kantua da, eta nork aukeratu du hau, ez? Sortzen zuen beste taldean giro bat. Orduan, nik uste olako estrategia txikiak pentsatu behar ditugula, baina estrategia txiki ez direnak berariaz kultura lantzekoak, baina estrategia txiki horiek sortu ditzaketela baita ere beste komunitate eta giro batzuk. Eta azkenik, unibertsitatean ere ikusten dugu, ze litzateke lehenengo katebegia, nolabait, katebegi hortan profesionalak trebatzen direlako, baina ikusten dugu euskalduntzea graduaz euskaraz eskaintzearekin lotu dela, eta referentzia zeareak, edo kultura eragilea izatearen formazioa eskasa dela, filologia ikasketetan oraindik ere hizkuntzaren esten da, guk ikasi genuen garaian, gramatikari eta alakoi garrantzia handia ematen zitzaien, eta gero kulturan literatura baino ez genuen, musika, antzerkia eta guzti hori euskal filologian ez genuen ematen. Eta naiz eta gaur egun euskal ikasketak izen hartu, gaur egun ere egitura zala da. Dago hizkuntza eta hizkuntzakoak dira ikasgai gehienak, eta literaturako ikasgai gutxi batzuk baino ez daude, eta kulturaren gainerako esparruak ez daude. Eta horrek gero dakar, euskara irakasle izango garenok ere formazio hori jaso dugu, beraz, ulertzekoa da, gero klasera eramatea formazio hori. Salbuespena da, Baionako euskal ikasketen gradua, hor adibidez kultura askoz gehiago ematen da. Eta gero egia da, ikerketaren nazioartekotzeak, neurri batean, oztopatu duela kultur ikerketak lantzea, hemengo, gizarte premiei begira. Zeintzu ditugu indarguneak? Indarguneak baditugu, alde batetik UEZin, 2 urtean behin, antolatzen dute euskal kulturgintzaren transmisioaren gradu ondokoa, eta hor, sare badago lanketa bat, eta
lehen momentutik, aspalditik, kezka honi heldu zion lan talde bat, eta hor badago ezagutza bat denon eskura egon daitekeena eta gainera sareak lantzen dituena. Gero irakasleak formatzeko guneetan egia da azken aldian literaturaren didaktikaren eta kultur transmisioaren inguruko interesa agertu dela, eta ondoren mai inguruan ekarpen batzuk egongo dira, eta uste dut gune horietan lan handia egin daitekeela pixkat hizkuntza lantzeko baliabideak eskaintzeaz gain literatura eta batez ere kultura modu orokorrean lantzeko sareak indartu daitezkelako. Eta gero, aurreta gazten kasuan Galtzagorri elkartearen ekarpena hor dago, eta aipatuko nahiko nituzke azken bi indargune, iruditzen zaidala hortxe daudela eta pixkat eduketa iratik aipatu bezala, badela sare bat hor dagoena, ez dena ikusgarri sekulako lana egiten ari dena, eta hor egiten ari den lana gainera, lan horrek nik uste dute arrakasta baduela, baina ez dugula ikusgarri egiten, ez dugulako mapa bat egiten ari den lan guzti horrekin, eta da, hezkuntza ezarautuan egiten den lana, ez? Etengabeko formazioan edo herri ekimenetan egiten den lan hori, bai irakurletarretan edo sormenta tailerretan edo kultura elkarteetan egiten da lan izugarri bat, nahiko modu arrakastatxoan, ez? Azken aldian egin diren ikerketek erakutsi dute moduan, baina ezagutzen dute oso hurbilekoek. Ez dakit, agotxe baten ekimena, ez dakit hemen zenbatek ezagutzen duzuen, baina ahots baten ekimena, sormenta tailerrak dira, mintzolak antolatzen ditu, bada halako mintegi moduko bat, udaleku, baina negulekuak dira sortzaile gazteen topaketak egiteko, eta sortzaile gazte horiek badute harremana beste sortzaile batzuekin, aurrez aurreko harremana, hainbat disiplinatan, ez dago literatura, daude musikariak, disiplina guztiek bat egiten dute, sortzaile gazte horiek dira bakoitzak nahi duen disiplinakoak, eta egiten dute hainbat egunetako egonaldi bat, beste sortzaile batzuekin aditzeko, beraiek sortzeko, sorkuntza konpartitzeko, tabar. Eta euskal kulturzale gazten komunitate bat eraikitzen joateko, eta beste herri batzuetako euskaldunak ezagutzeko, tabar, ez? Hori ekimen bada, ez? Baina hori bezala badaude beste hainbeste, Baina holako ekimen oso interesgarria daude, uste baino gutxiago ezagutzen direnak, ez da, irakasle ontzat ere interesgarri direnak bideratu ditzakegulako ikasle sortzaileak gara, eta iruditzen zait horren mapa ikusgarri bat behar dugula interesa dugunok nolabait jakiteko, ez? Nun egiten ari diren gauza hauek eta nola ari diren egituratzen. Eta azkenik, amaitzeko nire zaparra da, ez? Belaitzeaz ari naizela, bai? Amaitzeko nire zaparra da hau, pixkat kultura hezkuntzaren erronkei buruz hitz egin nahi nuke. Transmisioa, askotan transmisioa hitz egin, eta egia da, badakit, hemengo gehienok jada guzti hori, beste ikuspegi bat dugula eta gainditua dugula, ez? Baina oso garrantzitsua da, transmisioa hitz egiten aipatzen dugunean, transmisioa ez dela emandako ezagutza bat beste bati ematea, ez? Hori ez da transmisioa. Transmisioa da, sortu den kultur sorkuntza, bizirik eta iraunaraztea. Eta bizirik nola iraunarazten da kultura? Kultura interpretatuz, berrinterpretatuz, eta esperientzia kulturalak behin eta berriro biziz. Kultur transmisioa ez da norbaiti kontatzea idazle bat egontzala, nire ustez. Hori kontatu dezakezu eta hor dago, baina seguraski kulturen transmisioa handiena da, testu bat elkarrekin irakurtzea eta esperientzia kultural horretatik sortzea belaunaldi bakoitzak, herritar bakoitzak, bere ikuspegiak eta bere interpretazio berriak. Eta kultur modu horrek eta kultur hezkuntza modu horrek balio digu ez, kultura balio du munduan leku hartzeko eta lekua egiteko. Eta aipatu da gazteak badutela ez, edo gazteen definizio bat dela krisia eta gabezia, eta oso nabarmen kulturak balio du, hain noraezean zabiltzan garai batean, eta uste dut gaur egun agian deno gabiltzala ez, noraezean gabiltzan garai batean, baina gazteen garaia bada ez, orokorran esan bezala, krisi eta gabezia garai hori, kulturak balio du nolabait helduleku batzuk eta nortasuna eraikitzeko eta gauza asko birpentsatzeko ariketa egiteko. Eta beste leku batzuetan kultura erabiltzen da, ez? Migratzaileekin lan egiteko, migratzaileekin kulturaren bitartez egiten da lan hori,
zubiak eraikiz kulturaren bitartez, eta gurean eskolan baditugu hainbat gauza lantzeko, baina askotan ez dugu kulturaren bitartez lantzen, ez? Erabiltzen ditugu beste tresna batzuk, edo behintzat ez dugu euskal kultura erabiltzen. Adibide modura, Hezkidetza iristen da azaroako 25, eta askotan guk jaso ditugun ere material didaktikoetan ez dago euskal kultura. Naiz eta gaur egun, azaroan 25 lantzeko euskal kulturako baliabide izugarri pila ditugun. Baina gero, jasotzen ditugun bideoak edo jasotzen ditugun adibideak lantzeko gutxiago izaten dira euskeraz orokorrean. Esan bezala, parte hartzea sustatzea garrantzitsua da kultur hezkuntzaren eremuan, eta orduan pentsatu behar ditugu material didaktikoak hain zuzen parte hartze horretatik abiatzen direnak, ez? Eta horretarako oso garrantzitsua da esperientzia kolektiboak sortzeko, nolabait momentuak eta lan moduak eraikitzea, eta trukerako espazio aproposak sortzea. Material didaktikoak pentsatu behar ditugunean, euskal kultura lantzeko oso garrantzitsua da pentsatzea nola sortu esperientzia kolektibo bat taldean kultur lan horiek lantzeko, eta kolektiboki lantzeko trukerako espazio aproposak egituratzeko ze urrats egin ditzaket nire talde hori kontuan hartuta. Eta gero horrekin lotuta bada beste ideia bat, esan bezala, lehen hezkuntza ezarautuan lan egiten ari diren kolektibo horiei behin eta berriz entzun diedana, eta bada beharrizanak euskal kulturaren bitartez asetzea. Alegia, askotan lan egiten dela, euskal kultura landu behar dugu eta egingo dugu sortu, edo euskara landu nahi dugu egingo dugu sortu gune bat euskara lantzeko edo euskal kultura lantzeko, esan beharrean, zeintzuk dira gure behar izanak? Ze behar izan ditu edo ikastetxeak edo ikasgela honek. Eta behar izan horiek asetzeko, pentsatu, euskal kulturako ze baliabide ditugun. Eta sortu zerbait behar izanak lantzeko, baina euskal kulturaren baliabideen bitartez. Eta hor, euskal kultura lantzen duzu, baina jende horri ere esan gabe, da berez datorren baliabide bat. Eta azken horreko gogoeta bat da, badakizuek ari dela dekretua eta birpentsatzen, eta dekretuaren birpentsatze hortan gauza berri asko datoz, baina batetik dator alfabetatze multimodala hartuko duela indarra, eta bestetik badator digitalizazioaren ikasgai hori eta bar. Nik uste aukera ona dela digitalizazioaren ikasgaia sartu behar bada bentsat Espainiako estatuaren dekretu horrenpeko eremuetan, digitalizazioaren ikasgai hori egituratu gabe dago, baina digitalizazioaren ikasgai hortan erabiltziteken euskal kulturaren osagai batzuk digitalizazio lantzeko, ez? Badugu hor, seguraski denok utxetik egituratu behar dugun ikasgai bat, izan ziteken modu bat ikasgai horrekin batera sartzeko euskal kulturari dagozkion lan egiteko modu batzuk. Baina hortarako ere birpentsatu behar dugu euskal kulturaren imaginarioa. Ze askotan, eta hori bada lehen aipatu da ikuspegi moderno eta 20. mendean hainbeste egituratzea kostatu zitzaigun, egitura eta imaginario horren itzala badago hor, hitzidatzearen nagusitasunean eraikitzen da euskal kulturaren erdigunearen imaginarioa, ez? Eta liburuaren kulturan, neurri batean. Eta askoz gutxiago lantzen da hitz gorpuztua, hitz bisuala, hitz sonoroa, ez? Beste mota askotako hitzaren dimentsioak. Eta, hain zuzen ere, gaur egungo kulturari begira, dimentsio horiek lantzen dituzten kultura motatan aritzen dira ere gazteak, ez? Sare sozialetan ez dago hitza bakarrik, beste gauza asko ere badaude. Eta horregatik beharrezkoa da ez, alfabetatze multimodal horren inguruan pentsatzea, eta batez ere alfabetatze multimodala sartuko denez, dirudienez, zirriborroan agertzen denez, sartuko denez etorkizunean ere dekretuan, pentsatu behar dugu euskaratik eta euskal kulturatik guk nola nahiko genuken hori landu eta ze baliabide ditugun horretarako. Eta azken gogoeta bat, eta gaur aurkeztuko den proiektuari lotua doana, material didaktikoak eta lan egiteko moduak hezkuntzan beti hasi behar dira, ez?
lan eremu hortatik, ikasgelatik. Ikasgelako profil soziolinguistiko, profil soziokultural eta gainerako profil horiek kontuan hartuta hasi behar da lanean, eta hortik egin behar da pixkanaka beste eremu batzuen berri eman. Beraz, gutasunetik bestetasunera, baina diot euskal kulturan ere, euskal kulturara iristeko ere, hasi behar da, aipatu dena, inguruan zer duten ezagutzetik, taldean zer dagoen ezagutzetik, eta taldean dauden beste kultura batzuk ere ezagutzetik, pixkanaka eremua zabaltzera. Ze askotan bestela desidentifikazio batetik hasten zara oso eremu urrun baten berri emanez, eta hain zuzen ere zabiatu behar da identifikaziotik, gero identifikazio hori zabaltzeko pixkanaka. Eta nolabait esperientzia pertsonaletik kolektiborako bide horiek egiteko. Eta horri lotuta oso garrantzitsua da euskal kulturak ematen dizkigulako errotze baliabideak edozein kulturak ematen duen bezala, errotze prozedurak sortzen dituelako bertakotasuna, gutasuna eta partaidetasuna sustatzea garrantzitsua da, eta horretarako beharrezko dira erreferentzia sare eta afektu sare garrantzitsuak, baina hori lortzeko tokikotasunari erreparatzea oso garrantzitsua da, herri kurrikuluna ere ari dira lantzen hainbat lekutan, eta herri kurrikulun horri kasu egitea ere izan daiteke modu bat bertakotasunari eta bertako euskal kulturatik hasi eta pixkanaka begira da zabaltzeari begira. Eskerrik asko eta kafean edo behar denean zuen oharrak edo desadostasunak entzuteko prest. Bai. Tira, utzi dizkigu erra hausnartu gai asko Iratzek, eskerrik asko, zure hitzartzeagatik, oso interesgarria, egia esan. Eta aipatu dugun bezala, orain mahainguru bat egingo dugu, Euskal Herriko 3 eremu administratiboetatik, hezkuntza sistemako ordezkari banarekin. Hemen ondoan taula gainean... Bai. Taula gainean nire ondoan dauzkat, batetik Joseba Ibarretxe, ezkerretik hasita. Berritze egunen nagusiko normalkuntza arduraduna bera. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako irakaskuntza publikoan DBH-ko irakaslea da 89. urtetik. Eta Arrigorriagako institutuko teknologia irakaslea 97-tik. Ikastetxe horretako normalkuntza arduraduna izan zen, 2001 eta 2008 epean, eta Basauri Galdakaoko berritze egune hizkuntza normalizazioko aholkulari izan zen 2013 eta 2016 artean. 2019tik gaur baino dabil berritze egune nagusiko normalkuntza arduradua lanetan. Eta bere ondoan eta nire ondoan, Igintza Ostolatza, Seaskako Bernard Etxepare Lizeoan Euskara erakasle arduretan dabilena. Lanbidez, euskalgintzarekin lotura estua eduki du, 80ko hamarkadatik gaur daño. AEK-ko irakasle izan zen, 83tik 2004 arteko aldian, eta Euskal Herriko Bertsozaro Elkarteko langile izan zen 2004-2007 artean. Eta esan bezala, gaur egun, Seaskan dabil. Eta pantailan agertu beharko luke, ez dakite hono entzungo gaituen ala ez, edo ez dugu ikusten horrengoz, Alberto Barandiaran, nik aurkezpena egingo dut, denbora irabazte aldera. Alberto Barandiaran Nafarroko Hezkuntza Departamentuko Euskara ataleko teknikaria da bera, eta urte luzez kazetari lanetan aritu zen Euskaldun egunkarian lehen bizi, eta ura itxi ostean berria egunkarian. 2012 eta 2018 epean ekimen Euskal Hedabideen elkarteko zuzendari izan zen, eta esan bezala, egun Euskara teknikari dabil, Nafarroako Hezkuntza Departamentuan. Hainbat ikerketa edo kazetaritza libururen egile bada, eta azken asteotan ari da bere azkeneko lana aurkezten, gurea falangista zen. Tira,
denboraz nahiko estu gabiltz, hasieran esan dizugun bezala, eta mahai ingururako ordu erdi eskaz daukagu. Orduan, 3 hitzartze dauzkagu, 3 eremu administratibotatik hiru hezkuntza sistema ordezkatuz, eta ni hasiko nintzateke agian galdera orokor batzuk botatzen 3ei, eta ea dinamiko eta azkarra egiten dugun. Aipatu bezala, nik errealitate ezberdina daukazute bakoitzak, hezkuntza sistema bakoitzak, baita lurralde administratibo bakoitzak ere, baina agian azkar galdetuko nizueke, igual zein den zuen egoera, euskarazko kulturaren transmisioaren inguruan eta euskararen erabileraren inguruan ere, azkar. Joseba, zuber hori. Oso ondo, ez dakit entzuten zaidan, mikrotik edo, entzuten da, bai? Teknika kontuak. Bai? Bai, hau, piztea behar, ederto. Bai, hasi baino lehenago, aurkezpenean entzun zenutenez, eneko asko bezala nire fizikaria nahi. Ikasketez, guztiz astuta daukat hori, gero bideak bizitzak eramaten zaitu beste bide batzutatik. Eta badokat beste antzekotasun bat, idatzerrotorazarekin ere bai, ni ere ez nintzen euskaldundu etxean, ni ere eta oinarrizko hezkuntzan ere, ni euskaldun nintzen aekari esker, bai? Aprobetxatu nahi dut hori emateko aekari, bai? Barrigorreako euskaltegian, Basuriko Bolitxu euskaltegian, eta Bilboko Litzardi euskaltegian. Ni euskaltegietetik pasatu nintzen, eta haiei esker euskaldun nintzen. Eta esan behar da, hiruretan euskaltegietan oso presente zegoela beti euskal eta euskarazko kultura. Eta horrek ere, idatzek askotan ezaten duen bezala, atxikimendu hori lortzea, bertako kulturarekiko atxikimendu hori izatea edo horren bila joatea laguntzen du euskalduntze prozesuan bete-betea. Eta hori ere guk eukiba dugu kontuan gure ikaslekin lan egiten dugu. Gure goera, Kike Amonarizik esaten duen bezala, botila erdi beteta edo botila erdi hutsa. Gure hezkuntza sisteman, EAEko hezkuntza sisteman lan handia egin da, gure ikasleak euskalduntzen, batez ere ezagutzaren esparrutik gehien bat, eta aitortza hori hor dago, eta uste dut diagnosi partekatua dela, eta baina liberean erabileran ezagutzan aurrera pauzak eman handiak eman baditugu ere, erabileran nolabait denurako sensazioa ez goazela aurrera. Ez bakarrik ez goazela aurrera, azken urteetan kezkatuta egoteko moduko datuak, emaitzak edo zantzuak denok ditugura, bai? Hau da, gure ikasleen, euskaren erabilera estankatu egiten... Bai, hobeto? Bai, hola, hobeto? Ados. Nolabait, estankatzen ari dela gure ikasleen ikastetxe, ez bakarrik ikastetxe kanpoko euskarazko erabilera, baizik eta ikastetxe barruko euskarazko erabilera estankatzen ari dela, eta are gehiago, bigarren hezkuntzan berantzako joera nabaritzen hasi garela. Beraz, gure egoera eta gure kezka nagusia erabileran kokatzen da. Baina erabileran kokatzen den eskero, argi daukagu, eta hori etengabe ikusten ari gara, ez dakit, normalizazio mintegietan eta usuari programaren barruan eta etengabe ikusten ari gara erabilerak lotura zuzena duela motivazioarekin, baina motivazioak erabilera, zerikusi zuzena duela euskarazko kulturarekin, identitatearekin, hau da, gure mundu ikuskerarekin, bai? Eta argi eta garbi ikusten ari gara, horre ere lan asko egin dela, egiten ari dela, baina lan asko dagoela egiteko. Beraz, holan harin esan da, hori da gure kezkatuta gaude erabilerarekin, eta erabilerarekin kezkatuta gauden ezkero,
horrek eramaten gaitu euskal eta euskarazko kulturen transmisioarekin ere kezkatuta egotera. Tira, pentsatzen dut iparraldean ere, agian, zuk ondatuko duzu. Bueno, iparraldean ongi, dena oso ongi. Iparra galdu gabe, iparraldean. Datu pila ditugu, baina nik uste dut jadanik ezagutzen direla, hor badaude guneak, Euskararen erakunde publikoko gunetara joango zarete, nik inprimatu dut, eta goiza pasa genezake. Argazki argi bat egiten aldin dugu, datu ohargarriak dira Euskararen ezagutzari doakionez, elebidunak, eta ematen dut kakotxen artean, zeren jakin nahi nuke elebiduntasun hortan gaitasuna zein den, gero ikusten da erabileran, ezkira luzatuko, bi dira, 10-tik 2, eta erdaldunak 7, eta besteak hortxe, erdian. Orduan, botella erdi betea, nik nahiago erdi betea, gehiago edateko ere, aukeran, umorea inez, baina, egia erran argazki oso argi da, ez dago, ez gara Disneylandian bizi, uste dut argi dagoela gauza. Hor, egonkortu egin da, azken finean datu batzuetan, 16 urtetik 24ko hortan gora egin du, eta 34tik 24ko tarte hortan ere egonkortu egin da, baina, 119 da, ez da aski hizkuntza bat atxikitzeko. Ez da aski, baina, ni 50 urte bete behar ditut, beti entzun dute hilzorian dagoela, holako angustia pertsonal handia sortzen zidan, ikasle oian ez, zehaskako produktu bat, gu garaian 5 ginen gelan, bat 2-4, botella erdi beterik ikusi besterik ez dago, eta azken finean guk ikusi dugu, bizi garela, existitzen garela, garela zerbait, eta posible dela, utopia horiek nork sinesten ez zituelarik, ardura gabetzat ikusten zirelarik hainbat planteamentu, posible direla. Orduan, nik pixka bat datuetan eta ez nuke sobera hortan egonez, ertzeak eta periferiak eta erdiguneak sortzen dira, nomada gara, herri kontrabandista gara, eta, gure erdiguneak sortzen ditugu eta aukera ematen du. Nik uste dut gutxitua izatearen konplexu hortatik, hegemoniatik kanpoko zerbait izatea aukera da dela. Eta kontrabotere batean ezitzea eta gure aurrak eta gazteak kontraboterean sortzaile izatea eta ez bakarrik bizi dautea, baizik eta eragile izateak aukera da dela. Eta nikola bizi izan dut, zen ikasle izan naiz. Eta niri euskarak, ni biologiatik tiratu nuen eta eskerrak adekadi, 18 urtetan fakultatean Frantzian euskara irakasten hasi nintzen iparraldetik joandako beste adinkide guziei, zebakarra nintzen, eta aukera mantzidan, eta euskara erakasen naiz horregatik, eragile naizelako eta euskaltzalea naizelako, eta mundu bat dagoelako. Eta mundu hori aukera bat da, baina ez da ideologikoa bakarrik da, zinez uste dut jendarte ikuspegi batetik, eta erraten da, gaztea krisian dela. Baina, kultura eta hizkuntza krisian dagoen kultura eta hizkuntza baten krisian egoteak empatiak sortzen ditu. Denakakan daude, ez da gino garran. Baikortzen du, ez? Matematikan minus, nik uste dut ala dela. Orduan, nik gehiago prestatu nuen eta horren abia alduko dut, baina nik gehiago horti tiratuko nuken, zein diren gure erronkak. Gero, puntualizatu nahi nuke, noski, gure violentzia simbolikoa, baten batek esan zuen bezala oso agerikoa da. Arren dut, murgiltzeredua arriskoan dago, jakin duzue, konstituzionala eman zuela Blanquer ministro frantsesak, hezkuntza ministro frantsesak, eta, bueno, gure erdiguneak sortzen dituzte, eta aukera da dela. Eta nik uste dut, gure erdiguneak sortzen dituzte, eta aukera da dela. Eta nik uste dut, gure erdiguneak sortzen dituzte, eta aukera da dela. Eta nik uste dut, gure erdiguneak sortzen dituzte, eta aukera da dela. Eta nik uste dut, gure erdiguneak sortzen dituzte, eta aukera da dela. Eta nik uste dut, gure erdiguneak sortzen dituzte, eta aukera da dela. Eta nik uste dut, gure erdiguneak sortzen dituzte, eta aukera da dela. Eta nik uste dut, gure erdiguneak sortzen dituzte, eta aukera da dela. Eta nik uste dut, gure erdiguneak sortzen dituzte, eta aukera da dela. Eta nik uste dut, gure erdiguneak sortzen dituzte, eta aukera da dela. Eta nik uste dut, gure erdiguneak sortzen dituzte, eta aukera da dela. Eta nik uste dut, gure erdiguneak sortzen dituzte, eta aukera da dela. Eta nik uste dut, g
Eta, konkretuki, helduen abenduaren 10ean ikasle guztiekin goaz giza eskubideen plazara Borbalera. 1000 ikaslekin goaz. Violentzia agerikoa da, guk azterketa, gure ikasleak azterketa frantsesez egin behar dituzte. Orduan, violentzia agerikoa denean, aukera bada, violentzia hori existitzen dela ikusteko. Nik uste dut idatxek gauza asko esan ditula, denak partekatzen ditut, eta hori ez gara Disneylandian bizi, eta azkenen aukera bat da. Erdigune horiek bilatu egin behar dilako, eta autu kontzienteak dira, eta hori uste dut herritar gisa, espiritu kritiko hori eta kontraboteren sortzaile izateko beharra zer da bestela hil, azkenean aukera bat da, pertsona moduan. Eta nik uste dut, nik batez ere hori aipatu nahi nuke, eta nola lantzen dugun kultura, nola saiatzen garen, eta ez dut gezurrik esan, ze lankideak hemen ditut, nik hori nahi nuke gehiago aipatu datuak baino, eta ez dakit, alkohol asko behar da datu horiek lixeritzeko, botella... Nafarroako Disneylandian, botila nola ikusten duzu, Alberto? Bai, tira. Horren hobeto. de
Bai, horre iratxek aipatu du bere hitzartzen ere, ez? Transbertsaltasunaren kontzeptua edo, euskara eta euskal kulturaren transbertsaltasuna edo erreferentziak edo hezkuntza sistema guztian txertatzea. Horren falta sumatzen duzu edo hori horrela izan dadin ze baliabide jartzen dituzue? Bai, bueno, nik esango nuke, bai behetik gora eta bai goitik bera, gauzak egiten direla, planifikatu egiten direla eta eskaintzen direla. Behetik gora asko, hor ikastetxeetan irakasleak haien artean eta kezkatuta daude gai honen gaitik, eta askotan haiek beraiek sortzen dituzte ekimentxoak ikastetxean, institutuetan eta lantzeko. Iazko eskola historia jardunaldian, gaia, hain zuzen ere, euskarazko kulturaren transmisioa izan zen, eta han esate baterako, 11 ikastetxek aurkeztu zituzten haien ekimentxoak gai horren inguruan. Beste asko kanpoan geratu ziren. Zan edot, nolabait, zuek irakasleok ere kezka hori baduzue, eta orduen sortzen dituzue, ez dakit, bingo musikatua nola egin ikastetxean. Edo Spotify zerrenda partekatuak nola sortu euskal musikariekin. Edo Loraldia festivalean parte hartuko dugu eta antzesten bat egingo dugu eta bestia, ez? Beraz, betik gora gauzak sortu egiten dituzue zuek irakasleok batzutan ez dakit, normalizazio-alkularien laguntzaz edo beste batzutan zuek zeuek kezka hori duzuelako. Eta goitik bera ere, programatxoak eta badaude gure erkidego autonomoan. Ez dakit, Nafarrokoi kopiatu diegun musikarek ikastetxean programa, edo lehenagoko idazleak ikastetxean programa, eskola iztunbila jardunaldia bera hor dago urtero antolatzen duguna eta askotan euskal kulturari eta lekua egiten diona. Zer falta da, nire uste, zer falta da? Nik uste dut falta da nadala, uste dut gainera etxerako lan hori ere iratxek aipatu digula gaur bertan, olako sistematizazio moduko bat gure kurrikulumean, gure programetan, gure gunerokoan, bai? Nik beti ipintzen dut bat, ez? Zuk matematika irakasle bati galdetzen diozunean, zure institutuan noiz ikusten da Pitagorasen teorema? Berak esango dizu. Gure institutuan ematen dugu DBH-ko bigarren mailan. Bai, unitate didaktiko honetan, edo ikaste egoera honen barruan, baina ikusi egiten da. Nik uste dut, lortu beharko genukela etorkizunean, horixe bera, adibidez, ez-dok 13 mugimenduarekin. Zuen ikastetxean, noiz ikusten da ez-dok 13? Ikusi behar da. Ez dakigun noiz, LH zein, LH laun, DBH bin, baina edo antzerkia, euskarazko antzerkia, nola daukazuek zuen institutuan antzerki gintza lanketa? Zer egiten duzuen? Noiz sortzen dute zuen ikasleek euskarazko antzeslan bat? Noiz ikusten da Aitzi Bergarmendia? Edo Itziar Ituño? Nik uste dut hori, sistematizazio hori da batez ere falta dena. Euskal literaturarekin gutxi gora bera egiten da, hori kurrikulumean zehaztuta datorrelako, ikasgai badagoelako, euskarazko hizkuntza eta literatura, baina beste adierazpen artistikoekin edo beste adierazpen kulturalekin zailagoa da. Zailagoa da, eta ulertzen du zailagoa dela bai lehen aipatu duzuenaren gaitik. Zaila da, agian zonalde batean edukin edo adierazpen batzuk edo landu behar direlako, eta beste batzuetan beste batzuk, bai. Baina nik uste dut, batez ere gure erronka nagusia horixe dela, ez? Nola sistematizatu, nola mailakatu, nola egituratu, kurrikulum komun eta adostu bat, iratzek esan duen bezala, adieraz, euskal kulturaren transmisioa, hezkuntza sistema osoan zehar finkatzeko. Berriz ere, ni kontrabando herriko onurak
errango ditut. Lehenik argitu behar dut, nik Bernat Etxepare lizeotik heldu naizela, Seaskako lizea da, imertsioan murgiltzean dagoen lizeo bakarra, lizeo esaten dugunean da DBH lau batxiler bat bi, bakarra gara, iparralde osoan, 100% da, ikasle guztiak hartuta, eta gero, eskola publiko elebidunean badaude, bere edukoak, baina 3 ordu egiten dituzte, 4 ordu astean. Eren bat kalkulatua zegoen euskaran, baina gutxitu egin da. Ordan hori pixka kokatzeko, ordan 100% bakarri gara, baina bagara. Hori alde batetik. Programari doakionez ustut argitu behar dela, ez da ezkunde, euskara ez da ofiziala, ez da ilegala, beraz, kontrabandokoa da, eta ezkunde nazionaleko programak errespetatu behar ditugu. Esan nahi du, Frantziako sisteman hizkuntzen sailkapenean, frantsesa, zentralitatea duena, eta gero dago, LV edo Langue Vivante A deitzen dutena, A hizkuntza, hori ingelesa edo gaztelera da, gure eskolan, lizeoan, gero B hizkuntza edo bigarrena, eta orduan ezkunde nazionalak konsideratzen du gurea B hizkuntza dela. Esan nahi du, ingelesa edo gaztelera, baino maila apalagokoa, bai oren dotaziotan, eta baita hizkuntz gaitasunean, eta nola ez, hizkuntzari eta kulturari doakion zentralitate horretan. Alegia. Orduan, guk zehazkan, eskizofrenian, edo ez dakit nun bizi garen, baina kontrabandoan, errandizuedan bezala, eta argiki ditugu bi ebaloketa fitxa dituzte, adibidez. Argiki esateko. Dago, frantsesez argitaratzen diegun ebaloketa fitxa, zeinetan euskara bigarren hizkuntza bezala agertzen den, eta B1 mailaren arabera ebaluatzen ditugun, eta bar, sekulako nota dituzte, eta denak oso pozik. Eta gero dago, euskaraz argitaratzen dugun ebaloketa fitxa, horrekin funtzionatzen dugu, frantsesezko ebaloketa fitxak joaten direnean deskurritzen dituzte, zeren noski euskarakoak ez dira legalak, eskoletara joaten direnean, eta orduan, gure ebaloketa fitxa horiek kontrabanduzkoa dira, eta hor, euskara lehen hizkuntza da. Frantsesarekin batera, lehen hizkuntza da. Eta noski, Hezkunde Nazionaleko programazioa euskarari doakionez, ez dugu segitzen. Eta ze programazio segitzen dugu? Hori da gure erronka. Hor dugu espazio oso bat. Eta gertatzen zaiguna, azkenean aukera bat dela. Aukera bat da, zeren galdera pila bat erantzun behar dizkiogu, eta konkretuki, orain ari gara dinamika batean sartu garaia, inflexio puntu batera iritsi garelako, zeren luzaz, eta hor bat egiten dut Iratzek aipatu dituen hainbat gauzekin, ustun lankide guztiak bere hitzak gure egiten genituela, zeren gure obsesioa izan da, gu existitzen gara, eta orduan ditugun azterketa ofizial guztiak prestatuko ditugu, eta ega gora eta egarekin goiti eta beiti, eta azkenean nun gelditzen da euskal literatura, zeren egaren prestaketak den hartzen du, eta bilakatu da gure trampa handi bat. Eta orduan ari gara esaten, sortu beharriko ditugu gure zertifikazio propioak, noski. Nik ez dakit, desobentzia zibilen beharko dugun edo ez, serioski ari gara, planteatzen, eta orduan, euskal basoaren diseinu hortan ari gara. Orduan, hori aipatu nahi nuke, ze pasatzen da, oinarrizko ezagutza nazional bat, euskal nazionala den hori, guk ezinbestean behar dugu. Zenbestenaz, zer gara? Nahi dut, gure ikasleek bigarren hizkuntza bezala ebaluatua dira, bi ebaloketa fitxa dituzte, eskizofrenia nortasun kulturalean sartua dugu. Eta ez, gu euskalduna gara, euskararen eremua hau da, Euskal Herriko mapa hau da, guk gauzak oso argi planteatu behar ditugu, eta taburi gabe. Eta noski, hor kurrikulu nazional bat ezinbestekoa dugu. Gertatzen da, Euskal kurrikulu nazionala bi kultura azkarren menpe dagola. Eta askotan idazlen kasuan eta edo referentzial
bueno, Itziarritu ezautuko dute, azkenan Frantziako programa batean atera delako, edo ikusten delako La Casa de Papel, baina bestenaz, esan nahi dut, nor da Itziarritu inoz? Esan nahi dut, Espainiako pertsonaia bat da. Esan nahi dut, nik ez dut erre egiten eta exotismoa barkatuko didazue, horren esperon bat zineten, baina esan nahi dut, beste mundu bat da. Beste mundu bat da. Eta nola egiten dugu hori lotzeko? Erronka handi badugu, eta hor kulturati lotu behar dugu. Ez hizkuntzati bakarrik, badago, errepresentazio guzi bat eraiki behar duguna eta transmititu behar duguna. Eta nolabait, transmititu zaiguna, eta bizi izan duguna. Baina serioski pentsatu behar dugu. Hori ez badugu iruditeria, herri iruditeria koherente bat gure hizkuntzarekin bat egiten duena, benetan faltsukeritan ari gara. Erran nahi dut, tapatxulozen hori zer da. Nik uste dut edo apustu argia egiten da, edo beste zerbait izango gara, baina ez esaten duguna. Hori uste dut argi dela. Orduan, alde hortatik, dena dugu eraikitzeko, eta gero, erreferentzia bai, oinarrizko kurrikulu hori daude, baina eskolaren ikuspegi herritar bat baldin badugu, eta guk behar dugu, ze ikastolak hala izan dira, herrian txertatuak izan direnak, herrian eragin dutenak, eta gure lizeoa ere hala da, hola sinistu nahi dugu, gure eskola proiektuan da euskal herritar eta euskalduna eta aldundua jendarte batean eragingo duena. Gu jendarteari begira gaude, egon behar dugu, eragin behar dugu, zenbestenaz zegongo gara, 103an beti, 122an, eta gainera iduritzen zaigu euskararen hegemoniatik kanpoko egoera batean dagoen hizkuntza batek balore batzu transmititzen ditula eta beste hegemoniatik at dauden beste errealitateak ulertzeko klabe asko ematen ditula. Eta nik uste dut kultura ere parametro horietan jarri behar dugula. Nahi dut, nire burua gutxietxia den kultura batek parte naizen einean nire burua onartzeko ikasi behar dut hegemoniatik at bizitzen eta beste kultura errealitatekin bat egiten. Orduan, kurrikuluan uste dut kulturaren ikuspegi hori ezinbestekoa dela. Guk ezin dugu kultura hegemonikoen transmisio bera egin, parametro berdinetan. Eta asmatu behar ditugu bideak. Iratxek aipatzen zituen gauza batzuk, asmatu behar ditugu. Eta gainera, hezkuntza herritar baten ikuspegitik, programa kurrikulu batek data iraungitze data du, esan nahi dut. Horre ere, nik uste dut argia izan behar dugula. Ez da programa bat 15 urterako izango. Literatura lantzen baldin baduzu, igual izango da antzerkitik eta Axutek amua egin zuen duela 2 urte, landuko du gai horretatik, eta noski baina duela 2 urte egin zuen, aurten ezin duzu hori landu. Etengabe uste dut parametro horiek ere behar ditugula. Luzatu naiz. Lasai. Bai, hor deigarria egintzait ere, nola Iratxek aipatu duen, gaztelerazko kulturatikan gehiago transmititzen dela lehengoen literaturatik, euskara eta euskal literaturatik baino, ez? Ez dakit zentzu horretan, orain Alberto zuri tokatzen zaizurako, nola ikusten duzun, transbertsalitate hori, aipatzen genuen hori, nola ikusten duzu txertatu daitekeela, edo zenbateraino txertatua zuenean.
Oso ondo, bai, oso interesgarria hiruen ekarpenak, mila esker hiruoi, denborarekin apur bat luzatu egin gara, baina hori, pasatuko. Honekin amaituko dugu, eskerrik asko hiruoi.
Bai. Mutututa nago bai, ematen duenez. Jardunaldiaren hasieran aipatu dugu gaurko goizak bi helburu nagusi zituela, batetik gazteen kulturaren transmisoren inguruko hausnarketa egitea eta bestetik Damolat unitate didaktikoa bera aurkeztea, ez? Eta, unitate didaktiko hori aurkezteko tarte hartuko dugu orain, taula gainera igo dadilen aroa, eta berarekin batera baita Amaia eta Maider, ez? Labur, aipatzeko, Naroak hobeki azalduko dugu unitate didaktikoa zertan den, baina 2017an abiatuzun ikerketa bat da, eta, agian zuzenean berari emango diogu hitza, eta naiz asko luzatuko aurkezpenetan. Egun ondan hori, Landerrek komentatu duen bezala, nik azalduko dizuet apurtzuet, jardunaldi honen arrazoia izan daiteken edo den prozesua, bai, urtetxo batzu dara matzaguna honekin, ez, 2017-tik, eta, emetik atera ditugun hainbat ondorio eta emaitza. Goizean zehar, horrein azalduko ditugunen bat kontu dagoeneko atera dira, orduan, ni saiatuko naizena da, horiek apurtzuet, igual, larregi errepikatu barik, sintetizatzen eta gure proiektu honen baitan kokatzen. Orduan, esan bezala, hasi horren Damolatigo volumena, baina, hor daukazue hasieran proiektuari jarri genion izena, ikusten duzuenez, nahiko komplikatua eta izenburu baterako igual luzeegia ere, ez? Baina, hasi ginen euskeraren eta euskal kultur sorkuntzaren transmisioa eta artikulazioa periferiako gazteen artean. Aurkezpen osoa bukatu dugu honekin. Esan duguna, ez? Honekin 2017an hasi ginen, eta lan honen abia puntua da, Mondragon Unibertsitatean Euskal Kulturgintzaren kulturgintzaren transmisioa aditulo tituluan egin nuen proiektuan da oinarria, ez? Eta urratsez urrats osatzen eta zehazten joan da Eduardo Apodakaren aholkuz, Bizkaiko Aldundiaren laguntzaz eta ISAEKaren balebide eta eskarmentuari esker. Hala ere, horra ginen, baina, nola heldu nintzen gai honetara eta nola hartu nuen gai hau proiektu egiteko, ez? Horre, txinparta sortu zuena edo izan zen ikastetxe batean izan zen pasarte bat, ez? Eta hor, irakasle batek esan zidan zelan bere ikasleek ezekiten Fermin Muguruza zein zen, ez? Eta, karo, horik horrek zerpentsa eman zidan, ez? Eta buelta asko eman ondoren, egungo gazteek euskararekiko eta euskal kulturarekiko duten harremana zeinen jakiteko gogoa piztu zitzaidan, nolan, orokorrean, ez? Lehenengo eta behin hori izan zen ideia orokorra eta horri tiratzen hasi ginen, ez? Esan bezala, Uesik antolatutako kulturgintza transmisio tituluan. Pizkatxo bat hemen igual, azalduko dizuet, ikusten duzuenez, historian ikotxo dago idatzita, baina azkenean hori bazandakoa 4 urtetan edo egin dugun bidea luzea izan da, eta pizkatxo bat, nola joan den garatzen, ez? Hasieran izango nuen txinparta hori, ideia hori, nola ailegatu den gaur arte, eta gero jarraian azalduko dugun, aurkeztuko dugun ikasun unitate horretara arte. Lehenengo eta behin esan dako hurbilpen teorikoa, eta eragin esparroa zedarritu genuen ikuspegi akademikotik, Mondragon Unibertsitatean eta Eduardo Podakaren laguntzaz. Ez dakit justo uren irten dira, baina lehen edo egon da hor, eta berak oso paper garrantzitsua jokatu dugu honetan. Horren ostean, hor hipotesi nagusia zehaztu genituen, eta lehenengo definizio bat eta oinarri bat zehaztu genuen.
alde batetik gazteei hurbilketa egin genuen, ez? Lehen aipatu dutena, gaur egungo gazteak zer diren, momentu honetako gazteak ez daukatela zerikusirik duela ez dakizen batekoekin, horren definizioa egin genuen, eta euskararen periferia kontzeptua zehaztu genuen ere. Hori guk egin genuen definizio bat, beste 11 egon daitezke, baina proiektu honetako oinarrirako erabili dugun definizioa egin genuen, gero aipatuko du zein den. Ondoren, behin ikuspegi akademiko hori izan da, eta apurra buruari buelta gehiago eman da, ondori horiek errealitatearekin alderatzeko beharra eta aukera ikusi genuen, ez? Hau da gure uste duguna, baina gazteek zer pentsatzen dute. Gazteak zelan bizi dira, gure ideia hauek bat datoz euren errealitate horrekin, eta horreuki genuen aukera, Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzaz, eta aizaekak ematen zidan markoari laguntzaz, hurbilketa hori eta aldareketa hori egiteko. Orduan, zer egin genuen? Nire herriko 3 ikastetxeetara joan ginen, azkenean, pentsatu genuen izan zen, non elkartzen dira gazteak, non dago gazte gehien eta ezberdin gehien elkartzen da, ikastetxean. Gero, lehen eduketa idatik adiez bai esaldu digutena da, ikastetxeaz gain, orain sare sozialak ere badaudela, baina, printzipioz, gure mentalidade moderno horretatik, lehen idatzek aipatu duenetik, joan gara egitura batera eta ikastetxera joan ginen, ez? Ikastetxe horietan irakasleekin elkartu ginen, gazteekin batez ere lanean egunerokoan zaudeten horiekin, eta gero DBH-ko ikasleekin ere egon ginen, eta egon ginena da euren referentziak eta aztertzen. Hor, hainbat ideia nagusi garatu genituen, eta jarraibide batzu finkatu genituen ikastetxei laguntzeko, jarraibide orokorrak. Ez ziren ikasunitatea, ziren ideia nagusi batzu gure ustez azpimarratu behar zirenak eta landu zirenak. Horren ostean, jarraitzen genuen hortik tiratzen ez, gero eta gogoi gehiagorekin, eta plantatu genuen zabaltzea historia hau. Aldundiak ere bat egin zuen ideia honekin, eta Bilbo, Getxo, Portugalete eta Barakaldora joan ginen. Horretan ere gainera ikusi genuen izan zen ikasunitatea ondo zegoela, baina tresna zehatzago behar genuela horretarako, ez? Eta orduan ikasunitatearen kontuari bueltak ematen hasi ginen, eta ikastetxei plantatu genien ia lagunduko ziguten hori garatzen. Ikasunitate horren oinarria izango zen, ez? Eta izan da gazteekin egin dugun lanketa hori. Eta hasiera baten ideia batzuekin hasi zen, eta gero pilotajen bidez garatzen joan gara, eta azken produktua, gero azalduko dutena sortu genuen, ez? Hor, bai egon ziren, aipatzekoa da, berritzegunekin ere elkartu ginela, bertan iritziak, praktikak, irakasleen denbora bat pasatu genuela, eta gero horren ostean esandakoa. Gazteekin zuzenean, Baiontin, Txurdinagan, Gabriel Arestin, Aizerrotan, eta azkena Minasen, hemen, Barakaldon, batxirroko lehenengo mailako ikasleekin ibili izan gara, eta eurekin batera landu dugu hau, ez? Esan dugu, zer uste duzu ezuek honetaz, eta lagunduko diguzue volumena igotzen, lagunduko diguzue zuen artean, eta zuen kidei hau zelan zabaldu aldi egun zehazten, eta esan behar dena da, erantzun oso ona izan dela, laguntza eske joan garela, ez gara joan esatera ez dakizereak atziko dizuegu, ez joan garena da, lagunduko diguzu honetan, eta erantzuna oso ona izan da. Ez eskorik bintzat ez dugu jaso, orduan, bikain. Eta hori da, horretik ikasunitatea egin genuen, oinarria egin genuen, gero ikastolen esku utzi duguna, eta hurek ikuspegi pedagogikotik landu eta egokitu dutena, eta bukatzeko gaurko ariketa hau, edo gaur egiten ari garen, bateratze, osatze eta lantze eta zabaltze fase hau. Hor badagoena da, eta geratu zaiguna eskegita, baina ez dugu nahi hau azken eguna izatea, eta espero dugu proiektu honek ondino jarraipen bat izatea, hori da gazteekin beraiekin beste lanketa mota bat egita plantatu genuela. Eta adibidez hori hemen hasi genuen Barakaldon Giltzarri taldekoekin. Ze gertatu zaigu, bazkenean urtea bukatu dela, eta ez digula eman astirik
lanketa behar bezala egiteko. Baina hor adibidez, Balakaldon alde batetik, gazte talde batekin elkartu ginen, ikastetxeko testuingurutik kanpo, bestetik, mehatzaldean ere, Euskaltegian, Gallartan elkartu genituen ere gazte mugimenduko hainbat kide, eta Zodupen ere, beste gazte talde batekin ere egon ginen. Eta nahi duguna da horri, buelta bat ematea eta esparru berrietan ere aritzea, ikastetxetik kanpo. Orduan hori hor dago eta gure hurrengo erronka da. Aipatzea, ez? Bueno, kezka, ja zuzenean emaitzak eta ondorioak azaltzera joango naiz. Kezka, hemen dano daukaguna da, ez diogu bueltarik emango, datuek hitz egiten dute, ez? Osea, hori, 2000 urtetik aurrera jaiotako, Bizkaian, Araban eta Gipuzkoan jaiotako gazte gehienek D ereduan ikasten dute, baina gero ez dute euskara hezkuntza hori erabiltzen. Horretaz aparte ez da gainera horretan geratzen, osea atzerantza doa erabilera, ez? Eta hori ikusten da ere hor arazo larri badagoela. Orduan, alde batetik, ezagutzea nola bizi dute euskara eta euskarazko kultura periferiako 15-18 urteko gaztek, eta nola hobetu daiteke hori. Horrekin hasteko, bai, ez dakit, bueno, orain azalduko dizuedan hau, da, atzo justo, berrian atera genuen iritzi artikulu bat proiektu honen sintesiarekin. Orduan, irakurri baduzu ez segurenik, gauza batzu ezagunak egingo zaizkizuela. Baina, bueno, nik hemen ideia nagusiak azpimarratuko ditut, eta gero, bueno, pues, garatzen joango gara. Orduan, hor aipatzen genuena zen, hirietan pilatzen direla gazte gehien, momentu honetan, eta gazte euskaldun gehien, bebai. Eta hori horrela da. Eta baina zer gertatzen da? Ba, hirietan euskara eta beraren mundua ia ikustezina dela. Horko biztan gehienek euskara de mundua bizi mundutik kanpo bizi dira. Horrek zer esan nahi du? Ba, hor, euskaldunak eta euskara, ez lehen esan duguna, ez lehen aipatu erakutsi diguta ez Barakaldon, zenbat euskal sorkuntza dagoen, gainera, euskal sorkuntza egungoa, disiplinan hitzekoa, hor dagoela, baina herritarren gehiengoa, hirietan bizi den jende gehiengoa, ez du hori ikusten, eta guztiz ikustezina da beretzako realitate hori, bai? Eta azkenean, gazteak hor bizi dira. Eta orduan, gazteentzat, euskararen mundua ezagutzen ez dutenez, arrotza da eurentzako. Egun hirietan, gainera, hori izaten duguna, ze mailatan da arrotza, edo ze mailatan dago distantzia hori, ez? Esan duguna, azkenan, gazte hauek, periferia, itxoen, bueno, hori jarraituko dut, barkatu. Hori, bai, testuingurunetan bizi dira, ez? Eta testuinguru horretan, aipatzen den bezala, itxoen, barkatu, bai, errealitate, barkatu, bai, geratu nahi zerrela, bai, nola definitzen da, nola ikusten dugun ikusgarritasun maila hori, ez? Zelan gazte batzu daude, hurbilago ikusten dutena mundu hori, eta zelan herritar batzu daude, hurbilago ikusten dutena mundu hori, eta beste batzu urrunago eta ikusi ere egiten ez dutenak, ez? Ba, guk ikusi duguna da, hori dagoela oinarrituta alde batetik ezagutzan, bai? Ez badakit hor dagoela, pues ez dut ikusten, argi dago. Bestetik, pertsepzioan, nola ikusten dugun hori, identifikazioan, bai, urrun edo hurbil, lehen aipatu duguna, referenten identifikazioan, irantza dauka? Bale, ba nirea egiten dut, barneratzen dut, ez? Eta bestetik, atxekimenduan eta parte hartzean, bai? Orduan, hori da distantzia markatzen duena. Gaztek nola bizitzen dituzten esperientzen arabera, sentituko dute eurenagoa, edo arrotzagoa euskara. Eta zer gertatzen da, ba, esperientziak bizitzeko oso baliabide gutxi dauzkatela hirietan momentu honetan. Eta orduan bastarrean geratzen dira. Guk 5 arrazoi identifikatu ditugu,
bazterrean geratzeko arrazoi horrekin lotuta. Arrazoi horiek dira, alde batetik, komunikazio gaitasunarekin lotuta. Gazte horiek komunikazio gaitasun oso apala daukate. Orduan, horrek zaildu egiten du sentimendu, pentsaera eta iritziak euskeraz azaltzeak. Kultura edukiak, erdigunetik ertzera igotzeko zareak ahula dira. Orduan, ezagutzen ez dutenez, azkenean euskararen munduaren ikuspegi oso mugatua daukate. Eta ikuspegi hori, mugatu hori lotzen dute, beren haurtzaroan jasotako erreferentziekin. Zergatik, azkenean, denboraren poderioz eta helduen mundura sartzen direnean, kanalak desagertu egiten dira, transmisio kanal asko desagertu egiten dira. Eta geratzen zaizkien erreferentziak aurrekoa dira. Orduan, ondorioz, eurentzako mundu hori da, gabonak, ez dakit, ikastetxean egiten duten euskararen eguna, olako paiasoak, txikitako abestiak, eta hoie dira. Ez dute besterik ezagutzen. Bestetik, logikoki ez, ari gaitz egiten, gazteak, ez dakizta, baina gazteak esan duguna, jendartean bizi dira. Eta jendartean, euskara baztertuta dago. Orduan, egunerokoan, ezintasuna dute ohiko bizipenak euskeraz egiteko. Eta bestetik, eta nik uste dut oso interesgarria dela lehen, adibidez, Iratzek ere esan duena ikasi eta desikastearen kontuak, eta hor desikasteko ere asko daukagu, euskararen bizimunduaren inguruan sortutako diskurtsoak eta iruditeriek ez dute laguntzen askotan. Ez daudelako egokituta oraingo beharrei. Alde batetik euskararen mundutik kanpo daudenak, topikoz betetzen dute eta aurreritziz betetzen dute euskararen mundua. Eta lotzen dute, ideia batzuekin errealak ez direnak eta gainera, karikaturizatzen dutenak euskararen mundua, ez? Eta gero bestetik, borondate honenarekin, baina lehen ere Iratzek esan duenetik, ez, desikasteko daukagun, horretatik, euskalgintzatik ere askotan duela 30 urtetako diskurtsoekin jarraitzen dugu. Eta horrekit tematzen gara, eta saiatzen gara gazteei hori sartzen, eta ez duzu lertzen, zelan ez duzu lertzen aukaro, zure bizipenekin eta zure realitateekin lotuta dagoelako, eta ez eurenarekin, ez? Orduan, horrek ere garrantzi handia dauka, eta hor ere badaukagu zer desikasi eta zer ikasi. Orduan, kontuan hartu behar duguna da, hemen aipatzen dena, ez? Azkenean, euskara hizkuntza gutxitua izan da, euskeraz bizitzeak autokonsientea eskatzen diela gazte hauei. Mugitu behar izatea, esfortzua egitea, gatazka eta tentsio egoeretan murgiltzea, eta zentrutik, urrundu ala, gero eta periferiarago joan, gazteen estres hori handitu egiten da. Eta are handiagoa da, gazteek bizi duten momentu vitala kontutan hartuta. Orduan, denoi gustatzen zaigu lasai bizitzea, denoi gustatzen zaigu tentsio egoerarik ez izatea, eta lehen, derrigorrez, euskara hirietan, euskaraz bizitzeko autu egiten duen dugun horrek, dugunok, tentsio egoera hori biziko dugu. Orduan, are zailtasun handiagoa dago kontu honekin. Sarrera honekin bukatzeko, eta emaitza eta ondorioekin bukatzeko, igual, batzutan ere ez da oso ondo ulertzen periferiaren, edo guk nola, nahi izan dugun periferiaren kontzeptua kokatu. Askotan esaten da, periferia, eskerraldea, periferia, hiriak, periferia ez dakizein auzo, ez? Izan daiteke, baina gu periferia ez dugu hainbeste lotzen maparekin. Gu periferia azkenean, eta lehen aipatu denen hildotik, Barakaldon bertan, badaude arnazguneak, badaude itoguneak, badago periferia, eta badaude zentru ezberdinak. Eta horrekin lotzen dugu guk
periferia eta distantzia horren horren araberako zentzua ematen diogu, bai? Herririk euskaldunenetan ere, lehen eduketa aipatu duten bezala, itoguneak ere badaudelako, bai? Eta badagolako jende bat, igual, euskeraz dakien arren, euskararen mundua, eta euskararen kultur mundu hori guztiz arrotza dena beretzako, eta ez duena ikusten. Bai? Eta aldiz, Barakaldon badaude sortzaileak, badago euskeraz bizi den jendea, eta badago unibertso hori ere badago. Orduan, horren arabera guk kokatzen dugu zentrua eta periferiak eta eremu guzti hori. Orduan, zer ikusten dugu, edo gure ez zer den indartu beharrekoa, hemen orain arte esan dena. Ez? Alde batetik bozgorailua jartzeko beharra. Bai? Periferian dauden horiek entzun dezaten, ezagutu dezaten, eta gero hori kontuan hartuta erabaki dezaten. Hori erabiliko duten, kontsumituko duten, euren egingo duten. Bai? Ze ikusten ez dena, bai, ez da baloratuko. Eta ez duzu gogurik izango ezagutzeko, eta ez duzu hori garatu nahi izango, bai? Euskararekin gauza bera, ez? Azkenean, hizkuntza hor dago, hizkuntzak ez badite zertarako balio, zertarako gehiago ikasi. Hizkuntza lotzen badugu bizipenekin, kulturarekin, guretzako referente diren gauzekin baliagarria bada, ez? Guretzako, bai, gehiago ikasteko gogoa izango dugu eta aurrera jarraitzeko gogoa izango dugu bide horretatik. Orduan, guk hori planteatzen dugu indartu behar dela, ez? Ezagutzea eta bozgorailua jartzea dauden horretan. Eta bestetik ere, zentru berriak eta eta zentru gehien sortzea. Lehen aipatu dena, ez? Periferiak eta zentruak, arnazgune gehien sortzea. Ze ez da nahikoa transmisioa, ez da nahikoa entzutea. Bai, bizi behar da eta gurera ekarri behar dugu. Eta gurera ekartzea lortzen badugu eta gazteak euren egitea lortzen badugu, hori izango da balioa izango duena. Seguruenik, gauza batzutan igual min emango digula. Ze guk egindako altxorra eta guk zaindutakoa eta guk landutakoa begoaren kasgora jarriko dute. Bai, euren eredu berriak sortzeko eta euren kontu berri horiek sartzeko. Baina hori da, kultura batek eta hizkuntza batek aurrera egin badu, aurreko belaunaldiak superatu dituelako, ez? Izango da. Lehen ez doka amairu aipatu du Josebak adibidez, ez? Bueno, oso importantea da, kontuan hartu behar dena transmisioan, baina hor beste belaunaldiak etorri ziren ez doka amairu ere superatu zutenak, ez? Eta eredu berriak sortu zituztenak, eta euskera hartu zutenak. Eta seguruenik hor talka sortu zuen. Baina aurrera egin zuten, bai, eta momentu honetan ere hori da lortu behar dena. Ordezkapen, edo garapen hori ematea eta euskarako ere bide hartzea. Bestelan museo batean bukatuko dugu eta oso polita izango da eta asko komentatuko dugu, baina beste barik. Orduan bukatzeko, guk egin duguna da, tresna sume bat sortu dugu laguntzeko, hemen dagoen arazoa badakigu eta fera egiturazkoa da, hemen azkenean euskerari eta euskal kulturari ematen zaioen lekuarekin guztiz lotuta dago, eta lehen aipatu dena bezala, nola ikasi, bai ala erabili, hizkuntza bat. Orduan, hori afera oso potoloa da, eta badago zer eztabaidatu eta zer hitz egin. Baina guk zer egin dugu, momentu honetan, dagoen kanal bat hartu dugu, eta kanal horri laguntzatxo bat eskaini diogu, horrein aipatu den, bide horretatik. Horren arte hezkuntza munduan zentratu gara, irakaskuntza munduan zentratu gara, arautuan. Baina nik uste dut, hemen bota ditugun kontuak eta hemen hitz egiten egon garenak, balio dutela ulertzeko eta aplikatzeko bide leku askotan, ez? Eta azkenean, euskararen transmisioarekin eta euskal kulturaren transmisioarekin den atalean lan egiten duten beste lekuetara, lekuetan aplika daiteke, esan duguna, euskaltegietan, aizialdi taldeetan, gaztetxeetan, dinot. Hemen gaur atera diren ideia guzti horiek baliagarri dira horretarako. Eta guk sortu dugun ikasunitatea eta sortu dugun tresna hori ere
printzipioz asmoa da ahalik eta erabilera zabalena izatea. Helburua ez da euskara bultzatzea, helburua euskararen mundua eta euskal kulturgintza erakustea da, behin hori ikusita, behintzat gero ikusiko dute gazteek zelako harreman egiten duten, orduan tresna horretarako da. Ekintza jartzen dugu zentruan, ez da sentiberatzetik abiatzen, baizita ekintza hori egiten dugu bizitzeko, bai? Eta gaztea protagonista izan behar dira horretan, eta hori da oinarria, bai? Orduan esan duguna, ez dugu euskara salbatuko, ez dugu diskurtso hori zabaldu nahi, noski horren arabera eta holako bizipenak eta holako esperientziak eta kultura ezagutzetik lortuko dugula, espero dugu, erabilera handitzea, gogoa handitzea eta hori horre egotea, baina hori ez da helburua. Helburua ekintza egitea da, eta ekintza horrekin euren munduak, bizi munduak sortzea, euren referentziak barneratzea eta gaztea protagonista izatea. Eta horretak ere gazteak ezagutu behar dira eta gaztei hitz eman behar zaie eta lagundu behar zaie, baina hortik abiatuta, bale? Orduan beste barik, hori da purtsu bet, hasieran nahaztu gara purtsu bet, baina, bueno, uste dut azken ideia azaldu dugula eta hor kokatuko dugu pizkat, tresna, sortu dugun tresna. Orduan, bueno, guk teorizatu dugu, pelikula guzti hau, baina gero eurek eraman dute, lurreratu dute plantamendu. Orduan, Amaia eta Maider, azalduko digute hemen, Maiderrek azalduko digute zer den. Sortu dugun tresna hori. Eguerdion denoi, bai? Euskara eta euskal kultura erdigunean duen ekosistema koherente bat elikatzen jarraitzeko eragileak aktibatzea dugu helburu. Horretarako sinergiak baliatu eta elkarlanean oinarritutako proposamena dugu eskuartean, da molat. Proposamenean, Naroak aipatu duen moduan, eskola eta izia eta eskola nolabait uztartu eta bakoitzaren oinarriak azpimarratu eta balioa aitortzen zaie. Bateri, kurrikulumean jasotzen dituen kompetentzien garapenerako duen ekarpen ordezka ezinagaitik eta besteari euskararen ezagutzan aurreratzeko eta erabilera aktibatzeko duen egokitasunagaitik. Ikasunitatean, eta Naroak azaldu du, fokoa euskal kulturan jarri da. Eta honen bidez, euskarazko kultura edukia jaso eta bizitzeko tresnak sortzeko laguntza eskaini nahi da. Gazteak erdigunean jarri ditugu, euren ezagutzak eta nahiak kontuan hartuta. Euskal munduaren parte egin behar ditugu, argi dago, gazteak. Errealitatetik abiatuta, baina euren errealitatetik. Eta eraikitze prozesu bat martxan jarri. Beraz, gazteak prozesuaren agente bilakatu ditugu. Euren kultura ulertzeko modutik abiatuz. Euskal kulturarekiko konexio kanalak irekiko zaizkie. Euren pentsaera eta bizipenetatik hizkuntza eta kultura berrinterpretatzeko eta artikulatzeko. Eraikitze prozesu honek 4 une nagusi ditu. Lehenengoan, gazteen errealitatea jasoko da. Bigarrenean, aurre iritziak maigaineratu eta dantzan jarriko dira. Eta hirugarrenean, euskarazko kultur sorkuntza ezagutzeko kanalak zabalduko dira. Laugarrenean, azkenengoan, euskarazko kulturaren transmisio eta artikulazioarekin lotutako erronka antolatu eta garatuko da. 4 gune, baina guk behin eta berriro errepikatzen dugu 4+1 saio direla. Eta gero azalduko dugu zergaitik 4+1 saio. Eta prozesua garatzeko testu inguruaren eta aukeren arabera moldatu ahal izango da. Proposamena da, eta hau azpimarratu nahiko nuke. Ohi den bezala, proposamena da aurkezten duguna, beraz, proposamena egokitu, murriztu, zabaldu, zirrikutu guztiak aprobetxatu behar ditugu, aurrean ditugun taldearen arabera. Etekinik
handiena ateratzeko, ahalik eta proposatutako erronkak aberatzenak izan daitezen. Printzipioz, 12-18 urte bitarteko gazteentzako ikasunitatea da. Eta iraupenari dagokionez, 2-3 hilabete inguruko izatea aurre ikusten da. Saio batetik bestera, 2 aste ustea komeni da, eta saioek 2 orduko iraupena. Ikusiko duzue, ikasunitate horretan saio guztien helburuak, azalpenak eta iraupena ere zehaztuta daude. Estimazio bat, noski. Bide horriaren helburuak argi izanik, errastailearen edo bideratzailearen figura azpimarratu behar dugu. Lehen aipatu dugun eraikitze prozesu horretan, bideratzailea, bidelaguna izan behar da, iritzi trukak eta bultzatzen duena, erabakiak adostasunez beti ere hartzera animatzen duena, eta horien arabera egokitzapenak edota erabaki berriak hartzen dituena. Beraz, ez dauka lan makala errastaileak, Ikasunitatea, esan dugunez, 4 saiotan burutzea proposatzen da. Ia lortzen dugun aurrera. Baina, hau, hor ikusten dugu. 4 saio horiek, 5 saio, horrela aurkezten zaizkie ikaslei, gazteei. Maidar, saio bakoitzean zer egingo dugun? Guk nahi izan dioguna da proiektu honi, ikasunitate honi pixkat koherentzia baten eman, ez? Koherentzia hori pixkat, koherentzia emateko pixkat ari narratibo bati jarraitu diogu, ez? Bukaeran sortuko duten ekintza komunikatibo horretarako, hainbat konpetentzia garatu behar dituztenez, ibilbidean zehar, saioka antolatu ditugu, lehenengo ezagutzak eskuratu, eta gero horiek praktikan jarri, eta gero horiek eraikitzen joateko. Orduan, lehenengo saioan, Amaiak esan duen bezala, saio bakoitzean antolatuta daukagu, badaukagu saioaren eta baita saio bakoitzan egingo ditugun dinamikatxon edo ariketa horien helburua zein den, azalpena zein den, azalpena ematen dugu, pixkat nola, ibilbidea nola joan beharko luken, hau ere proposamena, eta denboralizazioa ere bai. Orduan, lehenengo saioa hasiko ginateke, lehen esan dugu ez, gazte hauek motibatu egin behar dira. Motivaziotik egiten dugulako, ez gazteek bakarrik, denok ere egiten ditugulako gauza guztiak, ekintza guztiak, ez? Orduan, motivaziotik hasita nahi duguna da jakin edo beraien aurre ezagutzak aktibatu. Eta jakin nahi dugu, zer den gustatzen zaiena? Euskal kulturatik edo euskarazko kulturatik zer dakiten, zer gustatzen zaien, zer ez, zer kendu, zer hartu, zer... Eta orduan, lehenengo saio honetan horretan arituko gara. Beraien gustua jaso, eta horren arabera, moldatu daitezkelako, edo ekingo diogulako ibilbidean 2. saioari, eta hortik ekingo diogulako, ezta? Horretarako, antolatu ditugu, edo prestatu ditugu saioetan ekintzak egiteko era ezberdinak, ez? Batetik, era analogikoa, beti bezala, eta gero, teknologiak eskaintzen dizkigun bideak hartuta, kasu honetan, adibidez, nor da nor, jarri dizkiegu kulturazko referente batzuk, eta nor da nor jolas interaktibo bat jarri diegu, pixkat beraiek jolas dezaten, eta ikus dezagun guke eta beraiek ere zer dendakitan, zer gustatzen zaien, nor ezagutzen duten, eta norrez. 2. saiora pasatzen gara, lehenengo saioaren bukaeran eskatuko diegu, beraien gustokoa den euskarazko referente bat ekartzeko pentsatuta, izan sortzaile, izan idazle, izan abesti, izan musika talde, izan antzerki, izan serie, izan dena delakoa. Eta 2. saioan egingo dutena da aurkeztu. Ibilbide honetan guztian, oso garrantzitsua iruditzen zaigu, elkarlanean aritzea. Orduan, proposatu ditugun ariketetan eta dinamiketan, proposamen batzuk egiten ditugu binakako ariketak, talde txikietakoak, gero talde handira ekarri,
Ikusten dugulako elkarrekin bizitzen ikasteko kompetentzia elkarrekin bizitzen egin behar dugulako, ez? Eta hor, talde lanetan elkarren handiketa asko eman eta asko jasotzen dutelako gazteek. Bigarren saio horretan, erakutsiko diogu baita, erakutsiko diogu, ez maigaineratuko diegu, guk ezer gutxi erakutsiko diogulako gaur egungo gazteei, eta batez ere oraingoan nahi dugulako beraien gandik jaso. Baina bai jarriko dizkigula maigainean euskal referente batzuk, eta maigaineratuko dugulako euskarazko kulturak eta euskarazko munduak baduela mundu honetan beste edozein kulturak eta beste edozein hizkuntzak duen bere tokia. Eta horretarako baditugu ariketa batzuk prestatu ditugu, beraien hausnarketatik abiatuta euskara nolakoa den deskribatu dezaten. Proposatzen dizkiegu pertsonaia bat sortu behar dute, eta pertsonaia hori sortzeko, baliabide, izan plastilina, izan papiroflexia, izan nahi dutena, ez? Eta erakutsiko diogu baita ere euskarak balio duela barre egiteko. Euskaraz denetarik egin daitekela, ez? Bizi, sentitu, hausnartu, pentsatu, eta barre egin. Lehen esan dugun bezala, gazte hauek euskara lotzen dute, eta beraiek horrela esan dutelako, ikerketa horretan, lotzen dute euskara ikastetxearekin eta azterketekin. Eta orduan beraien euskerazko bizipen hori ikastetxearen barruan geratzen da, eta nahiko negatibo bezala gainera. Orduan, erakusten diogu, badira horre askotan WhatsAppetara eta iristen zaizkigun barre egiteko alfen olako bideoak, eta alako gauza txorakeria batzuk, baina oso politak direnak, benetan erakusten dutenak euskarak zertarako barre egiteko eta beste gauza askotarako eta sentitzeko ere balio duena, ez? Bigarren saiotik, hor bai, egin atzera, hor bai erakusten digu pixkat, kalbeten hizkuntzen osotasuna, interneteko datu batzuk, ez? Gabonak datozela eta interneten euskarak zelako presentzia duen, euskarazko, kulturazko bideo batzuk ere zenbat ikustaldi dituzten, eta pixkator harritzen dira esaten dute, kontxo, bagaran hor, gu ere, ez? Eta hortik doa. Saio bakoitzaren bukaeran jarri ditugu erabiltzen diren euskarri guztiak, bai? Saio euskarriak. Eta gero, hirugarren saioan, egin behar dituzte bi ekintza prestatu behar dituzte. Hauek ere, talde lanean egingo dituzte, eta beraien gustuetatik eta beraien nahietatik abiatuta eta bukatuta. Ondorio ere, beraiena izango delako. Hemen egin behar dutena da musika zerrenda bat, ez dizuet esan, baina azken ekintza komunikatibo hori izango den, hasieran aurkeztuko diegunez, esango diegunez, zein izango den, ibilbide honetan guztian jasoko duten, eta maigaineratuko dugun, eta beraiek proposatuko dituzten euskarazko gauza guztiak, azken ekintza komunikatibo horretan baliatzeko izango dira. Eta hemen hasiko dira pixka bat horretan, ez? Lehenengo bi saioetan pixkat aktibatu ditugu, aurre ezagutzak eta referente batzuk sartu ditugu, eta hirugarren saio honetan egingo dutena da musika zerrenda bat, playlist moduko bat, edo playlist bat, eta gero sare sozial bat sortuko dute. Hau dena zertarako nahi dugu. Azken ekintza komunikatibo horretan, kulturgoiz bat proposatzen zaie, baina kulturgoiza proposamen bat da, ze tokian tokiko beraiek proposatuko dute, zer egin nahiko duten. Kulturgoiza ditu dugu, baina izan daiteke kulturari eskainitako beste edozein gauza, bai. Horretarako, azken saio hori girotzeko eta baita ere beraiek erreferentziazko eta gustoko dituzten euskal abestiak, taldeak, estiloak, horiek denen artean aterako dituzte, eta lehenengo talde txikietan eta gero talde handian egingo dute zerrenda bat.
eta sortuko dute playlist hori, eta emango diote zabalkundea ere bai. Ariketa beraien ikastetxean, eta proiektu honetan parte hartu ez duten ikasleen gana ere, iriz dadin. Eta batez ere, kultur goiz hori girotzeko balioko duen beraien gustoko musika izango delako. Bale, sare sozialak, lehen esan dugu, ezain jendek aipatu du, zelako garrantzia duten sare sozialek gaur egungo gazteen bizitzetan. Eta, horregatik pentsatu da, bai playlista eta bai sare sozial kontu batek balioko duela beraiek egiten ari diren horri zabalkundea emateko eta biztaratzeko, ez? Batez ere, hemendik periferiatik, eta erdigunera, eta erdigunetik eta periferiara nahi badugu baita ere. Laugarren saioan, planifikatu egin beharko dute, ez? Kultur goiza, orain badaukagu musika zerrenda bat, badaukagu sare sozial bat, eta azken ekintza komunikatibo hori kultur goiza izango dena prestatzeko denbora eman behar diegu antolatzen. Orduan, hemen proposatzen ditugu, hiru taldeetan banatzen ditugu, eta pixkat kultur goiz horretan zer egin nahi duten galdetzen zaie. Kultur goiz horretan, eta egin dugun ibilbidetik etorreta, dena musikarekin lotuta izango da. Baina, tokian tokiko esango digute gazteek, izan daiteke musika, izan daiteke antzerkia, izan daiteke DJ aurkezpen edo lehiaketa bat, izan daiteke hori nola esatu dute bereiek gallos, hori pixkate ez, bertso hortatik, izan daiteke rap, izan daiteke, nahi dutena. Baina hori guztia egiteko, ondo antolatu behar da kultur goiza. Eta orduan, eskaini behar zaie denbora hori antolatzeko, eta gure proposamena da, talde batek prestatzea nork parte hartuko duen eta zer oholtzaratu nahi duen, agian denek ez dute oholtzaratu nahi, baina batzuk teknikari izan nahi dute, eta orduan, nortzuk parte hartuko duten zertan eta zer egingo duten, gure gazteek instrumentua jotzen dituzte, dantzan egiten dute, dantza, ez euskal dantza, beste erago dantza erapilo bat egiten dituzte, gimnasiak egiten dituzte, eta horietatik gauza asko oholtzaratu daitezke. Orduan, batzuk antolatuko dute nork zer egingo duen, beste batzuk arduratuko dira alderdi teknikoaz, kultur goiz bat antolatzeko alderdi teknikoa beharko dute horrelako zerbait, ez? Eta hori dena ikastetxean antolatzeko, baimenak eskatu behar dira dela erreztailearekin, dela zuzendaritzarekin, dela idazkaritzakoekin, dela mantenukoarekin, pixkat dena antolatu behar dute, beste talde bat horrekin arduratuko da, eta hirugarren taldeak hartuko du sare sozialen ardura, eta egun horretan egingo den kultur goiz horren zabalkundeaz. Eta, horrela hiru taldetan landuko dute, gero talde handira ekarriko dute, erabakiko dute, perfilatuko dute, zer behar duten, nork zer egingo duen, zer behar den hori aurrera ateratzeko, eta nola egingo den horren zabalkundea. Eta zabalkundearekin batera, gogorarazi behar zaie gazteei, ikasle guztiek ez dutela, pixkat, esango dut, sare sozialetan, denek ez dutela aukera ateratzeko, eta norberaren, ateratzen orain, babes, legea. Bai, danak kontutan hartu behar ditugula, ez da? Hori da. Eta taldean egindako proiektuak, taldean erabakiak ere hartu behar dira, ateratzeko edo ez ateratzeko. Hori da, bizkat, baimenak eskatu behar dizkiegula, parte hartzailei eta gero sare sozialetan zabalduko badugu, bai, beraien aktuazioa edo beraien irudia edo dena delako, ez? Eta, behin dena eginda, bukatu da, pixkat beraien lana, eta hemen esaten dugu, guk horregaitik esaten dugu, 4-5 direla. 4-5 bat, 5, bosgarrena iristear dagoelako, eta bosgarrena izango delako antolatu duten kultur goiz horren
burutzea, ez? Eta, bueno, hor ja, artistak holtzara eta helburua ondo pasatzea, disfrutatzea, sortu dutenari zabalkundea ematea, gonbidatzea beraien ikastetxeko beraien nahi dutena, eta azkenean euskarazko kulturatik jaso duten hori praktikan jarri eta ondo pasatzea, ez? Hola bukatuko litzateke pixkat ari narratibo hori. Ikusten dozuenez, ikasunitate honek marko bat jartzen du, baina barriro azpimarratu behar dugula, marko horretan, gero bakoitzak bere taldearen arabera, bere herriaren arabera, tokian tokiko egoera aztertu, eta hori moldatu egin beharko leuke. Eta horretan ikuste dut daukala indargunea, moldaketa horietan. Espero dugu baliagarria izatea eta ibilbide oparoa izatea, da molat. Ez dugu esan, baina, bueno, damolat berez zabala izango da, hau da, aekaren webgunean deskargatzeko aukera izango dugu, komentatu duten bezala dinamikoa ere bada, orduan, bueno, hau daukagu, baina asmoa da, elikatzen joatea eta hori indartzen joatea, eta, bueno, espero dugu zuentzako bebai, bueno, olako euskarritxo batzu sortu ditugu, eta orduan ia gero banatzeko aukera dagoen, bestela egin jarriko ditugu bitartekoak zuei helarazteko. Baina, bueno, hori beste barik. Bueno, zer izango zen jardunaldi bat atzerapenei gabe, ez? Hori, atzerapenarekin gabiltza, berez dagoeneko atsedenaletik itzulita egon barra geneukan, baina, bueno, biztan da ez dela horrela. Orlo ordeneko epea tartea hartuko dugu, kafea hartzeko eta aipatu dizuete sarreran, pitzatzen dute zuek hartuko zenutela eta zuen apunte hartu edo, Niu Larrau hor goran dagoen taberna horretan, enkargatu daukagu kafeak, ebakiak, norberak eskatu duena. Orlo ordeneko atsedenaldia izango da, eta orduan 12 eta 20etan hasiko gara bueltan berriz. Así que, segi hausnartzera.
Vale. Vale. Eberkatu. Vale. Eskerrik asko. Lander, tokia hartuko dugu edo... Bai, nik okupatu tronoa, baina... Bai, zuia persona... Vale. Yo tengo que hacer algo, tengo que darle algún botón. Ni tocar, ¿vale? Vale. Voy a por la botella de agua. Que te quede bien así. Bai, ez. Guri entzute zaigu? Ez. Aktibatu mar ez da entzuten, Ez dakit, baina ni ara junda, imaginatzen dut aktibatuko digula, ez? Bai, kaixo. Ui. Altuegi. Bai, oren bai? Tira, atxedeneko tartea pasata, goizeko bigarren zatiari ekingo diogu. Goizeko lehen zatian, lehenengo marko teorikoa jarri dugu eta aurkeztu dugu baita ere Damolat unitate didaktikoa eta Damolaten unitate didaktikoaren oinarrian dagoen ikerketa. Eta orain, ahotsa eman nahi diegu gazteei eta gazteekin lan egiten duten eragilei ere, ez? Horretarako, gazteen artean euskarazko kultura transmititzeko lan egiten duten 4 proiektu ezagutuko ditugu ondoren, eta arlo horretan, zailtasunak egon daitezkeen arren ere, egitasmo ugari badaude, azken finean gazteen artean euskarazko kultura transmititzeko lan egiten duten hainbat ekimen badaude. Eta horietako 4 adibide ekarri ditugu gaur gure jardunaldira. Taula gainean dauzkagu gurekin Jon Eritz, Eusliderrak proiektuko kidea, Izaro Arruti, Euskara Abenturakoa, Mikel Ibarguren albumak ikastetxeetan egitasmoa aurkeztera etorriko da, eta azkenik Uxue Ruiz de Arkaute, Oianeder Euskararen etxearen garatu proiektua besapean duela. Bakoitzari 5 minutu emango dizkiogu, ondoren euren proiektuak aurkezteko eta beren ondik norakoak azaltzeko. Así que, Jon, etorri zu zero irri lehenengo. Mi esker. Ia, egunon eta mi eskera aurkezpenagatik, Lander, faltaxean zaizu esatea periferiakoa naizela, bai? Bueno, mehatzaldekoa, hain zuzen ere. Txantxak aparte, Eusliderrak dida baten aurkeztuko dizuet, bai? Eta horretarako proiektuak berak dituen helburu nagusiak, ez? Ikusi beharko genituzke lehenik eta behin. Batetik, hizkuntzaren garrantziari buruzko hausnarketa bat egitea bilatzen dugu gazteekin, jarrerak lantzeko, hizkuntzak orokorrean hartuta eta zehazki euskararekiko jarrerak lantzeko. Horretaz gain, hizkuntza lidergoa eta talde lana indartzea ere badira helburu, elkarlanean aritzen dira gazteak eta eredugarritasun hori edo horri garrantzi handia ematen diogu. Da hirugarren da azken helburua eraldaketa bat sustatzea da, ez? Portaera berriak sortzea gazteengan. Portaera berriak hizkuntzekiko beti ere. Eta gazteez ari naiz, baina zehazki 3. debeatzeko gazteez ari naiz, bai? Nola bilatzen ditugu helburu horiek? Bueno, metodologia 2 ziklotan banatzen dugu. Lehenengo zikloa ikasturte bat, eta bigarren zikloa hurrengo ikasturtea, bai? Ziklo bietan, 3 fase
topatuko ditugu, bai, errepikatu egingo direnak. Lehenengo fasea girotze kanpaina bat izango da, zeinetan ikasleek eta proiektuek topo egingo duten lehenengo aldiz. Horretarako moskeo kanpaina bat egingo dugu eta beste hainbat teknika erabiliko ditugu, ez? Bigarren fasean motivazio 3 saio izango ditugu eta horietan aldaketa sustatzen hasi egingo gara. Ze aldaketa, zertara motibatuko ditugu ikasleak? 3. fasera jauzi egitera, ekintza sozialera. Eta hau da, nolabait Eusliderrak proiektuaren funtsa edo muina, bertan ikasleak voluntarioki aurrera urratsa egitea erabakitzen duten ikasleak proiektu bat burutuko dute, bat edo gehiago, talde txikitan, euren nahiak kontuan hartuta, euren keskak eta euskara ardatz dutela. Ikasle horiek izango dira gure Eusliderrak. Eta bigarren ziklo bat egingo dugu hurrengo ikasturtean hori indartzeko. Bereizgarritasun bakarra izango da, aurreko ikasturtean Eusliderrak izan diren ikasle horiek emango dizkietela formazio saioak 3. DBH-ko ikaslei. Lehenengo zikloan guk dinamizatzaileok ematen ditugu formazio horiek, bigarren zikloan ikasleek beraiek, Eusliderrek beraiek. Eta hor, erreferentzialtasun, eredugarritasun hori indartu egiten da. Ahalduntze hori gertatzen da ikaslean artean. Hori, gutxi asko Eusliderrak proiektuaren metodologia. Aipatu ditut helburu batzuk hasieran, lidergo eta talde izaera hor nabarmendu ditugu, baina hori ez gain, bestelako balio erantzi batzuk ere baditu proiektuak, empatia, koherentzia, errespetua, aniztasunarekikoa, aurre iritziak apurtzea, horiek guztiak motivazio saioetan landu egiten dira. Zertarako, ekintza sozialean islatu nahi izateko. Hori da helburua. Horretan, ekintza sozialean balio hauek guztiak islatzea. Euskararekin loturik beti ere. Aipatu dut, ekintza soziala da Eusliderrak proiektuaren muina, baina hori ez gain bestelako erraminta batzuk ditugu eraginan neurtzeko. Eta datuok erakusten digute euskararen erabilerak eta atxikimenduak gora egiten duela Eusliderrak proiektua gauzatzen dugunean, eta iritziak aldatzeko gaitasuna daukala, gazteen iritziak aldatzeko hain zuzen ere. Aurre iritziak apurtzen edo apurtzeari garrantzi handia ematen diogu eta hori lortu egiten dugu. Gainera, aurrikus daitekena, baino implikazio handiago hartzen dute ikasleek, eta askotan harritu egiten gara zenbaterainoko voluntarioak dauden, ustez baino askoz gehiago agertzen direlako. Da, azkeneko irakaspena edo, gazteak eurak protagonista izatean, edo izateak, arrakastari dakarkion bermea. Argi eta garbi ikusten dugu Eusliderraken, eurek protagonista baldin badira, euren nahiak, euren keskak jorratzen badituzte proiektu praktikoen bitartez eta gozagarrien bitartez, azken baten horrek arrakasta dakarrela, ez? Eta horren lekuko gaur egungo proiektuaren egoera. Etengabeko zabaltze eta berrikuntza batean gabiltz, eta, barkatu, zabaltze hori hainbat norabidetan ematen ari gara, batetik testuinguru soziolinguistikoaren arabera egokituz proiektua, herrian herri eta ikastetxez ikastetxe, baina baita zabalkuntze prozesu etengabean, ez? Ikasturte honetan 40 ikastetxetan ari gara, baina urtez urte aurrera doan kontua da, gero eta gehiago ari dira Eusliderrak programan parte hartzen, eta horrek erakusten digun nolabait ere eraginkortasun hori, ez? Eta bestelako esparruetara ere zabaltzen ari gara proiektua, izan enpresetara, izan kirolera, eta kirolaren barruan hainbat kiroletara. Hau da, gutxi asko, ez dakit denbora zelan kudeatu dudan, gutxi asko Eusliderrak dena, askoz gehiago ere bada, baina beste egun batean izango da. Eskerrik asko. Izaro etorri nahi duzunen. Joniri ahaztu egin zaio esatea, Euskara, Eusliderrak proiektua haizea ekarena dela. Ez. Radio.
Bale, bueno, azteko eskerrik asko igo volumena jardunaldiei Euskara Abentura gonbidatzeagatik. Agian esango ditutean gauza asko ja esan dira, hori positiboa da, ematen du denok bide berdinean goazela. Orduan, labur-labur, Euskara Abentura. Zertarako da, besteak beste Euskararen aldeko hizkuntza mudantzak sustatzeko, gazte euskaldunen sare berri bat sortzeko, ondasun natural, historiko zein kulturala transmititzeko ezagutzak, eta Euslideren programarekin esan duten bezala, eta behin eta berriz errepikatzen goazen bezala, balore batzuekin ere dijoa, balore batzuk transmititu nahi ditu Euskara Abenturak, besteak beste, genero berdintasuna, turismo jasangarria edo bizikidetza. Ulertzen dugulako, korronte hegemoniko horretatik kanpo dijoan hizkuntza bat sustatu nahi badegu, korronte hegemoniko horretatik kanpo doazen balore batzuekin joango dela. Zertan datza, Euskal Herriko 7 probintziak zeharkatzen dituen oinezko espedizioa da, hilabete irauten du, uztailean izaten da pandemia egoera ez denean, eta Donen Jakue bide ezberdina jarraitzen ditugu, eta bidean UNESCO gizateriaren ondare izendatutako guneak bisitatzen saiatzen gera. Guztira, 150 pertsonak hartzen dute parte, horien artean 120 gazte, eta 30 urdin deitzen diegu. Urdinak dira, kamiseta urdina daramatelako, eta horien artean daude besteak beste medikuak, erizainak, kazetariak, gidariak, material arduradunak, eta bar, eta aurten lehenengo aldiz, hizkuntza arduraduna edo ikerlaria. Eta kasu honetan, ni izango nintzake. Espedizioko egun arrunt batean, goizean 20 kilometro inguruko etapak egiten ditugu oinez, eta arratsaldean gonbidatuak izaten ditugu. Gonbidatu horiek dira, guk kontxiriatzen dituguna gazteentzat gaur egun Euskal Herrian erreferenteak izan daitezkenak. Izan daitezke musikariak, kirolariak, soziolinguistak, eta bar. Eta lo egiten dugu ikastetxe edo frontoietan. Balio proposamena, Euskal Abenturak ahalik eta gazte anitzenak bildu nahi ditu, horregatik, aurten lehenengo aldiz lortu dugu 7 probintzietako gazteak elkartzea, batzuetan 8 probintziare izaten gara, diasporako gazte batzuk etorri izan direlako, Washingtonetik eta Patagoniatik, eta urten adibidez, iparraldeko 22 gazte izan ditugu. Aniztasuna ere errealitate sozioekonomiko ezberdinetako gaztea biltzen saiatzen gara, eta horretarako saiakera egiteko, Euskara Abentura gazteentzat doaineko jarduera izaten da. Euskara Abenturaren balio erantzi garrantzitsuetakoa da, izaera nomada. Esan bezala oinezkoa da, hilabete izaten da, eta honi esker gazteek Euskal Herriko aniztasun geografiko eta soziolinguistikoa aurrez aurre ezagutzen dute. Aniztasun horretan bustitzen dira, eta lehen Iratzek aipatutako paisaia kultura horretan ere bustitzeko aukera daukate. Eta beste balio proposamen bat ikerketa. Aurten lehenengo aldiz ikerketa soziolinguistiko bat jarri dugu martxan espedizioaren inguruan, eta erdigunea jarri nahi izan dugu eta gazteei rol aktiboa eman diegu ikerketa horretan. Emaitzak, nagian aurrerago sakontzeko tarte izango dugu, baina batzuk aipatzearren, ikerketako emaitza batzuk izan dira, Fernando Ramallok hizkuntza mudantzak edo kulturaren transmisioa eman dadin, beharrezkoak ikusten dituen lehen mailako eta bigarren mailako baldintzak ikusi dugu beharrezkoak direla, babesguneak, besteak beste Jonemiren Hernandez eta Jaime Altuna garatzen ari diren babesguneen edo gune linguistikoki zainduen kontzeptuare oso baliagarria zaigu, ulertzeko ze baldintza eskaini behar dizkiegun gaztei transmisioa eta hizkuntza mudantza emateko. Gazteak erdigunean jartzea oso garrantzitsua dela, jakin nahi badegu gazten inguruko fenomeno bat ulertu nahi badegu, gaztei ahots eman behar diegu, eta zentzortan Euskara Abenturak ikerketan rol aktiboa ematen die, eta sustapenean, prentxaurrekoetan, edo saiatzen gera, pixkat errelebo hori edo gaztei ematen, partaidei ematen.
Eta gero prozesua. Importantea ulertzea kultura transmisioa edo hizkuntza mudantzak prozesuak direla, ez dira egun batetik bestera ematen, eta maila ezberdinetan ematen direla. Gazteek abia puntu eta helburu ezberdinekin amaitzen dutelako. Zein unetan dago Euskara Abentura, uste dugu orduan eta ezagunagoa egiten ari den ekimen bat dela, ikusi dugu moldagarria dela, lehen urteko edo oraindik daukagun osasun egoera ezoiko honetara moldatu ginen, aurreko urtean, espedizioa egintzen, ikerketa ere indarra hartzen ari da, eta ikerketari esker Euskal Abenturaren ahulgune edo indarguneak identifikatzen goaz, eta ekimen bezala hobetzen. Eta elkarlana, gaur hemen gauden bezala, saiatzen ari gerako, gai euskara eta gazteak lantzen dituzten formazio eta ekimenetan parte hartzen eta hor egoten, presente egoten. Eta listo, eskerrik asko. Mikel bera etorria dira. Bueno, eguerdion. Mikel naiz, esan duen bezala, formula horretagiatik nator, parentesia tinguet azteko, eta gero ja hasiko da, eta segituan azalduko etela esperoet. Formula horretagia da, oain dela 2 urte sortu zen antzerki konpainia bat, 3 gazteko osatua. Eta albumak ikastetxetan, hau da, gaur ekimen honta deitu gaituzten proposamenan aria izan da, guk antzerki konpainia barru hortan daukagun proiektu espezifiko bat. Hasiko naiz, zertako da? Gazterian, gaur egungo gazterian, etiketa eta aurreiritziak mahai gainean jarri nahi dugu. Dagokien belaunaldiaz hausnartu nahi da, hau bada gure helburu handietako bat ez, gure belaunaldiei buruz hausnartzea, zer gehan, ze aldaketa eman dian, ze gatazka dauden, eta hemen identifikatzea, eskola askotan, esparru askotan, tokatu zaigu ez dakigula edo ez dakaula informazio asko gure belaunaldiei buruz. Eta nahiko importantea, ze asko esate horrek guregatik. Importantea baita ere aipatzea, gizarteak edo sozialki sartze zaizkigun presio zapalkuntza edo amets sozialei buruz hitz egitea, guk identifikatu genulako gure generazioa behintzat ez, milenialismoan bizigan gaztei saldu digutela olako gezurra handi bat, saldu digutela, izango gara eukiko genituela bizitzako baldintza duin guztiak, ez, unibertsitateko karrera batin, etxe bat erosi, familia bat erosi, hipoteka bat ordaindu 40 urterako, eta ze pasatzea hori dena gezur badanean, ez. Importantea hortaz hitz egitea ere. Eta baita ere, helburutako bada parte hartze plural batekin diagnosi bat osatzea. Zertan datza? Diagnosiakin jarraituta autopsia bat egitean datza. Oain arte oso gutxitan inden bezala, behintzat ohartzea ze gatazka dituzten gure belaunaldia, ze gatazka ditun gure belaunaldiak, eta beraia ematen informazio bat, beraien belaunaldiaz hitz egiteko. Guk beti esateu, belaunaldi galdu baten inguruan aian hizketan ala ez. Eta hortarako oso importantea da, kanpotik zer esatean gutaz, guk zer espero den gutaz, eta ze presio esartzizkigun lehen esan bezala gizarteak, ez? Gero, aipatu berrekoa eta oso funtsezkoa dana, gaur egungo gizartei buruz hitz egiten nahi ganean, edo gaur egungo gaztei buruz hitz egiten nahi ganean, teknologiak zenbateainoko onurak eta zenbateainoko minak ezarri ditzazken, ez? Gai honen inguruan hausnarketa luze bat proposatze dugu, eta baita ere metodologia bat nahiko zehatzain dakau, esploratzeko norainoko arrangurak sortu ditzazken. Bestalde, gure metodologian lanketako bat, hasieran bai da postiten bilduma bat osatzea, album bat osatzea, eta bertan bai
guri buruz esateian, edo gaztei buruz esateian, ni gaztea naiz, baina pixka gazteagokoekin ite du lanketa hau, aurre iritzi, etiketa, gezur, itxaropen eta hitz handi hauek zertan datzan, olako dokumentazio fase bat egitean datza pixkat. Balio proposamena, hau kostau zitzaiten, egia esan da, pentsatzea, baina, batez ere gaur egun ez da hon eta hain importantea dan, gaztek euren buruaz hausnartuta hitzaiteko erremintak jartu barkatu, erramientak ematea, eta hortako oso importantea da, gazteok behintzat bai sortzeko eta gure zoru komunak eraikitzeko olako babesguneak sortzea. Hau da, ematea espazioak nun aldan guri buruz hitzen, aldan guri buruz hausnartu eta alden guk geuk sortu inork goitik ezer esan gabe. Importantea baita ere analizatzea gaur egun pilpilan dauden gaiak Euskal Herrian, bai euskara, feminismoak eta gazteria bea zertan identifikatzean hausnartzea eta balio hoiek zenbateainoko indarra daukaten ikustea. Eta azkenik iraultza propio bat egiteko tresnak ematea jartzeu hemen. Iraultza propio esan edetenean ez dut esan iraultza politiko bat. Baizik eta norbeak daukan bere manifestaldia, norbeak daukan bere iraultza txikia, norbeak esateko daukan hori identifikatu eta hori praktikan jartzeko pausoak ematean datza. Emaitzak, ikastetxetan ibiltzea, unibertsitatean ibiliga, gora aipatuko nun ibiliko gean, baina oso importantea da, 20 edo 30 talde baten jartzegan momentuan, talde hori orekatzea. Beti daudelako botere harremanak, beti daudelako lotxatzaileanak, beti daudelako goitik hitz egiteutenak betikan eta gure helburua da parte hartze kolektibo bat sustatzea eta sortzea. Hau oso utopikoa izan daiteke, baina hortan ibiltzea. Diagnosia rekuperatuz, barrura behirako lanketa batin ostean, hau da, zer naizen ni, zer representatzeten, zerren menpenagon eta ze belaunalditakoa naizen eta belaunaldi horren arrangurak ikustean, olako identifikazio horrekin sortzea zer egin nahi deten, ez? Kontuatu nahi zen guztia hemen ustet, edo honekin nahi den lanketa propio bat hasi. Hortako ohartarazte momentu hori ere sortzea emaitzetan, esan bezala kontzientzia kolektiboa derrigorrez, eta, euskarak, hau, gero itzengo dugu, baina gaur egungo bizi frenetikoan daukahan kontzientziazio bat ere hartzea, ez? Gero itzengo, baina ikusi deu edo sortu da olako amor-odio bat daola euskarakin. Eta horrek bai kezkatu gaitula eta bai atea dela asko. Eta gero mai inguruan hitzeite duen hontaz. Eta momentuan, esan bezala alde batetik gabiltza gure antzeslanakin, baina egon geha EHUn, egon geha Sormenen, egon geha Oianerren plaza politxo hortan, ikastetxe ezberdinetan lanketa hau ematen, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak onartzeun kultura eskola proiektuan gaude, eta beraz, martxan da proiektua, eta ikusiko gara noaino iristegan. Así mi esker. Mi esker, Mikel. Urreratu da ia Uxue bera ere. Garatu proiektuari buruz. Uxue bai. Kaixo, egunon, ni Uxue naiz eta Oianerre Euskararen Hitzetik nator, Garatu programa aurkeztera. Garatu, aurten abiarazi dugun programa bat da, izan ere garapen komunitariorako diru laguntza bat ateratzen Gasteizko udaletik, eta gu ari ginen pentsatzen nola lortu gazteak, ez? Beti dago adin oso erronkatzu bat, izaten dena 16-25 urte bitarteko gazteak geure ganatzea, ez? Eta, beti 1000 gauzetara daude, eta ea noiz duten tartea Oianerrera hurbiltzeko. Horregatik, diru laguntza ikusi genuen, garapen komunitariora zuzenduta zegoena, eta hori aitzaki hartuta garatu sortu genuen. Hau da, pentsatuta apur bat gazteak azken boladan eta azken urte honetan
40 aldean egon direla, bakardean egon direla, eta gazteak badirela pentsamendu kritikorako gune garrantzitsu bat. Beraiek dira apur bat pentsamendu garaikidea sortuko dutenak, eta bakardean burutu dituzten prozesu guzti horiek taldera eraman behar genituela, eta eurak ere euren arteko referente ispilu sortu. Hori dela eta artea ere eta kultura uste dugulako gizartea eta munduan zalantzan jartzeko topaleku bat dela, kultura eta sormen garaikidea lantzeko programa sortu genuen. Oian ederre Euskararen Etxeak bultzatutako zerri izanik, Euskara eta kultura uztartu nahi zituen gazteei zuzendutako programa bat zen. Ez dago internetarik? Ez dago arazorik. Apur bat erakutsi nahi nizuen garatu aurkezteko egin dugun bideoa, motza da. Baina bestela. Hartzen duenean. Hemen ikusten duzuenez, banuen YouTuberako linka, zuek ere zuen mobiletik edo nahi baduzue, Oian Ederre Euskararen Etxeko YouTube kanalera sartutan ikusi dezakezue garatu aurkezteko egin genuen bideoa, eta besterik gabe salto egingo dugu helburuetara. Garatu programa honen helburua, eta zuek apur bat kokatzeko pentsatu, izaten ari dela zerainari da egiten, 15 parte hartzaile daukan talde itxi bat, 4 laborategi egingo dira, laborategi bakoitzean arte disiplina bat jorratuko da, eta laborategi bakoitzan ere zeharkako gai bat egongo da, pentsamendu garaikideari lotutako gai ezberdin bat. Programa honen helburua alde batetik talde kohesioa da, aurretik aipatutako guztiagatik, eta horregatik erabaki genuen talde itxi bat egitea zela gure helburua. Eta apur bat jakin da Gasteizen dagoen euskararen egoera, izan ere ezagutza maila eta erabilera maila ez datoz bat Gasteizen eta gazteen adintartean ez da, eta horregatik uste genuen nahi genuela gazte ezberdinei heldu, eta Gasteizko auzo ezberdinetako gaztei heldu. Eta uste dut hori lortu dugula, baditugu etxean euskaraz egiten duten gazte batzuk, euskara soilik eskolako hizkuntzarekin lotzen duten beste batzuekin, baditugu batzuk euskal kulturaren referente ezberdinak eta gure emale guztiak guztiz ezagutzen zituztenak, eta beste batzuk ez du laino izentzun orden ez dakit nor, eta oso polita izaten ari da, ze batean badago bere euskalduntasuna oso errotuta duen gazte bat, eta kontrara bere euskalduntasuna zalantzan jartzen duen beste gazte bat, baina partekatzen dute programa hau, ekimen bat sortu behar dute batera, arropa guztuak derrepente iguale konpartitzen dituzte, eta hortik ateratzen dira oso harreman aberazgarriek, bai alde bietako harreman oso aberazgarriak. Beste alde batetik euskararen erabilera ardatzeko helburua da, eta gure emale guztiak esan bezala ez bakarrik euskaraz egin behar delako, baizik eta euskal mundua erakusten nahi diegulako ezagutzen dizuten gazteei, pentsamendu kritikoa eta sorkuntza. Hemen daukagu egitaraua, 4 larun batetan tailerrak izaten dira, bertso rapeko bat
egon zen autoedizioa, antzarkigintza hor Mikelokiko dugu Formol Laborategitik, eta metuko dugu Maider Oleagarekin zinemagintza ikastaro batean. Ikusi dezakezuenez ere, saio bakoitza zeharkako gai bat dauka, adibidez lehengoan giza eskubideak eta aniztasuna landu ziren, bigarrenean sorkuntza euskaraz, hirugarrenean gazteak gizartea eraldatzen, eta laugarrenean mikromatxismoak eta genero berdintasuna. Esan bezala, laborategi hauen ostean ekimen bat sortuko da, eta ekimen hau erabiliko da, gazte hauek ezagututako erreferente eta mundu euskaldun kultural hau gizartaratzeko. Bereien familiei gonbidatzeko, bereien lagunak gonbidatzeko, eta talde hitzi horretan pasatu dena gazteizko gizartera edatzeko. Horretarako, sare sozialak sortu beharko dituzte, eta diseinu grafikoa arduratu beharko dira, kulturketa arduratu beharko dira, eta bar. Lantegi bakoitzaren estruktura hau da. Beti errepikatzen dugu egitura bera, lehenengo geratu atala egiten dugu, 10-etatik 12etara emaleekin hausnarketa parte hartzaile bat egiten da, gero geure ganatu atalera salto egiten dugu, 12etatik ordu batetara kafea hartzen dugu, eta momentu horretan da eskolaz kanpoko edo eremu informalena, tan ere euskaraz egiten jarraitza lortu behar dugu, horregoten da igual erronkarik zaiena batzuetan, eta gero 3. atala garatu da. Ordu batetatik 3etara da, eta sormen tailerra egiten da, sormen parte hartzailea da. Hemen daukagu, taldeko parte hartzaile batzuk ditugu, Txakurgorria emandako laborategi honetan, eta hori da guztia, eta eskerrik asko. Eskerutxua. Ezagutu ditugu 4 proiektu hauek, eta orain iruditu ezkero egingo dugu horrelako maingurutxu bat, apur bat, aipatutako kontuei buruz eta, ez dakit zer egin dudan, egia esan. Apur bat galdera labur batzuk egingo izkizuegu, hitz egindako kontu ez eta, ikusteko ere ez, badudela bestelako proiektuak ere gazteekin eta euskararen transmisioan, euskal kulturaren transmisioan lan egiten dutenak. Denaren zuek zarete agian lehenengo mailan edo lehen eskutik harreman hori daukazuetenak, zuek ikusuko duzu ez, askotan euskara gazteentzako ez da oso erakargarria izaten, edo hori gaur ere aipatu da behin baino gehiagotan ez, urruna dela askotan eurentzako, karga ere bai, karga moduan ikusten dutela askotan, bai ez dapen horrekin ados zaudete? Ez dakite zuek ikusi norra hasi edo... Aurrekoan guri bertu zitzaigun kasu kurioso bat, eskola eta juminanean ikasleekin hitz egiten eta Donostin bertan zen, eta pentsau Donosti, bertako ikasle batek esan zigun, zula euskera ziten, ze pasillotan, behaiek erdera ziteko joera zakatela, eta pasillotatik biltzaian momentu bakoitzean irakasleak, hau da kasu hortan autoridadeak, esate jotela, erderaz ez euskeraz. Orduan, hortaz hitzeiten hoginan eta hausnarketa tarte bat iriki genuen, eta iruditzek gai honekin balda atorrela, dala gazteok beti dakau gogoat autoritatea dan horri kontraiteko, ez? Euskeran kasuan bai gertatzea dela antzeko zerbait orduan, ez? Eta gaur egun euskainola hain modan daun momentu honetan ere gazteekin bai, nik behintzat bai palpatu etela, horregatik lehen aipatu dut askotan zapalkuntza o autoritatearen botere harremanetatik datorren mezu bat dela euskeraz egin beharra, eta batzutan ez dutela identifikatzen behaien buruan non dagoen, o zergaitik merreten kasu. Euskara Anturen kasuan abidez, nola ikusten duzu izaro, azken finean apur bat aixialdira bideratzen delako hori, aixialdian lantzen delako. Bai, Mikelekin
Ados, egia da guk Euskal Abenturan esan deten bezala, ez? Balio erantzi bada oso gaztean hitzak dauzkagula, badago jendea arnasgunetatik datorrena, badago orduan da jende gehiago iparraldetik datorrena, eta, bueno, egia da hori, ez, kargarena. Uste gazteak, baina orokorrean gizarte guztia jaso degula olako diskurtso bat, ez? Zeregina edo ardura hori euskera zaintzarena eta euskerak iraundezan, eta gutxitan entzuten dela diskursoa hori, ez? Zoze gustagarri bezala. Euskera mantendu nahi dugu edo erabili nahi dugu, zerbait gustagarria delako edo on egiten digulako. Urrun agian ere bai, ikusi dugulako familia eta eskolaren almena mugatua dela bai, erabilerari dagokionez, eta hizkuntzaren gaineko ideiak, irudiak, erreferenteak transmititzeko. Mugatua da familia eta eskola, orduan, gazte batek ez bali badauka aukera familitik edo ikastetxetik kanpo unibertso horretan edo bustitzeko, mugatua da. Erakargarria, lehen aipatu da, hiztun berriak orduan eta gehiago dira, eta, hiztun ideal horrekin ez badegu puskatzen, eta jarraitzen badegu hiztun zaharrak eta hiztun berri dikotomia horrekin, gazteak ikusten dute Euskaldun izatea dela zoze horrela idilikoa, nik uste dute ez dilera iritsiko, ez dauzkatelako aukerak edo ez dutelako agian euskalkirik edo mila gauza, ez dira identifikatzen eta orduan ez dira prozesu horretan sartu ere egiten eta urrun ikusten dute. Eta ez dakit Euskal Abenturaren kasuan, gaztek adibidez galdetegiak betetzen dituzte espediziora etorri aurretik, eta datu esanguratsu bat, gazteen 65%ak esan zuen, noizbait deseroso sentitu izan direla, euskaraz hitz egiterakoan edo hitz egiteko, ingurukoek euskaraz egiteagatik barre edo mespretxu egin zietelako edo horren beldur zirelako. Orduan, urrun sentitze hori, karga hori edo erakargarri ez izate hori, badijoa ere autokonfiantza linguistiko ahulgune batekin edo, eta esanguratxo hori dituz zitzaigun euneko hori. Zuek uxue gazteiztik ari zarete, realitate hori eneko arrunta egingo zaizu ez? Bai, ondo entzuten da? Bai. Bizkati izarok esan dakoaren ariran, orain oroitu dut garatuko tailer batean gaztetako batek esan zuela, ez? Bera lotxatzen zela euskaraz egiterakoan jendeak barra egiten ziolako. Osea, igual arrasatera joan beste lagun batzokin da jendeak barra egiten ziolako, gaizki egiten zuelako euskaraz. Eta apur bat nik uste dut gakoa dela euskaldun izatearen idealizazio horrekin apurtzea eta beste euskaldun izateko mota batzuetan indarra jartzea. Denok eduki dezagun euskaldun izateko modu bat, ez? Eta zu berriz, Jon, eskoletan eta... Bai, esateko daukat, iruditzen zaidala, agian, lehen aipatu da, belaunaldia eta belaunaldi kontu dela, ez? Eta hizkuntzan ere aldaketa hori etortzeko dagoela eta aurre iritzi horiek apurtu egingo ditugula eta euskara inposatzearen hori amaitu egingo dela, bestelako ikuspuntu bat daukagula, baina erakargarria ez izatearena nik lotuko nuke, beste hainbat faktore ere badaude, baina erabilgarri izatearekin, edo ez izatearekin kasu honetan, ez? Eta ikusten dudana da, askotan euskara nire inguruan, nire periferian, ez dela erabilgarria nire inguruko entzat. Niretzat bai, etxean egiten dudalako, lanean egiten dudalako, aukera daukadalako edo badakidalako non bilatu, non topatu euskara, baina hori ez dago, egunerokoan ez da erraza horretara llegatzea, ez? Gazte askorentzat, ez? Eta adibide bat jarriko dizut, Netflix adibidez, gaur egun puri-purian dagoen gaia. Zenbat kostatu zaigun, eta oraindik ere ez da llegatu, euskaraz eduki gehiago egotea, ez? Ez da erabilgarri azken baten euskara gazteentzat, eta hor dago gakoetako bat, bai? Azken baten egungo gizartea oso arindoa, oso digitalizaturik dago, eta gure egitekoa ere bada, entitateena, gurea heldu ona, azken baten, eta hezkuntzan gabiltzan ona, gaztei aukera hori ematea, protagonismoa ematea, azken baten gazteek dakitelako zer datorren berri. Netflix oin elikatuko dute, baina zenbat urte daramatza Netflixek. Oin TikTok agertu da,
eta agian 2 egun barru beste aplikazio bat aterako da, eta gazteek kontrolatzen dute hori, ez? Orduan, eurei protagonismoa ematea, gakoetako bat da, gerora erabilgarri egiteko hizkuntza, eta erabilgarri egitean erakargarri egiteko. Uste dut hemen ordu baterako eman dezakegula, galderak egiten eta erantzuna jasotzen, baina, nahiko estu gabiltzan ez, eta berandu hasi dugunez eta goizeko bigarren zatia, urrengo hitzartzeari emango diogu paso, eskerrik asko Lauroi, egia esan oso proiektu interesgarriak. Eta jun gesten lasai, jun gesten bai. Mikroak aldatu beharko dituzte orain eta gazteekin lan egiten duten proiektuak aurkeztu ditugu orain, 4 proiektu, eta orain gazteei eurei eman nahi diegu ahotsa, ez? Gazteek eurek, gazte sortzaileek nola bizi duten periferiatik eta sorkuntza horretatik, euskara sortzetik nola bizi duten egoera, ez? Horretarako maiengurua izango da orain, eta gazteok zer, igo volumena. Jardunaldian izena daraman maiengurua. Horretarako, hori esan bezala ez, periferiatik etorretako 3 artista etorriko dira, 3 izan bartziren, baina azkenean 2 izango dira, markatu zuzenketa. Beñat Rodrigo Chill Mafiako abeslaria etortzekoa zen, baina azkenean iristeko zailtasunak izan ditu eta ez da gaur hona iritsiko. Orduan, etorriko dira orain taula gainera, Lizar Begoña, idazle eta artista sopelaztarra, artean graduatua da eta egun artea eta ikerketa masterra egiten ari dena. Aro Beiegia poesia liburu argitaratu zuen iaz, eta iaz ere Bilbo Arte Fundazioko urtebeteko beka eskuratu zuen. Egun irakaslea da AEKan eta Algortako irakurle kluba dinamizatzen du ere. Berarekin batera egoko da taula gainera ere Sara Nieto, abeslari eta aktore bilbotarra, antzerki eta dantza ikasketak egiten ari da Madrilen, eta ETB-ren goazen telesaian parte hartu zuen. Ari esker, sona lortu zuen, eta sare sozialetan ere igotzen dituen bideoek ere harrera beroa izaten dute. Eta mahai ingurua moderatzeko, Iker Aginaga, kazetari barakaldarra, bere ekarpenak ere gertukoak izango zaizkie bi sortzaileei, bera ere musikaria delako, barakaldokoa, ertzekoa, alegia, revolta permanenteen aritu da abeslari, eta baita herri oioa taldean ere. Egun, lotura taldearekin bat egiten du. Iker, nahi duzunen zure daitza. Tira, eskerrik asko ez dakiten zuten bai, ez da? Eskerrik asko Lander, eta zuei ere, eta gure bi izlariei, askotan, horrelako ekitaldietan gaztei buruz hitz egiten danean, gazteek zer esan behar duten ez dalako kontuan hartzen, eta kasu honetan, zuen ahotsari esker, gazteok zer esan behar dugun ere, islatuko alako. Landerrek egin duzuen pixkat soslai moguko bat, baina eskatuko izuete hasteko gure gaiari lotuta, hizkuntzari lotuta eta hizkuntzaren normalizazioari lotuta, zuen nobaiteko biografia linguistikoa edo egitea, hizkuntza ohiturei dagokienez, nondik zatozten, ze harreman izan duzuen euskararekin kasu honetan, eta zuk zeuk Lizar oso hasi. Kaixo dan hori, nire izena Lizar da, eta apurbet komenta da belez, apurbet egiteko biografia txiki bat, edo hizkuntzaren arloan edo, hasieratik hastearren euskara gaztekoan lotura da, nire ama hizkuntza euskara da, eta gaur egun ere nire inguruan nire euskara da erabiltzen dudan hizkuntza. Ona etorri naz apur bat idazle bezala, edo apur bat sormen lan literarioa buruz hitz egiteko, edo euskararen markoan. Eta, poesia liburu bat argitaratu nuen duela aurreko urtean, Donostia Kultura Sariaren harira, eta euskeraz idatzita dago. Eta, igual gero joango gara komentatzen euskararen ingurua.
Zara, zure kasuan? Kaixo guztioi, nire izena Sara da. Zorrotzakoa naiz. Nire kasuan, pixkat nola desubikatuta nago, ni naiz euskaldun berria, baina egia da, nire euskara maila oso pobrea izan dela txikitatik, ni etxean etzen euskaraz hitz egiten, nire lagun arloan ez da euskaraz hitz egiten, orain hasi gara, bi lagun eta hirurok daramagu 3 hilabete gure artean euskaraz hitz egiten eta lortzen ari gara, baina, egia esan da, hori nire euskararekiko bidai hori nahiko gogorra izan zen hasieran, ez da, batez ere telebistan, Euskal Herriko telebistan sartu nintzenean, kristo bat, ez da, klaro. Zeuk pentsa, sartu nintzen bagoazen lehenengo egunean, eta, klaro, zurinek, goratzen espila bat gainera, zurinek esan zian, bueno, eta zelan zure esperientzia, eta nik, ondo, enekin ondo, bakarrik ondo esan nuen, enekin esan ezaten, ez da, eta ja sartu nintzen mundu batean, mundu guztiak euskalduntzarra zen edo bere ama hizkuntza euskara zena, eta, klaro, hori esan zen, destrozo absoluto. Eta horregatik, nik nire partetik, periferiako gazte horien abotsa izatea gustatuko ditzadake, ze parte hori existitzen da, eta oso handia da gainera. Eta ere realitate horretatik etorrita, bidea egina dago, eta beraz salto hori egitea, ertzetatik aritzea eta euskaraz aritzea, posible dela ere, horre islatzen da. Periferia da, gaur jardunaldietan, eta AEK-aren ikerketa honetan protagonista den kontzeptu hori, ez dakit, zure kasuan igual zailagoa izan daiteke periferiako sentitzea, ama hizkuntza euskara izan da. Benetan kontzeptu horrekin bat egiten zuen, zuk azaldu zuenatik esako nuke baietz behintzat, baina horrek ekartzen duen guztiarekin, ez? Nolaiteko bakardade sentsazio bat, zure ingurua ez dalako hain euskalduna, zuk nahi dozulako euskaraz egin zerbait edo zer, izan bizi, izan sortu, eta inguruak igual etzaitu babesten, sentitzen zuen bakardade hori, periferian, bazterrean egoteak ekarri ezaken bakardade hori? Nire kasuan naiz eta hori, nire ama hizkuntza euskera izan, egia da nire ingurua eta nire periferiaz ari garenean, ez? Ni Sopelakoa naiz eta Sopela Uribeko taldean eta esango nuke ez dela euskera askorik erabiltzen, eta horretaz aparte, kontsumitzaile edo kultur kontsumitzaileak ere ez direla asko edo ez dakit, azkenan sortzerakoan eta idazterakoan eta bar, nik agian nire publikoa edo irakurleak imaginatzen dudanean hori publiko bat izan dezakedala, ez dut, adibidez, Sopelako errealitatean pentsatzen, ez? Proiektatzen dut Euskal Herria mailan eta oso tantaka bezala, ez? Igual, hori, nire inguru geografikoan ez dudalako, ez dagoelako oinarri hori esango nuke. Zara, zure kasuan? Nire kasuan, konturatu nintzenen, nola, espazio horretaz, jo nintzenean ja, Gipuzko aldera, ez da, periferia ez den aldera. Eta hori baina baritzen dela pila bat. Komunikazioa, euskalduna edo euskalduntzarra den jendearekin super zaila esan zen hasieran, eta hor bai nabaritu nuena. Eta hor nola bizi du, sortzaile batek euskara sortu nahi izatea periferiatik, eta ez dakit horrek zalantzak sortze dituen, beldurrak, publikoa, aipatu ez, publikoa eukiko dut, ez dut eukiko. Hor ez dakit autu bat egin behar denean, eta sortzen hasi behar danean, askotan, esate izute, ateak isten duela euskarak, hor erabaki kontziente bat egon behar du periferian, akaso igual erdigunean ez dagoena, euskaraz sortu dezaken erdiguneko euskaldun batek, ez ditu zalantza horiek eukiko, herrian eukiko duelako lehenengo publikoa, eta inguruan eukiko duelako lehenengo publikoa,
Eta zuen kasuan, eta periferiako sortzaileen kasuan, publiko hori etxetik kanpo nolabait bilatzera behartuta dago. Ez dakit horrek zalantzak sortze dituen, beldurrak, eta inkluso zeatik ez gazteleraz sortzeko gogo bat, edo behintzat horretan pentsatzeak. Egia da hori, sortzerakoan edo idazten dagoen momentuan edo, uste dut momentu horiek izaten direla, isolamendu sentsazio, zuk aipatu duzun isolamendu sentsazio bat badagoela. Oso, ez dakit, optimista izan behar da, pentsatzeko helduko zarela, norbaiten gana helduko dela, hain bakarrik egonda, ez, sortzeko momentuan. Eta, bai. Zara, horre, zalantzarik edo? Zuk azkenean, ez da, zuk ez zinen hasi behintzat zuk sortutako proiektu batean, baizik eta, berez Euskalduna zen proiektu batean sartu zinen, baina, gero ere zure ibilbidea izatea... Gero, Madrilera jun nintzen eta hor euskararik ez, baina gero bueltatzerakoan egia da konturatu nintzela euskararen enamoramiento hori, hartu nuena goazenen, joan egin zela Madrilen. Eta bueltatu nintzenean, nire hobiak musika dago nire hobien artean, ez da? Eta hasi nintzenean idazten, esan nuen, tia, egin abesti bat euskaraz, ez da? Osea, tampoko abesti bat euskaraz, ez da, entzaia. Ezin esan nuen egin. Eta gainera eske lotxa ematen zian, zeio, tio, eske txarto idatziko dut, edo nire gramatika txarra izango da, edo gero noria biztuko diot, ulertzen, orduan, nire gutxienez nire partetik asko zenatu nindu. Zalantza hori egon dala azken finean, ez? Bai, asko. Niko, igual, labur geratu nahi zelez, aipatu nahi nuen ere, hori, nire lehenengo idazten hasi nintzen, 16, kokatzen dut normalean 16 urterekin edo, eta esan behar dut lehenengo testuak gogoratzen ditudanak erderaz, gazteleraz zirela. Eta, ez dakit, orain ere arrotza egiten zait, agian pentsatzea zergaitik hazen nintzen erderaz idazten. Gainera nire ama hizkuntza euskera zen, hobeto moldatzen naiz euskeraz, eta inguruan ere badaukate euskalduna den jendea, ez? Orduan, horrek pentsarazten dit, beti jotzen dela, hori, ez dakit, beldur batengatik, edo erridikulo sentsazio. Lotxarena nire ustez euskararen arloan, barka idaztu. Bota. Zuek zarete hemen hitz egin behar dutenak, ni nago hemen gaiak planteatzeko, esterik ez, bota lasa. Nik uste dela euskararen inguruan eta gaztaen inguruan bebai euskararekikoarekin, euskararekikoarekin, barka idaztu, mesedez, saiatzen ari nahi, zale. Uste dut, lotxaren sentsazio hori eta sentimendu hori superpotentea dagoela. Ez da, azkenean, irakasleek, joaten zaretenean klasera edo lo que sea, jartzen zure taula bat, eta euskararen taula, eta euskara zaila da, superpolida, baina zaila da. Eta orduan, saiatzen garenean, eta hasten garenean, eta lehenengo faia, eta zelotxa eta konpainero, ja, esan duzu garet, eske hor dago nire euskarako irakaslea, txikitzen, barkatu aina. Eta egun batean esan nuen, gu garete, osea. Eta horregatik, eta gauza horiek, ontakeriak dirite, baina eske, gero, zurekin doa, sabes? Eta hasten zarenean, hori, zatzen, jendearekin eta euskaldunaren jendearekin lotxa hori ez da kentzen. Eta hori da, belarri prest dauden pertsonen, pixkat, responsabilitatea nire ustez. Hori da, parkatu. Tira, euskaraz sortzen hasten zarenean edo euskaraz bizitzen edo dana dalakoan erreferenteen beharra oso nabaria da. Euskarazko musika entzuten bagozu, euskaraz sortu dezakezu musika edo behintzat lehenengo pausu bat emateko bidea badago, literaturan edo zertan, antzestean ere. Eta hor, justo ikerketa honen arira, irakurrik nahiko nuke, porque egia esan planteamendu nahiko
benetazko bat topatu dut hor ikerketa honen planteamenduan, eta dela, gehienek, gazte gehienek, inguru hauetako gazte gehienek euskara ikastetxean jasotzen dutela eta familia erdaldunetakoak izan arren aur txikiek garatu dute lotura euskararen munduarekin. Erreferentez berdinak dituzelako, hau da, euskarazko ipuinak irakurtze dituztelako, pirritxa eta porrotxor dagoelako, eta bada eragile bat eta lotura hori eta transmisio hori bermatzen du gaztetxoen artean, eta gero badirudi eten bat dagoela, nolabait, ez? Bigarren hezkuntza azten direnean, eta ja 12, 13, 14 urte inguru horretan, erreferente horiek igual existitu bai, baina bertara heltzea ez da hain erraza. Ez dakit zuek ere eten hori topatu zuen bizitzetan, sortu baino lehen inkluso, lehen hezkuntzatik atera eta orain euskaraz ikustetik eta zure aixiaren parte bat behintzat euskaraz izatetik, bapatean zure aixia sare sozialak dira, zure aixia musika erdalduna da, literatura erdalduna da, eta hor, nolabait, eta gero sortzaile izango zarenean, hor bide bat zure kabuz egin behar duzu nolabait, ez dakit hori sentitu zuen, edo transmisio hori ikuste zuen bermatuta dagoela leku batetik edo bestetik. Bueno, nire kasuan argi eta garbi zuk aipatu duzun eten hori bai sentitu izan dut, eta ez da, nik uste dut ez dela gauza isolatu bat, uste dut igual belaunaldi orokorrean gertatzen den zerbait dela, ez, etenaldi hori. Eta erreferentziak eta nire kasuan, eta igual begiratu zapur bat literaturari, esango nuke, izaten diren, nik nituen erreferentziak, 15 urteteatik 17 urtera edo, euskal erreferentziak, klasean ematen zirenak, institutuan ematen zirenak, zer ziren. Bernardo Atxaga, Etxepare, Txillardegi, horlako izen potolo eta nahiko zurrunak. Eta orduan, ez ninduen tentatzen, edo sentitzen nuen euskera edo tresna, literaturari begiratu zela apur bat beste batzuen, edo apur bat errespetua nion euskera erabiltzeari, ez dakit, delegatzen nuen, ez? Ez nuen ikusten, ez nuen sentitzen euskera tresna bizi bat bezala, edo ez nuen bizitasunik aurkitzen. Edo nola nire ganatu nezake hori, tresna hori, ez? Nire realitatea esplikatzeko, nire realitatea azaltzeko. Eta, bueno, ez dakit, behin edo, bueno, apurka-apurka bai hasi nintzen, apur bat hori bada norbere autu bat, eta gainera autu politiko eta kontziente bat egin behar da euskerara bapatean pasatzeko, edo esfortzu bat dakar horrek ere. Eta, bueno, gero bai aurkitu nituen referentzia batzuk, euskal literaturan, euskal musikan, eta apur bat biziagoak zirenak. Baten bat aipatzearren, Beñat Sarasola, edo ez dakit Itxaro Borda, bueno, nahiko nagusiak direla ere, bai, baina, bueno, nagusiak, nirekin alderatuz. Kontuz, publikoarekin. Esan nahi dut, ez egoela nire inguruan horlako euskarririk, edo nondik elika naiteke, ez? Eta, baina, bueno, haien hizkuntzan ere, Sarrion Handia ere, bai, Sarrion Handia, bueno, ez da nire belaunaldikoa. Baina, aurkitu nion bizitasuna hizkuntza horri. Aurkitu nuen nik ere erabil nezakela tresna bezala eta nire realitatera ekarri eta nire ganatu. Eta hortik, bueno, hortik aurrera ja ikusi dut moldatu daitekela, ez? Eten horren inguruan, Sara, zuk bizi izan zenuen eten hori, gaztetan, txikitan, umetan euskara jasotzea, leku batetik edo bestetik, eta gero bapatean, ez dakit, basamortu bat edo? Bai, basamortu bat. Eske hori da, eta zua zan duzun bezala. Azkenean ikusten dugu, ailegatzen duen geha urte horietara, eta bapatean, ez daukagu erreferentziarik musika izan ezik. Eta musika, Euskal Herriko musika gutxienez, estetika oso markatu bat dauka, soinu oso markatu bat dauka, eta orduan, horren barruan ez baztea sartzen, azkenean ez, Euskararen arlotik ateratzen zea, eta erreferenterik gabe geratzen zea. Eta horregatik nire uste,
Hori beste tema da, hori da nire iritzia. Ez, hor, esango nukena, baimena ematen bai azue, igual gehiago erreferente falta baino, da erreferente horietara heltzea, ze esango nuke, eta ni ere sortzaile moduan esan dezaket, nire inguruan ikusi ditu dela. Sorkuntza proiektuak, oso aktualak, hizkuntzaren aldetik ere modernoak nolabait, eta musika arloan, eta literatura arloan, eta baita antzerkian, edozein sorkuntza arlotan badagoela. Kontua da, eta nik uste dut damolat ikasunitateak, eta jardunaldi hauek, eta euskalgintzaren asmoa hori dela. Erreferente horiek zelan egin gazteek, zelan egin behar duten, o zer egin behar dugun gazteekin, o zelan jorratu, bertara heltzeko, ze esango nuke behintzat kultur sorkuntza euskaraz osasuntzu dagoela, eta behintzat kopuru aldetik badagoela. Orduan, hor da gakoetako bat, eta sortzaile garen partetik igual mundua konpontzeko nolabait green bat daukagu. Nola heldu? Eten hori zelan moztu dezakegu? Eta galdera potoloa da, baina sortzaileak garen ez, eta mundua konpontzeko aukera dugunez, gu sortzaileok, igual ikerlariok ez, baina sortzaileok bai, ez? Sortzaileak etorri gara mundua konpontzera, eta askotan kaina baten inguruan mundua konpontzen dugun bezala, sorkuntzatik ere mundua konpondu dezakegula pentsatuko dugu. Zer egingo zenukete, o non ikuste duzue bide bat, sirrikitu bat eten hori apurtzeko edo? Bueno, ez dakit, galdera nahiko lodia, ez? Baina, adibidez, beti hizkuntza aldetik eta nik uste dut eta ikasleari begira, esango nuke igual modu bat izan daitekela ikasleari hizkuntza tresna bezala erakutsi. Eta ez erreferentzia, aipatu ditudan erreferentzia handi hoien tresna sakratu modura. Apur bat errespetua galdu kakotzartean, ez dute. Baina esan nahi dut, euskera baliabide bat bezala erakutsi, haiek manipulatu dezaketen objektu bat izango balitz bezala, eta haiena ere badela, eta haien errealitatea saltzeko balio duela. Eta hori dela sortzea, ez? Azkenean hizkuntza bizi mantentzeko errespetua galdu berzaio ere, bai apur bat, eta hori egin dute idazle handienek ere, ez da? Errespetua galdu, gero... Eta errespetua galdu, eta nik uste dut behai gazteei entzutea. Eske gaztek ja badaude, esaten zer nahi duten, badakite zer nahi duten, badakite agian guri ez zaizki gustatzen haien sare sozialak, edo haien musika mota, edo haien bla, bla, bla. Baina, sorkuntzaren aldetik gutxienez, nire ustez, haiek badakite ja zer nahi duten. Eta badaude sortzaileak gauza horiek egiten dituztenak, euskaldunak direnak. Eta orduan, gako hori, barkatu gako ez, Etena edo. Etena, bai, eskerrik asko. Eten hori galtzen da. Eta hor gaztek galtzen dira. Eta ja, euskara ez dute hartzen berriro. Eta orduan nire iritzia gutxienez parte honengatik da hori, entzutea eta respetatzea. Bebai, esan duzunaren inguruan, errespetu hori pixkat galtzearen inguruan, uda honetan, udaleku batzutan egon nintzen, eta bazeuden ume pila bat euskeraz ez ekitenak. Eta bazegoen abesti bat, zela, terrible, esaten zela, mutiko batek, ez da? Egin zuen abesti bat, perretxiko, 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 eta ni, perretxiko, deke perretxiko, tio? Eski bazen, superfamatua egin zen abesti bat, perretxiko izena zuena, eta euskeraz ekizkiten, eta euskaldunak eta euskaldunak ez zirenak, guztiak bazen abestia abesten. Io, tio, baina ezke hau zer da. Eta ume horiekin, euskeraz ez ekiten ume horiekin, hasi ginen euskeraz ez egiten abesti horregatik. Abesti horregatik, tontakeri bat zena, baina hori da, errespetu hori galtzea, eskerrik asko, eta hortik pixkat bilatzea, berze zeiago dagoen, ez da. Hor ere sortzaile moduan zuentzako beharrezkoa da eten hori mostea edo. Bai
literaturan, igual literaturak gazteekin duen lotura ez da hain zuzenekoa, baina musikarena eta antzerkiarena eta telebistarena inkluso bada zuzenagoa. Eta euskaldun gazterik ez badago euskaraz kontsumitu nahi duenik, ez dago euskarazko sortzailerik edo behintzat jarduna profesionalizatzeko modurik, kultura ogibide bilakatzeko. Horre zuek, nolabait, bi aldetatik pairatzeo zue, alde batetik lehen hezkuntzatik irten eta erreferenteen falta somatzeo zue, eta euskarazko kultura ezin duzue kontsumitu modu baten edo bestean, eta gero sortzen hasten zaretenean ez dago nork irakurriko zaituen, nork entzungo zaituen, nork dantzatuko duen zure abestiekin, beraz, hor paradoxa bat dago, ez? Lehenengo erreferenterik ez daukat, eta hala ere lortzen dut bidea egitea, eta euskara sortzea, eta gero sortzen hasten hazenean, non dago nire publikoa. Zelan bizi du sortzaile euskaldun batek hori, eta periferiako euskaldun batek? Da ez bazizuk, zara? Baina arte Elizaraz da? Ni azkenean profesionalki aktore esan, eta orduan azkenean beti moldatzen naiz zuzendariak nahi duenari, baina adibidez, orain ikusi ditut zuzendari asko erderakadak sartzen ditunak. Eta, batzuentzat izan daiteke pixkat nola tramboliko eta beste batzuentzat pixkat nola normalagoa, ez da, baina hori izan zen zuzendarien erraminta edo, tramankulua munduan sartzeko, euskararen munduan sartzeko. Eta hori izan da gutxienez nire perspektibatik gertuena ikusi dudana. Nire kasuan egia da musika edo antzerkia ez dakit agian gertuago dagoen gazteen gandik, uste dut igual disiplina zuzenagoa dela, ez? Literatura eta are gehiago poesia ez da oso irakurria. Uste dut gutxiengoak irakurtzen duela edo dela, eremu minoritarioena, esango nuke igual literatura munduan. Eta gainera euskeraz, uste dut gainera irakurleen gehiengoa ez dela gure belaunaldikoa, ez dakit. Orduan, nik badakit nire irakurleak gehiengoa ez dela nire belaunaldikoa izango, eta nik bai nire belaunalditik idazten dut, eta nire belaunaldiarentzat. Orduan, pena ematen dit ere, agian ezin izatea heldu nire realitate bera duten jendearen gana. Nik hizkuntza horretatik idazten dut ere, orduan. Horre, Sara, zuk esaten zenuanen arabera, erderakadena, eta igual izlarion bat izan liteke, Beñat Rodrigo bera, ezin izan dana heldu, berak euskainolaren aldarria egiten duelako, periferiatik sortzen duen sortzaile bat delako, eta euskainolez egiten du, bere inguruan euskainola entzun duelako, horrek nolait ardazten du, ez, diskurtso osoa. Periferiatik nator, beraz, euskara maila, kaskarra edukiezake, eta la ere autua egiten dut, eta behar dut gazteekin konektatu, eta gazteekin konektatzeko gazteak bezala hitz egin behar dut, eta gaztea izan da errazagoa da. Horrek guztiak ardazten du diskurtso bat, nolabait erakusten duena periferiatik bada ere, eta ergatibo akatsekin bada ere, euskara sortu daitekela, eta gonbidatu behar ditugula gazteak horretara. Hemen aurrean dituzue irakasleak, dituzue ikerlariak, eta baduzue jende bat nolabait, ez dakit, esango nuke, ez behar bat, baina gizarteak behar du talde guzti hau euskararen transmisioa bermatzeko, zer esango zenike, haiei, hau da, irakasle bati, gazteekin elkarlanean eta harremanean dagoen euskaldun bati eta euskaltzale bati transmisio hori bermatzeko. Zer eskatuko zenioke, zuk gaztea bazina, gazteagoa bazina behintzat, zer eskatuko zenieke haiei, bukatzeko, eta ez dakit denboraldetik ondo gabiltzan edo gehiagi lusatu garen, baina bukatuko gu haiei eta hemen daudenei, eta ondorio bat atera behar badute, joan daitezela etxera jakinda zer egin behar duten bihartik aurrera. Ni
idazteaz aparte ona horrela etor naizela, irakasleare banaiz, AEK-ko irakaslea. Zer egin behar duzu zuk orduan, bihartik aurrera. Orduan, bi alde daude, agian zuzentasunarena, eta azkenean guk klaseetan hori da bilatzen duguna, zuzentasuna, euskera batua gainera, eta irakasten duguna. Baina beste alde batetik, iruditzen zait oso garrantzitsua, esan duguna, apur bate. Euskeraren erabilera eta euskera naiz eta txarto edo naiz eta akatsekin eta apur bat aldarrikatu behar dugu beldur hori galtzea, ikasle pila bat daukat, asko gehienek esaten didate, hitz egin dezaketaien artean, komunikatu daitezke, baina gero kalean ez dut erabiltzen beldurragatik, beldurra eta lotzagatik. Orduan nik uste dut espazio bat utzi behar dugula, akats horiek ez izan zuzentasunaren polizia, batzutan utzi beste espazio hori akatsetarako edo. Nire ustez, euskararen kutxa utopiko eta superpolit hori, ez da euskara perfektua, guztiak euskara hitz egiten, eta hori, ez dut uste utopikoa denik, ez da hortikan, baina uste ara ailegatzeko beste leku batzutatik pasatu behar garela. Eta lotxaren lekutik, txarto egiteko lekutik, pasatu behar garela, alako euskeraren erabilera potente eta tinko hori edukitzeko euskaldun bezala. Eta orduan hori da nire kutsatik pixkatatera. Bikote eskerrik asko, eta barkatu hartu dugun lizentzia mundua konpontzeko. Gu esan bezala ez gara irakasleak, ez gara ikertzaileak, ez dugu nola baiteko erresponsabilitate hori, gu sortzaileak gara, eta sortzaileok horretan gabiltza, ez? Beti pentsatzen eta utopikoki pentsatzen hau konpondu daitekela bi egunetan, eta horretan saiatu gara, ordu erdi honetan, baina badakigu eta eskertze dizuegu zuen lana ere, sortzaileok, hartzaileak izango baitugu zuei eta guztioi eskerre izango dalako berak. Eskerrik asko zuei lehenik eta behin, AEK-ari ere gonbitagatik eta zuei etortzeagatik eta horretan jarraitzeagatik. Eskerrik asko Irokote, oso interesgarria, hitzartzea ere, gazteen ikuspegiak eta plazaratzeagatik. Jardunaldien amaierera gerturatzen ari gara, eta horretarako taulara igo dira Letizia Garzia, Mondragon Unibertsitateko irakaslea, eta Itxaso Junkera, Ueziko irakasle eskolako ikasleak lagunduta. Letizia Humanitate eta Hezkuntza Zientzian Fakultatean doktore tesia egiten ari da, hezkuntzako ikasleak, unibertsitatera sartzen direnetik, ateratzen direnen arte izaten duten bilakaera linguistikoa aztertzeko. Eta horren berri ematera gerturatu da gaurko jardunaldira. Eta horretarako lagunduko dio Itxaso Junkerak, irakasle eskolako ikaslea da bera, Basaurikoa, eta berak aipatu izan duenez, eremu ingurune erdaldunekoa da, bere duen ikasitakoa. Ziur ikerketa honek utziko duela ondorio interesgarririk, hasi que zuzenean, Letizia, zure da hitza. Eskerrik asko. Lander, aurkezpena...
Bueno, egunon, eguerdion guztioi, bai. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiegu antolatzaileei, bai, gaur hemen egoteko gonbitea luzatzeagatik. Eta gehiegi luzatu gabe, badakigu denboraz kaskar xamar gabiltzala, ekin egingo diot gaurko aurkezpenari. Gaur itxaso eta biok etorri gera, bai, Eskoriatzako Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatetik, Mondragon Unibertsitateko UEZ-tik, bai. Eta gaurko aurkezpenak 3 helburu izango ditu. Lehenik eta behin, lehenengo helburua da, orain arte ikusi ditugun aurretik izan dugun tarte honetan, gazteen ahotsa entzun dugu, ez? Ba horrekin jarraituko dugu, eta itxaso periferiako beste gazte bada, eta itxasoren ahotsa ekarri dugu. Itxasok gurekin parte hartu du, ikerketa zabal baten zati batean, eta bere esperientzia kontatzera dator. Horrez gain, gaurko beste 2 helburuak dira ikerketaren zertzelada txiki batzuk ematea, eta gure fakultatean, hezkuntza graduetan, egiten ditugun esku hartzen, adibidetxo txiki bat ematea. Bai? Ikusten zuen, zertan gabiltzan. Orduan, gure ikerketa proiektua, orain dela 5 urte hasi izan, pixka bat, goizean zehar aipatu da. Kezka horregatik, ez? Erabilerak bera egiten du, eta gurean ere, erabilerak bera egiten du. 2017an, UEZ barruko esparruetan, eremu ez formalean, bai izan pasilloetan, izan kafetegian, izan halako tokietan, euskararen erabilera 45%. Bai? Esan behar da, konparazioa eginez gero, Euskal Herri mailan eharki gabiltzala, ez da? Baina zer gertatzen da, UEZ-in 100%, bai, populazio osoak dauka gutxieneko euskararen ezagutza. Bai, euskara da komunikazio tresna, nahiz eta ingelesa eta gaztelania ere lantzen diren. Gauzak horrela, kezkatik sortu zen proiektua, orain dela 5 urte, esan bezala, eta proiektu hortan eskerrak eman nahi dizkiot, ez detaztu nahi eskerrak Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politika sailari, ez? Bide hau egiten, beraien babesa eduki izan degulako. Zein da markoa? Ikerketa oso zabala da, eta markoa da, askotarikoa, baina ekarri ditugu gaur, aipatzeko moduan, eta bereziki gaiari igual lotura handiagoa daukatela, gaiarekin igual lotura handiagoa daukatelako, ekarri ditugu, zertzela da txiki batzuk, bai? Nondik edaten dugu? Edaten dugu batetik, txepetxen hizkuntza funtzioetatik, bai? Hainbat testuinguru ikertuta, txepetxek 1987an hitz egin zegoen hizkuntza funtzioez. Eta nazio problematizatu zuen, nolabait, nazio hizkuntza ez daukan, nazio funtzioa betetzen ez duen hizkuntza batean bizi garela, ezta? Orduan, hortik ere, Ibai Iztueta edo Jose Manuel Odriozola, ez? Nolako euskalduntasuna dago gurean, gaur egun. Nolako euskalduntasuna dago, euskorra aipatzen du berak, ez? Hortik edaten dugu. Horrez gain, aztergai ditugu hizkuntzen inguruko diskursoak. Bai, diskursoak nondi datoz. Hor gaur goizean zehar aipatu da baita ere, ez? Biolentzia simbolikoa. Zergatik dauzkagu ditugun diskursoak, bai? Nekane Jausorok egin zuen bere tesian lan izugarria, ez? Esaxolaren diskursoa, Ukoaren diskursoa, Aldeko diskursoa, eta horietatik tiraka, gaur egun dauzkagun diskursoen azterketa ere egin behar dugu, bai? Horrez gain, murgiltze ereduaren garrantzia, euskal hiztun berrien garrantzia, bai? Eskolak hartu du oinarrizko funtzioa txikitxoak euskalduntzen, baina badaude identitatea ikusi dugu, hainbat ikerketek adierazi digute eta erakutsi digute badagola lotura, identitatea barkatu eragiten duela euskararen erabileran, ez? Baina alderantzizko bidea ere bada, nolabait, eta Edu Apodakak hori ere adierazten du, ez? Identitatea etengabe eraikitzen ari den prozesu bizia da, bai? Eta hiztun berrien
arazo edo, azaleratu duten arazo bada legitimidadea, zilegitasuna. Aipatu da gaur goizean zehar, zilegitasuna sentitzen duten hizkuntzan egiteko, bai, badaude hor beste kontzeptu batzuk, estres linguistikoa edo sortzen zaizkien, alabait, beldur horiek, arazoak. Oraintxe gazteek ere aipatu dute, ez? Ondo ari naiz, nik egin dezaket hizkuntza honetan, bai, gaitasunarekin ere lotura dutenak. Orduan, zergatik ikertzen dugu honen inguruan pixka bat, atzera begira, ez? Zergatik ikertzen dugu UEZin gai honen bueltan. UEZi bizi dugulako, UEZi delako unibertsitate bat, euskalduna eta kooperatiboa. Unibertsitatea denen heinean, badauka gizartean eragiteko ardura bat, bai? Horrez gain, euskalduna da, bai? Euskara da komunikazio hizkuntza eta euskara ardatz harturik josten dira harremanak. Eta horrez gain, kooperatiboa da, izaera kooperatiboa dauka. Zer egiten dugu? Hau garatzeko, bai? Hortik gatoz, baina zer egiten da gaur egun UEZi? Gaur egun UEZi berrikuntza prozesu baten, berrikuntza prozesu sakon batean dago murgilduta, bai? Prozesu luzea da, ari gera prozesuan bertan ikasten, bai? Eta irudikatu dugu, irteera profilean, ikaslearen irteera profilean, ez bakarrik profesioari lotutako ikaste helburu batzuk, baizik eta horrekin batera, pertsona ekarri nahi izan dugu erdigunera, bai? Eta pertsonaren garapen horri begira, irteera profilean irudikatu dira 8 ezaugarri pertsonal, bai? 8 ezaugarri pertsonal horiek dira batetik, kritiko eta analitikoa, sortzailea, bai? Eta hizkuntzari eta kulturari erreferentzia egiten diotenak, zuzenean dira 2, bai? Pantailan ikusten dituzuenak. Komunikazio eleaniztuna eta multimodala eta kontzientzia interkulturala garatzen duen hezitzailea, bai? Eta horrez gain, testuinguru euskaldunean sustraitua eta komunitatearekin konprometitua. Zer egiten da 2 ezaugarri horiek garatzeko, bai? Batetik dauzkagu, diziplinarteko moduluak, ikasketa prozesua zari naiz, ikasplangintza zari naiz. Batetik dauzkagu moduluak, bai, disiplinartekoak dira, eta euskara eta kultura batzuetan modu zuzenean lantzen dira, baina beste batzuetan zeharka ere egiten da lanketa hori, bai? Horrez gain, hizkuntza tutoretza programa bat jarri dugu abian. Ze ikusi genuen, ikerketak erakutsi zigun emaitzetako bat, izan zen profil batatu oso ezberdinetako ikasleak dauzkagula, bai? Eta eskuartze guztiek ez zutela berdin, etekin berdina, eskuartze guztiekin ez ginela berdin iristen profil guztietara, nolabait, hezkuntzaren pertsonalizazio hori bilatu nahi genuen, ez? Denak ez du denetarako balio. Hizkuntza tutoretzaren helburua da beraz, 4 urteko prozesuan tutore bat, zuzenean tutore batek jarraipena egitea, tutore horrekin diagnostiko sendo bat egin, eta nolabait irteerako profil hori garatu dezan, ikasleak irteerako profil hori garatu dezan, tresnak, bai, eta erronkak identifikatzea. Bai? Horrez gain, eremu ez formala aipatu behar da, bai. Pandemiak egia da, eten egin duela asko, ez? Atzera pausoak eman ditugu. Baina, eremu ez formalean egiten dira, ikasleek euskeraz bizi, gozatu eta disfrutatu dezaten eskuartze ezberdinak. Izan kanpaldia, izan UEZi akustikoak, bai, nolabait, zaintzen da, eremu formaletik kanpo ematen den bizitza unibertsitario hori. Esaten dagoenean,
Zer egiten dugu nuezin, ekarri dugu adibide bat. Adibide oso xumea da, baina ematen ditu pista txiki batzuk, bale? Nolako ezagutza daukagu? Euskal kulturari buruzkoa eta kultura espainiarrari buruzkoa. Eskuartza hau egiten da, bigarren mailan, bai? Eta da, modulu baten abia punturako aitzaki. Galdetegi bat betetzen da, eta parekoak, galdera parekoak bilatzen dira. Gai bakoitzari dagokionez, euskal kulturari erreferentzia eginez, edo kultura espainiarrari erreferentzia eginez, bai? Adibidez, zein da argazkian agertzen den artista. Edo musika 3 segundu jarri, edo 10 segundu jarri, eta zein da abesti hau. Edo irudian agertzen den politikaria nor da. Horrelako galderak egiten dira. Eta eskuartze hori erabiltzen da batetik ikerketarako, guk erabiltzen dugu ikertu ahal izateko zer funtzionatzen duen, nola funtzionatzen duen eta zeinekin, eta bestetik erabiltzen da beraiek gaira hurbiltzeko, eta nolabait bilatzen duguna da, ostras, astindu bat, oso bisuala da, ez? Hemen ezkerraldean ikusten ditugu gaiak, eta ehunekoak ikusten dituzue. Esan daiteke, ezagutza handiagoa daukatela, kultura espainiarrari buruz, euskal kulturari buruzkoa. Baina bai, orduan, itxaso da, galdetegi hori betez duen ikasleetako bat. Orduan, esan behaten, galdetegi hau bete dutela, ikasle guztiek, bigarren mailako ikasle guztiek, ez da periferian dauden ikasleek betetako galdetegi bat. Orduan, ondo iruditzen bazaizue, ekingo diogu orain, itxasok bere esperientzia partekatzeari, Itxaso da, zure utziko dizut azaltzen, ez? Nondik zatozen, nor zara zu, eguerdion, itxaso naiz eta Basauritik nator. Duela 2 urte, UESin ikasten hasi nintzen, eta hortik UESia joan baino lehen, ni ikasketak bere duan egin nituen, Basauriko ikastetxe batean, kooperatiba Basauri izena daukana, eta naiz eta bere dua izan, irakasleen eta ikasleen arteko harremana azkenean gaztelerazko hizkuntza erabiltzen genuen. Eta, egia da, materia batzuk, DBH arte materia batzuk euskeraz ikasten genituela, baina gero, batxilgoan adibidez, bakarrik ematen genuen euskara, euskaran. Bestea gazteleaz ikasten genituen. Orduan, hurrengo urtean, UESin hasi baino lehen, ez nekien oso ondo ze ikasen nahi nuen, eta niri asko gustatzen zitzaizkian aurrak eta orain ere asko gustatzen zaizkit. Beraz, amari esan nion aur hezkuntza ikasi nahi nuela. Eta amak aipatu zidan, UESin, UESi oso aukera ona izango litzatekeela, ze metodologia ezberdina erabiltzen du eta hori. Eta orduan, Gabriel Aresti Euskaltegira joan nintzen, B2 prestatzera eta B2 titula batera nuen. Hortik aurrera, UESin hasi nintzen ikasten, eta, ailegatu nintzenean, ni pentsatzen nuen, Basaurin bezala, testu inguru eraldun batea egongo nintzela, baina, ez. Sartu nintzen lehenengo egunean, pertsona guztiak euskeraz hitz egiten zuten, eta ez euskara batua, euskara mota asko aurkitu nituen, eta hortik aurrera esperientzia berri bat bizitzen hasi nintzen, eta gaur egun arte oso pozik nago bertan. Zer nolako bidea egin duzu UESin hizkuntzekiko? UESin, ez dugut gazteleraz hitz egiteko aukerarik. Bertako pertsona guztiak euskaldunak dira, baina euskaldun peto-petoak. Eta egia da, batzuk, igual, nire klasean gaude, 32 lagun. Igual, 3 gazteizezkoak dira, gazteizkoak,
Eta naiz eta haiek euren ingurunean ni bezala erdarazi egin, gu artean euskera hitz egiten dugu. Eta adibidez ni pisu batean nago Eskoriatzan eta etxean bertan ere euskeraz mintzatzen dugu eta haien euskera nahiko zaila da niretzat, oso ulertzeko nahiko zaila da, bata da hoi hartzungoa, bestea Markina Zemengoa, bestea Beazinekoa, azkenean euskera ezberdinak dira, baina gutxinaka gero eta hobeto moldatzen naiz. Oso ondo, niri, aipatu duzu, uezin hasi baino lehen euskaltegira jun zinela. Bai. Zertarako balio izan duzu? Euskaltegia zinuenean nire helburu nagusiena zen, azkenean bebi tituloa atera, edo bebi maila atera, baina bertan konturatu nintzen euskera ez zela bakarrik hizkuntza bat, ere kultura zeukala. Eta adiez Gabriel Arestin klasera bakarrik joan beharrean, jaizten ginen antzokira, sozial antzokira, eta euskal dantzak egiten genituen, euskal abeslaria gonbidatzen zituzten gu ezagutzeko, abeslariak ere, orduan, ez zela hizkuntza bakarrik konturatu nintzen, kultura ere zegoela. Pixka bat, itxasok esaten duen hau, ez? Eta gaur egunean, goiz oso antzear hitz egin dugu hontaz. Konturatu nintzen, ateratakoan konturatu nintzen bazegoela hizkuntzaz gaindiko beste eremu bat. Arakatu beharrekoa, hurbildu beharrekoa, eta berak orain arte eduki ez duena, ez? Zuk itxaso aldatu duzu euskera ulertzeko modua? Bai. Ezke hasieran niretzako bakarrik zen hizkuntza bat aipatu dudan moduan. Osea, zen hizkuntza ikasi, gero lanak egin, eta listo. Eta gero konturatu naiz, batez ere konturatu naiz unibertsitatean ez dela bakarrik hizkuntza. Eta nire irakasleek lagunbide izan dira esperientzia honetan, eta nire ikaskideek ere. Haiekin kultura hori ezagutzen hasi naiz. Eta oso eroso nago. Lagun artean? Basauri lagun artean gazteleraz mintzatzen dugu. Hemengo, nire ikastetxeko lagunek euskara pizka bat badakite ni bezala, ni hasieran bezala. Baina gero kalera ateratzeko momentuan ez dugu erabiltzen euskara. Gazteleraz hitz egiten dugu, beti. Ia beti, bai. Eskola batean ari zera orain, praktikaldia egiten? Bai. Zer ari zera ikusten? Aurten nire txikitako eskolan praktiketan nabil, eta nabaritu dut, guri irakasleek beti esaten digut euskeraz mintzatu, eta gu inoiz ez genuen nahi euskeraz mintzatu. Eta zer gertatzen da? Konturatu naizela esperientzia honengatik, irakasleen arteko harremana ere gaztelerazko harremana dela. Orduan, zer inposatu nahi diozu haur bati? Euskaraz hitz egitea, zuk ez duzunean euskaraz hitz egiten? Ez da oso logikoa, nire ustez. Orain badago ekimen batez. Nola da, helduen artean, ez zait pertzen, ez? Helduen artean. Aurrean heldu. Nik uste itxasok oso argi adierazten duela. Periferian bizi den gazte, irudikatzen du oso ondo periferian bizi den gazte baten errealitatea zein dan, ez? Horrekin batera, ikusi da, irakasle askok egin dutela, nolabait, linguistikoki
euskalduntzerako bidea, bai, baino kulturari dagokionez hankamotz gelditu direla egin diren hizkuntza politikak, ez? Beti ere gaitasunari Iratxek ere aipatu du gaur goizean, ez? Beti ere gaitasunean jarri dugu arreta, eta euskal hiztunen kopuruak aurrera egin bai, baina euskalduntasunak nun dago, ez? Nolabait, pixka bat hausnarketa hori, ez? Aurrera begira. Era berean, nik uste guk diskursoak, ez? Unibertsitatean diskursoen analizia egingo dugu, baina egin behar dugun analizia da gazteen, ez? Gazteen beharretatik abiatu behar dugu. Ze maila teorikoan askotan, hitz egin dezakegu, ez? Akademiatik. Baina akademiak nekez egingo du, ez? Ez baditugu horrelako diskursoak erdigunera ekartzen, ez? Gero eta gehiago dira gurean ere bai, periferian markatu ez diren gazteak, ez? Orduan, goazen entzutera, bai? Esan dut, itxaso da profil bat, bai? Baina huezin elkartzen dira bapatean, berain etxeratik ateratzen dira, eta elkartzen dira 3 profil, guk 3 profil identifikatu ditugu, bai? Badaude, ñabardurak, hoien barruan. Itxaso izango litzateke profil bat, baina beste muturrean dago beste profila. Eta guk, esan dut nagunean testuinguru sustraituan, testuinguru euskaldunean sustraitutako ikasleak nahi ditugula, edo hezitzaileak nahi ditugula aurrera begira, ikusten dugu sustrai hori hortara iristeko bidea kontzientzia soziolinguistikoa dala, bai. Alde batean egongo litzateke periferian dagoen gaztea. Beste alde batean egon liteke naturaltasunez euskera txiki-txikitatik bizi izan duen ikaslea. Baina naturaltasun handiz bizi izan duen ikasle horrek ere behar du zalantzan jarri hizkuntza gutxitu baten hiztun izateak ez dela naturala. Eta kontzientzia garatu beharko du benetan autokontzientea edo politikoa edo egin nahi baldin badu, ez? Orduan, gure ikus moldea da denek ez dutela lanketa berdina egin behar. Bai? Batzuetan, saiestu egin behar dugu heterogeneidade hori. Ematen digula aurrera egiteko aukera handia, bai, batzuetan bai. Baina, denok, hiru landare hauek ekarrita, ez? Denoi ongarri berdina momentu berean emango genieke? Ponpoxo eta ondo egoteko? Ez. Denok behar dute lur bera? Pixka bat metaforarekin, bai? Bakoitzak, hainbat momentutan, nahiz eta ekosistema berean bizi, behar ditu dauzka bere beharrak, bai? Eta itxasok komentatu du beste profilekin, luzatzen nahi naiz? Ez, ondo nabil, ez? Bueno, bale. Lanketa berezitu horiek egiteari beldurrak heldu behar diogu, bai? Egin daiteke lanketa bereziak une batzutan. Horrekin batera esan nahi nuen, itxasok, adierazten duela faktore erabakiorra izan dela besteak ezagutzea. Hurbilpenerako nitik gura, ez? Gaur goizean ere aipatu da, nitik gura, sare horiek, kolektibo hori, bai, indartu. Ni ezagutuko naiz, baina zu ere ezagutuko zaitut, eta elkar babestuko gera, bai. Eta bukatzeko, ja bukatuko dut, euskalduntzearen unibertsitateak euskalduntzean daukan rolaz ere hitz egin nahi dut. Bai? Guk hezkuntza graduetan egiten dugu ikerketa. Bai? Baina
Eta hezkuntza graduetan egiten dugu lanketa. Baina ze lanketa mota egiten da ingenieritzan? Zergatik ez da soziolinguistika landu behar ingenieritzan? Zergatik ez da soziolinguistika landu behar ikusentzunezko komunikazioan? Zergatik ez da soziolinguistika landu behar arkitekturan? Bai? Nolabait? Herria kontzientziatu nahi baldin badugu, ez da eskolatik egin behar da zerbait, soilik, bai? Herri zabaldu egin behar dira esparruak. Hemen utziko dugu, eta aurrera begirakoak ikusiko ditugu gero. Mila esker, eta oain jarraituko dugu, mahai inguruan edo. Bai. Luzatu binaiz, ez? Bueno, eta gaurko goiz luze eta intenso hau ja amaitzera joateko, bateratze lan bat edo egingo dugu. Apur bat neke aurpegiak eta ikusten hasiko gara, baina, bueno, egingo duguna da amaitzeko gazteekin lan egiten... barkatu. Ez, bai hori da. Hasin ezkasi Boris Johnson bezala papera galduta. Gazteekin lan egiten duten eragileekin, goizean zehar entzundakoak bateratzen egingo dugu orain, eta hezkuntza arlotik eta aisialdia arlotik eta lan egiten duten eragileekin horrelako bateratze lan bat egingo dugu. Zer egin daiteke ikastetxetatik? Zer unibertsitatetik? Euskaltegitan edo hezkuntza ez formalean zer egin daiteke? Horretarako Letizia Bera etorriko da, unibertsitateko irakasle gisa. Maite Asensio Urtsintxako kidea, Beñat Altzaga AEK-ko irakaslea eta Nacho Urkixo irakaslea. Bideratzaile lanak egingo ditu Amaia Larruzea irakasleak. Eta, gaur goizean zehar entzundakoen horrelako ondorio nagusi batzuk edo ateratzeko saiakera egingo dute. Así que, nahi zunean igo, bostok. Eguerdi on danori, ni Amaia Larruzea naiz. Ni gaztea naiz, 23 urte dauzkat, eta periferiakoa naiz, enkarterrietakoa naiz. Beraz, oso egokia da niretzat gaurko jardunaldia. Hona gerturatu garen pertsona asko ziur hezkuntzaren inguruan gabiltzala, eta horri materializatzeko edo bihar eskolan edo institutuan zer egin dezakedan pentsatzeko, oraintze egingo duguna izango da saioa borobildu, ez? Orduan, Laurei eskatuko dizuedana izango litzateke ia ze esaldirekin laburtuko zenukete gaurko jardunaldia. Orduan, ez dakite, Maite edo... Bai, orain bai. Nik apuntatu duten titularra edo, zegu gaur goizen bertsolari lanak iten ibiliga eta batekon jasotako esate etorri gara. Euskararen mundua arrotza da gazteentzat entzun dut esaldi batean, da nik gehituko nioke titular hori guk erakusten diegun euskararen mundua dala arrotza gazteentzat. Bale. Hori titularra. Ondo, eskerrik asko. Igual jarraian joango gara edo... Bai, nik igual pixkat zozer berria esate aldera igual damolat, esango nuke. Baina, bestela nik bai, aipatu nahi nuke, esango nuke lehenbiziko hitzartzean aipatu dela, eta da, periferia ez da arazo, soluzio baizik, edo soluzioa da. Eta nikola pixkat esango nuke horrek gorko jardunaldian eko txugun biribiltzen duela. Sortzaile, ez? Zerbait diferentzia esan beharra. Bai. Periferiako, esango nuke, periferiako ahotsak erdigunera,
Euskal Herriko gazteen errealitatean hitzek sortutako beharretatik eta beharretarako eragin. Horrekin gelditzen naiz. Ondo? Lehenengo atalean hezkuntzari dagokionean nolabait ezberdintzeko, ezta? Lehenengo atale hezkuntza, bigarrena gehiago esperientziak eta lehenengo atalean akats nabarmen bat tokatu dut. Falta dela hezkuntzaren munduaren erdia, gutxienez. Hau da, hezkuntza ari garenean beti pentsatzen dugu hezkuntza izan behar dela, zerotik hasi, LH, DBH, zera, batxiller, unibertsitatea, eta egiteko. Eta denak tribuaren buruzagi, baina tribuan indioak da ere. Eta hezkuntzan indioak prestatzen dira lanbide heziketa. Eta lanbide heziketa bada hezkuntzaren munduan eta euskararen munduan erabat abandonaturik eta bazterturik dagoen atala. Eta horretan bai ditugula, gure ikasleen helburua zeintzu diren, zer daukaten buruan, eta horretan sartzeko urratsak eman behar ditugu eta horren arte, ez hezkuntza sistema, ez gure aldetik ezin dugulako oso urrats gutxi eta txikiak. Gipuzkoan badago zerbait egin dute orain zera Gipuzkoako enpresa mundua desberdina delako, nolabait, baina oso urrats txiki eta gutxi. Eta atzetik ezer gutxi dago. Bai, oso interesgarriak zuen ideiak, baina orain galdetuko dizuet, ia jardunaldi hauetan, ze aipatu den edo zerbait berria entzun duzuen, ez? Ona etorri aurretik denok bageneuzkan geure buruan edo entzun izan ditugun ideia batzuk, baina ze berri topatu dugu edo zer karritu gaitu? Atzetik aurrera. Bai, adibidez, bai. Neuk ere esango dut zer ez dudan topatu. Topatu dudan bada, gehiagi zentratu garela nire ustez euskera zentralitatean ipini du. Eta, izan diteke. Baina nik euskera zentralitatean ipini beharra, nik ipineko nuke zentralitatean euskalduna, pertsona. Euskarak ez dako eskubidirik. Eskubideak baditu pertsona batek euskera erabiltzeko. Pertsona horri lagundu behar diogu, euskera beretzat hartzen, eta euskara zera lanabez moduan, edo lanabez moduan erabiltzeko, eta bizitzeko, eta gozatzeko, eta lan egiteko. Pertsona. Ondo. Niretzako idaia, ez dakit berria den, berria genuke esango lanik, baina lan handia dago desikasi horretan, ez? Aditz hori nik uste badala klabe bat, eta nazio ikuspegitik errepresentazio berri bat eraiki beharra, horrekin gelditzen. Hori igual lotuta dago, lehen aipatu duten euskaldun mota berriak sortu behar direla, ez? Hori igual estanderretatik alde egin behar duena, ez? Baina bai, beraiek, eta behaien beharretatik eta beharretarako egin behar dugula, ez? Guk ezin dugu gurearekin joan. Ja. Igual behar bada horri pixkat jarraiki, hori da kontu, ez dagoela euskaldun ez daugarririk. Euskalduna da pertsona, eta pertsonak ez ditu bere zaugarriak, eta ez geha inori esateko zu euskalduna ze euskalduna dena delako zaugarriak dituelako, ez? Hoi ardatz hartuta, edo pixkat hortik abiatuta, eta pixkat berak esan duen aritik, ez dakit horren beste zentratu garen euskeran, genik zeo zer atera baldin badutola positibo izan da, eta iruditu zain oroar, jendeak ere hala esan duela, izan da, euskarak ezin du, ez da helburu izan behar. Bai, baizik eta sormenai, kulturari eman behar zaio espazio, ez? Eta hor nolabait zeharka, hizkuntza garatuko da, bai. Ez dut sormenei, sortzaiei, kulturari espazio eman ezkeo, hizkuntza garatuko da, beti ere euskaratik noski, ez? Baina nik pixkatu azpimarratuko nuke. Zorionez, nik ez dut horren zentralidadean ikusi euskara, hizkuntza. Baizik eta kultur horri, sormenai, sortzaiei, kultur horri, espazio hori eman behar zaiela nolabait, arreta gunea hor jarri, hizkuntza. Baina gero hizkuntza zeharka garatuko dugu, hori sartuko gara kalidadean, nolakoan, baina gazteak nolabait lotu behar ditugu nolabait euskaratik. Euskaratik, baina zer, haiek behar dituzten gauza horiek aurrera eraman ditzaten.
kulturak azken batean errealitatearen isla da, baina era berean errealitatea bera kritikatzeko ere, baliagarria, ez? Eta gazteen izaera errebelde hortatikan, pixkat, hor dago pixkat amua. Eta hor euskarak asko du alde. Euskarak edo euskaldunok edo sortu behar dugun euskal iruditegi hori. Esango nuke pixkat, bueno, eta eske bestela. Bai. Ideia berriak kokatuko nikutuzke adibidez, zalantzan jartzen dut, biharremen dauden irakasle batzuk, adibide jartzagatikan eskoletan abenduak 3 izan da, euskararen egunakin lotuta, eta azkaten egitarauak berraztertu eta ikusi beharko genukela ze eskaintzen diogun gazteei, ez? Azkenean, gu behintzat ibiltzean ikastetxetan eta bai periferian eta arnazguneetan, askok eta askok euko dute biharko egitarauan, trikitixa, herrikirola eta bertsolaritza. Eta gaur entzun dugun bezala, ideia nagusia eta azpimarratu beharrekoa da euskal kultura badala hori, baina kultura hori baino askoz anitzagoa dela. Eta gaur egun euskaraz sortzen den kultura oso anitza dela, eta egitarau horiei eta erakusten diogun horri buelta bat eman behar zaiola, ez? Eta azkenen biharko egitarau aldatzeko denbora ez du emango, baina datorren urtea ibei da, abendua 3an entzun daitezela eskoletan, bai rapa, trapa, indezatela zumba euskeraz edo nahi dutena, baina atera gaitezen oain arteko eskema horitotikan eta gauza berriak egin behar direla. Bai, agian zuk diosunari lotuta, tradiziotik igual alde egin behar dugula gaur eguneko euskal kultura edo euskarazko kultura apreziatzeko eta ikasle eta gazteei hurbiltzeko, ez? Askotan ez dute ezagutzen, ez dutelako lekurik topatu edo iturririk topatu bertara ailegatzeko, ez? Eta ja igual nekatuta daude ez dakitze urteko euskaraz bizi nahi dut entzuteaz, eta ja urte honetan sorkuntza berriak daude, ez? Orduan, bai. Bale, eta bukatzeko, zuen uste zeintzuk izango lirateke ikuspegi praktiko batetik begiratuta, aurrera begira landu beharreko gakoak, ideiak, tresnak, ez? Apur bat igual irekiegia da galdera, baina bueno, hartu nahi duzuen tokitik. Nik kokatuko naiz oso aisialdian, hezkuntza formala aipatu eta aurretikan, baina azkenen gurea hezkuntza ez formala da, nire ustez egin behar duguna da, aurretikan esaneten horri lotuta, gaztei eskaini behar dizkiegu, beraien intereseko gauzak euskeraz, eta hola lortuko dugu gero, beraiek gerturatzea bertsolaritzara adibidez. Baina lehenego erakutsi behar diogu euskeraz, beraiek usatzen zaien zerbait, ez? Orduan, entzun behar ditugu gazteak. Eta nik uste, praktika dela azkenean, aisialdian batez ere, gazteak entzun, bere intereseko gauzak eskaini, eta guk daukagun zortea da, azkenen eta periferian asko funtzionatzen duna da, guk ez dugula zuzentasunik bilatzen, aisialdian, ez? Guk erabilera bilatzen dugu, eta gazteak erabiltzea eta motibatzea. Eta hor badaukagu abantaila bat hezkuntza formalakin konparatuta, ez? Azkenean, gu saiatzea beti aisialdian eremu seguru batzuk sortzen, konfiantza da ona, eta gaizki egiten duen horri parrik egingo etzaiona, ez? Eta horrek lortzen duna da azkenen erabiltzera ausartzea. Lehen Sarak hemen aipatu du momentu baten Perretxikoan udaleku izan gure udaleku bat, eta azkenean lortu genuen bazan, eskaini genien Barakaldon bertan, bosta 6. mailako gaztei, udaleku berritzaile bat, bere usatzizkien gauzekin. Sorkuntza, musika, antzerki gintza, sare sozialak, youtuber, azkenen gauza guztiak sartu genitun, eta euskeraz. 580 aurretorri zian, Barakaldokoak bakarrik. Eta bereien helburu nagusia zen, bereien enbeste gustatzen gauzoi buruz ikastea, berdintzitzaien hizkuntza. Baina guk azkeneko eguneako lortu genuna zen, gazte horiek edo gaztetxo horiek euskaraz komunikatzea bereien artean, eroso, baina ikerketa bat egin genuen eta guri gehien harritu gaituna da azken egunen esan dutela erosoago sentitu direla eremu ez formal horretan, formalean baino. Periferian izan da zergatikan, gaizki egitagatikan inorrek ez dielako ezer esan, edo euskainolez egitagatikan inorrek ez dielako ezer esan.
Eta orduan nik uste dut bidea aisialdian behintzat hori dela. Bere irakartzaizkien gauzak eta bere gustoko dian gauza horiek eskaintzea gazteei, eremu eroso eta konfiantzazko batean. Eta zuzentasuna eta horiek, baina beste arlo batzuteko guztiteu. Bai, justo ni lotuta, lehen ez dakit nork esan duen, baina akatzeken ere euskeraz egin daiteke, ez? Eta gozatu daiteke euskeraz, ez? Bai, azkenean akatsak egiten erabiltzen badute hizkuntza, erabiliz jasoko dute ezagutza. Eta bereiek jungo dira pixkanaka ohitura horretan hizkuntza hobetzen, baina ez badute erabiltzen, bai inoiz ez dute hobetuko. Eskerrik asko. Beñat? Nik behar bada igual bi ideia jarri nahiko nituzke pixkat nahi gainean. Batetik, euskaltegiko irakasle naizen aldetik, gaur egun, makina bat profilen artean, bi profil nagusi ditugula euskaltegian esan genezake, batetik euskara ikastera datorrena, eta bestetik zebata bebia tituluan nahi edo behar duena, bai. Nik batez ere lehenbizikoari, bai, helduko diot. Ni, nolabait izango nuke periferia ez hartzen de, baina arte esan duzue Gipuzko arnazgunea, ni Gipuzkatik anator, Irundik, nik arnazgune benipein ez nuke, izendatuko, baina, orduan, hor euskaltegira ikasle asko tortzen zaizkigu eta ez daukandun erabili, Irunen ez dago euskaldunik, itogunetzat jotzen dute, baina, itogunea izanagatik ere, oraindik oxigeno molekula batzuk gelditzen dira, gelditzen gara halako batzuk euskara ibiltzen dugunok. Eta hor, ezinbesteko iruditzen zaigu saretzea, halako amarauna bat sortzea, zergatik. Hemen aipatu da oso ondo marko teoriko egin duena Iratxe, okerez banago, bai. Nolabait, euskara eta euskal kulturaren transmisio horretan, bai egon zen dikotomia aldaketa bat egon da, lehen ematen zen baian bueltan, zutondoan, bai, ahoz, gaur egun berriz horrek pisu handia galdu du. Eta jende horrek euskara pasada formalera. Eta hain behar dugu, leku informalean, espazioiek irabazi edo sortu, edo daudenak erakutsi, existitzen dira. Itogunetan ere, arnazgune txikienak badira ere, baina hortxe dauzte. Bai, nolabait edo, ordu nik ustut, euskaltegitik benipen, hor ikasle hori erakutsi behar diguna da, Irunen esate bateko daudela makina bat elkarte, euskaraz funtzionatzen dutenak, dela irakurle talde bat, dela antzerki talde bat, dela musika taldeak, dena delakoa igual zait, eta ez esan bitu, badago, ez, ekarri horiek euskaltegira, gaur aipatu dute, inguruko referentziak, hurbileko referentziak, ikus dezaten erreala dela, bai. Eta niztut, hortxe, alako saretze bat sortzea oso garrantzitsua dela, bai. Eta gero, bukatzeko, bai aipatu nahi nuke, beste ideia bat orokorragoa litzateke, eta azpimarratu nahi bizkat, ez dakit, berritzaile hitza, esperimentazioa, bai, hori jarri nahi nuke bizkat erdigunean, eta azaltze aldera, gonbidatuko zaituzten nirekin, bidaia txiki bat egitera, bale? Esango nuke euskara eta euskal kulturaren historian, ekintza esanguratsu eta mugarri asko izan direla, ezta? Bejoakie aipatuko ez ditudan pertsona ekintza elkarte guztien, nire barkamenik zintzoena, baina oso laburra izan behar dudanez, hasiko naiz 16. mendean. Zergatik? Zer gertatu zen 16. mendean? Bernard de Etxeparek euskarazko lehenbiziko liburua idatzi zuen, argitaratu, bai. Hor, harimutur bat sortu zen, bai. Jarreti zegoen harimuturrakin aurrera egiten, eta gelituko gea 19. mendean. Hor zer gertatu zen? Bizenta Mugelek, bai, ipuinonak liburuak argitaratu zituen, bai. Oraindik harimuturra nahiko fina da. Baina 20. mendean ja harimuturra hori soka bilakatu zen, zergatik. Gau eskolak, ikastolak, korrika, zeinek esango zigun korrikak arrakasta izan behar zuenik. Bide batez, martxoan 31-tik, Amurriotik, bai? Bai, orduan, bai liburu horiek, bai korrika, berritzailetzat jo ziren, batzuei erotzat jo eta ero, ide horiek ez zituzten asmatu, liburuak idazten ziren, beste hizkuntza batean. Korrikaen ideia bera, Amerikako Estatu Batuetan egiten zen, beste modu batera, beti doitu dugu gurera. Bai,
Horregatik, esan nahi dut, berritzaile izateak ez dakar berez zerbait berria, ez zerotik asmatzea. Eta gero, lehen esan duan ez, irundarra izaki, utzi dazue pixkat feminismo guruza eta negu gorriak, bai, adibide jartzen, negu gorriak atera zenean, berez Ferminek, ekarri zuen ez dakit nundik ez, eta askok nolabait hor soka, tenka. Batzuk inkluso soka apurtzea egon zen, ez? Hoi izote zen Euskaldunen kontu, hoi beste gauta bat zen, hoi Euskaraz zela egin, baina hoain pixkat atzera behiezkeo, tenka horrek zein zuen, justo kontrakoa, sekoa inoiz baino sendoago egin. Erakutsi zuen Euskarak zer nahitarako balio duela, bai, kanpotik izarria guk sortuaz, edo zertarako balio duela. Eta are gehiago esango dizuet. Ferminek ekarri zuen jijopa eta denalako horiek nondik ekarri zituen? Munduko ertzetatik. Ez zituen ekarri erdigune batetik, ertzetatik, eta bai, gero jarri zuen Euskal Herrian erdigunean. Eta pixkat helburua hori da, ez? Eta hor bai, gainera, azpimarratu nahi dut, ertzak definitzen dutela erdigunea. Eta hori ez diot nik. Esango jazu ez dela irukia, laukia nondik datorren. Zenbat ertz, halako izan. Bai, orduan, ertzei erreparatu behar zaie eta horriek definituko dute erdigunea, bai. Eta ja, bukatzeko, igandean, Saio Alkaizak txapela burua zuela, hause kantatu zuen, mundua ederragoa da, hurbilduz bazterrera. Eta ja, nahikoa. Ezkerrik asko, Beñat. Bai, jarre. Bai, hori, ari ginen berriro hori, gakoak, ideiak, tresnak, baina ikuspegi praktiko batetik, ia... Bai, bueno, nik esan nahiko nuke unibertsitate begiradatik ikerketaren garrantzia aipatu nahi dut, bai? Eta horrekin lotuta, bueno, Maitek oraintxe esan du, ikerketatxo bat egin genuen eta jakin genuen funtzionatu zuen edo ez, ez? Izarok ere aipatu du gaur. Euskara abenturak ere badauka ikerlariaren figura, ez? Jakiteko zer balio digun eta zerk ez. Ikertzen ez baldin badugu, nekez. Eta horri lotuta, gaurko saioak nik uste zoru komun bat jartzen digula, kultur dimentsioaz gehiago hitz egiteko. Hitz egin behar dugu, teorizazio mailan zertaz ari geran. Nola ulertzen dugu kultur dimentsio hori. Bai? Nik uste dut honek ematen digula zoru bat, herri mailan gai hauek tratatzeko. Bai? Behar dugula. Nola ulertzen dago kultur dimentsio hori. Bai? Eta punto. Ezkerrik asko, Letizia. Eta Natzo bukatzeko? Bueno, nek hor ez diote zer kentzen esan dakoari, hori dena primera nire zait. Baina ekartzen badut nire hezkuntzaren mundu honetara, neuk bai ikusten dut beharrezkoa dela hezkuntzari halako buelta bat ematea. Batetik, hezkuntza sistema euskararen irakaskuntza teorian, horretaz nabile, ez beste ikaskuntzak. Euskararen irakaskuntzan akatz larri badaukagu. Eta zer da, hezkuntza erreglatuan irakatzen garela euskara irakasteko euskaltegi txarrak. Eta hor gabiltzan nori nork ematen eta bat. Gero zer gertatzen da, alako estatistikak ikusi ditugunean euskal kultura ez da ezautzen. Hau da, euskal idazak ez dira ezautzen. Euskal historia ez da ezautzen. Zergatik, hain zuzen ere hori eman behar dugun orduetan nori nork ari garelako ematen. Eta, bai, nori nork ezautu behar da. Ezautu behar den tokia. Eta geuk hezkuntzan beste zer egin bat ere badaukagu. Nori nork horretaz gain. Bestalde batetik, eta zentratzen bagara nire munduan, lanbide heziketaren munduan, hor ikusten dut, zera honetaz guztiaz gain, kontutan hartu behar dugu gure gizartea, egunen bat kaldunduko bada, kontutan hartu behar dugu, gure bizitzaren eren bat gutxienez,
lan munduan pasatuko dugula. Eta lan mundua euskalduntzen ez badugu, alferrik gabiltza. Alferrik gabiltza, ze lan munduan horren inguruan badago gure ogia, horren munduan badago gure motivazioa, horren inguruan badago gure bizitza. Eta lan mundua oso garrantzitsua da. Orduan, hezkuntzaren baitan, beharko litzateke, bestela itun bat, paktu bat edo zer, non implikatu behar den gizarte osoa eta horretan enpresa mundua, hezkuntza mundua, politika munduan, benetan horretara heldu nahi badugu, benetan horretan esfortzu bat egiteko. Eta horrek ez du besteak entzen, arlo desberdina dira. Arlo desberdina dira eta biak komplementagarria dira. Punto. Bai. Bale, eskerrik asko Laurei eta eskerrik asko igo volumena antolatu duzuen guztioi, gerturatu zaretenoi eta orain baduzue lana buruari eragiteko, bai? Eskerrik asko. Tira, orain arte gelditu zareten guztia superbibente atzu zarete, Bost ordu, 8 hitzartze, 20 izlari, tira, hau guztia barneratu eta hausnartzeko gai sustraia, ongarri emoten lan baduzue, ez da gutxi. Eskerrik asko, gaur Clara Kanpamor kulturetxera etortzeagatik, Barakaldora gerturatzeagatik, eta espero dugu gaur goizean entzundako guzti honek hausnarketarako tartea emango dugula. Aurrerantzean, ertzetan dauden ahotsei volumena igotzeko estrategiak garatzen joango garela. Eta gogoratu, Damolat unitate didaktikoa doan deskargatzeko aukera daukazutela AEKaren webunetik. Hor kanpoan paperean iritsi zaizkigu gaur unitate didaktiko batzuk, nahi zen ezkero hartzeko. Eta horixe, mila esker eta besarka badenoi.